Arrastion denoi, laurak eta 4 minutu direnean, maiatzai dagokion osoko bilkuraren gai zerrendari ekingo diogu aurre, aldez aurretik beti egiten dudan iragarkia, para aquellos vecinos. Gurekin saio honetan dauden herritarrek badute aldi bereko interpretazio zerbitzua euren esku eta horretarako behar diren tresnak atearen sarreran eskuinetara daude. Zerrendari ekingo diogu aurre, 79. puntura hain zuzen, Getxoko Udalbatzak 2018ko apirilaren 25ean egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta, honesteko proposamena, ez da iradokusionik edo aldaketarik aurkeztua izan, behaz, inork ez baldin badu zer esatzen, honetzitzat eman dezakegu akta eta hurrengo puntura pasatu gainateke, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparruan, 70. puntuan nahi zuzen, Abara Getxo S.A. Kirol Portuaren Administrazio Kontseiluan udalaren ordezkari izango diren zinegotziak izendatzeko proposamena. Idazkari jauna. Batzordaren proposamena, hau da, izendatuko dira zinegotzi diren Imanol Landajauri jauna, Getxoko alkatea, eta Raquel González Díaz Andino Andrea, Partido Popular, udalaren ordezkari Puerto Deportivo Abara Getxo S.A.ren Administrazio Kontseiluan. Inork ez baldin badu itxaskatzen, bozketara pasatuko gineateke, proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, guk, Getxo eta EH Bildu, eta aurka, Ciudadanos. Beraz, honetzita geratzen da proposamena eta hurrengo puntura pasatzen gara. Ogasuna kontuak ekonomia sustapena giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan, 71. puntuan hain zuzen, udal diru zaintzaren hileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da, 2017ko 2018 diru zaintzako txostenaren edukiaren jakin izatea. Txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Hurrengo puntura pasatzen gara, beraz, 72. puntuan udal diru zaintzaren hileko txostenaren berri ematea 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. Idazkari jauna. Batzordaren proposamena da, 2018 diru zaintzako txostenaren edukiaren jakitun izatea eta txosten hori bete beharrak ordaintzeko legezko epea betetzeari buruzkoa da. Laura Mieba, Paula Prakatu. Eskerrik asko alkate jauna. En este caso nos... Kasu honetan, jakin nahi genuke zergaitik kasu honetan 24,20ak zehazki ordainketa hoien 24,20ak epez kanpo egin den zergatik jakin nahi dugu. Ze aurreko ekitaldian 13%koa zertz izan zen ekitaldian. Eta 11%koa azken hiruhilekoan. Orduan ez dugu lertzen zergaitik alde hori gainera 4. hiruhilekoan 8%koa izan zen. Inazio Uriarte. Bueno, el motivo es el que... Bueno, arrazoia urterokoa da. Lehen hiruhilekoan urtea mozten denez, fakturak mantendu egin behar dira, eta horrek atzerapena dakar. Eta portzentaje batean, eta hor kokatzen da 15%, 18%. Eta hori lehen hiruhilekoetan gertatzen da, baina batez besteko epea 9%koa da, beraz, gero ordainketaldian errekuperatu egiten da. Eta lehen esan bezala urtearen etete naturalaren ondorio da. Eta hori urtero gertatzen da leheneko 4 hiruhilekoetan. Baina esan bezala gero berreskuratu egiten da. Batez bestekoa 9,54 egunekoa izan da, otsailean, 9,85 otsailean eta 9,86 martxuan. Eta beti ere 30 eguneko muga, legezko muga horren oso azpitik dago.
Ez genuen esaten batez besteko ordainketa aldia, baizik eta epez kanpo dauden fakturez. Eta esan ziguten, lehen hiruhilekoa dela izan daitekela arrazoia, baina iaz ez dugu antzeko arrazoia gertatu zenik ikusi. 2017an 13%koa izan zen portzentaje hori, beraz, azalpen hori etzaigu oso sinesgarria gertatzen, eta uste dugu horrelako desfaserik ez litzatekeela gertatu behar berriz, bestela udal hornitzaileei eragin dezaieke. Inork ez baldin badutxe eskatzen, urrengo puntura pasatuko gineateke, 73. puntura intzuzen, 2018ko lehenengo 3 hilekoko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Eskari jauna. Batzordaren proposamena da 2018ko lehen hiruhilekoari dagokion aurrekontuen exekuzio egoerak jakintzat ematea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoen. Bai, Ignacio Uriarte, barkatu. Arratsaldeon berriz, Katia jauna, eskerrik asko. Urtero adierazten dudan bezala, lehenengo hiruhilekoak ez du informazio handia ematen aurrekontuaren burutzapenari buruz. Baina azken batean informazioa denez aztertu behar da. Diru sarreretan, lehenengo hiruhilekoan zerga eta tasa eginei esai oraindik ordaintzeko epea aldu, bigarren hiruhilekoaren amaieran epeak hasten baitira. Hala ere, herrian sortzen den jarduerekiko lotura daukaten zerga eta tasen artean hurrengoak aipatuko ditut. Jarduera ekonomikoen gainekoa, 134,73 osatu dugu. Eraikuntza, instalazio eta obrak, 147,78 osatu dugu, eta hirigintzan lizentziatan, 147 osatu dugu. Hori diru sarreran atalean. Gastuen atalean, gastu buruz, de los 88 millones... 88.780.195 euro zeuden 2018 ekitaldi honen hasieran, eta kudeakotarako onartu dira 141,8. Eta horri gehitu behar zaizkio organismo autonomoen burutzapenari dagozkienak. Eta alorka hauek lirateke. Lehendakaritzan 124,81. Gizarte zerbitzuetan 129. Kultura, euskera eta gazterian 132. Hirigintza obrak eta zerbitzuak 157. Ogasuna, ekonomia sustapena eta giza baliabideak 134. Inguru giroan 174. Komunikazio eta partaidetzan 133. Eta kontratazioan eta informatikan 122. Bai, Paula Mieba, zure da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Nos cuentan lo que... Zenbat gastatu duzuen, esaten diguzue, baina gastatu ez duzuena, ez. Aurrekontu osoa, 98 ziren, eta 50 milioi ingreso likidatuak. Eta horietatik parte bat udalkutxa. Eta gastuen artean, 13 milioi badaude obligazio ez onartuak. Eta hiruko erregela inezkero, lauhileko honi, gutxora 22 dagozkio. Eta beraz, atzerapena sortuko da, eta diru zaintza soberakin izugarri bat geratuko da, eta hortik hasiko gera, gero, kredituak aldatzen. Askotan egiten den bezala. Eta horrelakoa bihurtzen da, udal honen funtzionamentua, marmotaren egun handi bat, eta horretara ohitzen hasita gaude. Eta ez bakarrik aurrekontuen kontuarekin gertatzen da hori, postuen balorazioa, organigrama, lanpostu eskaintza publikoa, klausula sozialak, horrelako gauza asko eta askorekin ere antzeko funtzionamendua ikusten dela, eta funtzionamendua ez da izan behar lukeen bezain egokia. Beraz, espero dugu funtzionamendua hobetzea eta gastatu behar den dirua gastatzea, eta ez gaitezen beti bezala erdizka gelatu. Mila esker. Ignacio Uriarte. Para hacer el grupo guk getxo... Guk getxo kritika egiten hasten denean berdin zaio. Gaiak zerrendatzen hasten da, eta bat ere zorroztasunik gabe. Lanpostu eskaintza publikoa. 2010koaren zati bat garatu genuen, 46 plaza.
Urtean bat konbokatzen da 2016an, eta deitua ez ezik bukatu ere badago udaltzaingoena. Eta aurre ikusita dago, barne sustapeneko aldia ere, OPE horren ondoriekoa. Ez dakit zenbat OPE gehiago nahi dituzuen egitea udaletxe hontan, urtean bat hori da egin daiteken gehiena. Eta reposizio tasa guztia kontsumitzea, hori baino hobeto ezin da egin, ezinezkoa da. Eta horrek kritika merezi badu, lehenengo hiruhilekoa. Lehenengo hiruhilekoan, hori gertatzen da, lehenengo hiruhilabeteak dira, eta hor, baimendu egiten dira, banaka. Eta nik esan dut, aurreikusita zegoenaren 41,88 onartu da. Hiruko erregla inezkero, 160 joango ginateke, noski ez gara horraino iritsiko, ze gero onartu egin behar da eta gero exekutatu. Lehen ere esan dut, lehenengo hiruhilekoan informazioa ez da osoa. Ze noski gauzak baimentzen dira, exekuzio gutxi egiten dira, diru sarreren atalan zerga padroiak oraindik ez dira pasatu, beraz, begibistakoa da, hala ere, kritika egin nahi duena, kritika egiten du, naiz da horretarako arrazoirik ez izen, eta guk eitxok hori egiten du, hortxe utziko dut. Urrengo puntura partzen gara beraz. 74. puntuan hain zuzen bi dekreturen berri ematea transferentzien bidez aurrekontuak aldatzeari buruzkoak. Batzordearen proposamen hau da. Transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu honetaz jakitun geratzea. 1852 zenbakidun dekretua 8.480,25 euroko zenbatekoarekin kreditu finantz transferentzia Getxo Express Festivala. 1985 zenbakidun dekretua 12.920 euroko zenbatekoarekin prentza elektorako telebista bat eta 3.0 bulegorako 6 euskarri informatiko eskuratzea. Urrengo puntura pasten gara, 75. puntura hain zuzen, 1789/2018 zenbakidun dekretuaren berri ematea, kreditua prestatzearen bidez egindako aurrekontuaren aldaketari buruzkoa. Batzordearen proposamena da, kreditu prestatzearen bidez egindako aurrekontu aldaketaren dekretu honekin jakitun geratzea. 1789 zenbakidun dekretua 1.380.000 eurokoa, Makaleta, Etorbidea, Salzido eta Fadurako biribilgunaren artean obrak egitea. Urrengora pasatzen gara beraz, 76. puntuan azpiegituretan zenbait inbertsio egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Barkatu? Bai, klaro. Idazkari jauna. Batzordearen proposamen hau da. Honestea gehigarrizko kreditu emateko espedientea, zenbatekoa 1.119.000 eurokoa, eta partida hoi lotuta dagoana. Gastuen azpiegitura eta irigintza, bide publikoak eta finantzak eta diruzaintzako gerakina gastu orokorretakoa. Inazio Uriarte. Kateana, eskerrik asko. Atorren astean aurtengo aurrekontuak gela honetara karriko ditu. Gobernuak EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra Estatutakoa eta Getxoko PPek proiektua aurrera ateratzeko akordioa publikoki azaldu zuten. El proyecto de presupuestos que presentamos desde el Gobierno municipal incluye 4 millones... 4.102.000 eurotik gora aurre ikusten ditugu inbertsioetan. Baina gainera, bestelako inbertsio batzuk ere ingo ditugu udal aurrezkiaren kargura eta baita diruzaintza soberakinaren kontura. Besteak beste, areetako plaza hobetzea, eta hori gainera aurrekontu parte hartzailetan aurre ikusita zegoen. 7. lekuan geratu zen, eta 80. puntuan ikusi dugun bezala, milioi bat euro zegoen, lehenengo 3 atalak betetzeko horretarako, eta azkenean 4.279.000 euro bideratuko dira helburu horretara, espaloiak, asfaltatuak, errotondak, parkeak, eta hainbat kale eta etorbideetako baldintzak hobetzeko, eta hori guztia egiteko eskatzen da kreditu honen onarpena. Eduardo Andrade. Sí, gracias, señor alcalde.
Bai, mila esker alkate jauna, arratsaldeon guztio. Inaziok esan bezala, osoko bilkura honetan hasi gera kreditu gehigarrien bidez, PNV, sozialistak eta Partido Popularrak 2008-rako egin ditugun, onartu ditugun akordioak gauzatzera. Aurrekontu akordioa zertan datzan aurrerago aurkeztuko dugu. Eta nik azaldu nahi nituzke getxostarrentzako ze onurak izango dituzten ostiral honetan aurkeztuko dugun aurrekontu akordioak. 3 milioitik gorakoak ditu akordio horrek, eta Inaziok esan duen bezala, hemen gai garrantzitsuak lantzen dira, areetako plaza hobetzea, besteak beste, zona berde bat bihurtu dadin, getxostar guztien onurarako alango plaza baita ere, sarbideak hobetuko dira, irisgarritasunak, baita gure kalen egoerak, azpiegitura lanak egingo dira, eta horrek gure herriaren kalitatea nabarmen hobetuko du. Rubia, zure hitza. Arrastion guztioi. Aurrekontu akordioaren ondorioz gauzatuko egin diren azpiegiturak dakarkigu zue gaurkoan puntu honetan, bozkatzera. Egon gaitezke EH Bildutik ados herri honetako zenbait plazetan egin beharreko lan eta moldaketekin, batzuetan horrela adierazi dugu, moldaketa horiek, egokitzapen horiek herritarren parte hartzarekin egitea ezinbestekoa dela esaten dugunean. Kasu hauetan baina ez dakigu noiz eta nola egingo diren. Ez daukagu informazio hori ez dago eskuragarri behintzat zuek sinatutako akordio horretan. Zer duen besteko garrantzia duten noiz eta nola galde gaien erantzunik ez baita daukagu, esan bezala. Eta ez dakigu bihar egiten hasiko diren edo 5 urte barru sinatu duzuen dokumentu horretan ez dalako inondik ere azaltzen. Gainera, ez da plazen berragokitzapen horrek herritarren parte hartzea oinarri izango duten edo ez ere ez dakigu. Informazio hori guztia izan gabe ezinezkoa zaigu edozein lanari babesa eta aldeko bozka ematea. Gauza guztietan bezala, eta askotan ere esan dugun bezala, nola eta noiz horrek badaukatelako berebiziko garrantzia. Gainera kreditu gehigarri horretan ere, ageri den eta abar horrek ez daukagu argi zer adierazi nahi duen. Zuen asmoen adibide garbia da abar hori, eta abarreko zenbat diru bideratuko duzuen, zer da eta abar hori. Zuen buratzapen edo buratzen zaizuena, nola eman eta abar horri finantziazioaren oniritzia. Zelantzari gabe, seriotasun falta izugarra iruditzen zaigu eta abar hori jartzea zehaztu barik zeintzuk izango diren. Alangoko plaza eta aretako plazarekin batera ingo dituzuen gainerako lanak, eta iruditzen zaigu ere kasu honetan zoik informazio gabeko asmoak azaltzen direla. Eta hor tarte handia ikus dezakegu iruzurra egiteko. Gauza bera gertatzen zaigu ere, eta hau ez da honetan, baina aipatzea ere garrantzia iruditzen zaigu, APOaren akordio bera irakurri dugunean, bai, PNV, PSOE eta PPren akordio irakurtzen dugunean. Ara, bapatean orokorkeria askoren aurrean aurkitzen gara, printzipio eta oinarri zabal asko, baina bapatean azaltzen dira 2001ko planean aurki ditzakegun hainbat proiektu, ala nola Martiturriko parke teknologikoa, edo inkluso lerro artean ere irakur dezakeen bezala subietasun unitatearen garapena, ez? PPN, PNV eta PCen artean erditztako akordio horrek APOaren garapen basati bat ekar dezake, 2001ko eta berrikusten ari den planaren garapena ahalbidetuz, edo ez, berriro ere zenbait kasutan zehaztasun faltaren aurrean aurkitzen garelako. Lerro artean irakurtzera eramaten gaituelako, ez dagoelako zehaztasunik. Zein ekintza proiektu konkretutan gauzatuko da sinatuko duzuen hori, sinatu duzuen hori da. Zein egungo egoera deskribatzeaz gain ezer gutxi jaso duzue dokumentu horretan, berriro ere akordiutz baten aurrean topatzen gara, zehaztasunik gabekoa, eta lehen ere ezan bezala nola eta noiz hori ez da inondik azaltzen. Horregatik guztiagatik, bai honetan, bai gainerakoetan ere konkrezio falta duelako albideratu nahi duzuen kreditu gehigarriak, ezezko borobila emango diogu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Ike Prada. Eskerrik asko. Bueno, en relación a este... Diru kantitate handia da, garrantzitsua,
eta nik, bueno, Bilduk esandakoaren aretik guk ere lan asko falta da, hau proposamen zehatz guk baloratzeko modukoa bihurtu arte. Milioitik gorako diru sarrera bat dago, diru partida bat dago, eta bai, hainbat ekintza adierazten dira, zenbait parkeetan, eta bai, egia da, hor egin beharko gauzak badira. Baina proiektu zehatzik ez dago. Irisgarretasuna, irizpideak, parte hartzea, dirua ikusiko dugu, ez dakit. Bueno, gauzak egin behar dira, bai, plazan eta beste lekuetan. Baina guk diru horren egokitasuna baloratzeko informazio zehatzagoa behar dugu. Zorroztasun falta somatzen dugu proposamen honetan. Zuek dirua nahi duzu eta gero akordioien oinarrian zer egikarituko den, ez dakigu. Guk informazioa falta dugu eta ezin dugu behar bezalako baloraziorik egin. Areetako Asidrez plazaren egokitzapen bat, baina nola, zer egiteko, zer egingo dugu, ze izango da. Behin-behineko proposamen hori, urbanizazio mugikor hori egitea, parte hartzea, irizpidea, ez dakit, ezin dugu partida hau sostengatu, gure babesa eman horretarako askoz ere landuagoa litzateken proposamen bat beharko genuke. Ze beste alderdi politikoen iritzia jaso nahi balin baduzue, azaldu beharko duzue zehatzago diru hori nola inbertituko den, eta orduan ezingo dugu babesa eman. Inazio Uriarte. Bildu taldeari denbora falta zuio, lehenengo errespetu falta sartzea, iruzurra hitza sartu du bere diskurtsoa. Askotan, hori osoko bilkura askotan gertatzen zaie, gero eta maizago, tristea da, baina gero eta maizago erabiltzen dituzue horrelako hitzak. Nazkagarria askotan, iruzurra ere bai, eta denbora falta zaizue osoko bilkura honetan ere hitz hori botatzeko. Nik ez dut onartzen, hori zeuen buruan egongo da, zeuen asuntoa izango da. Gero zeuek proposatzen dituzuenean gauzak, ikusi barkoa da ea zehazten dituzuen ezaugarriak. Baina, komisioetara joaten zate. Y en esas comisiones, el urbanismo y la de... Eta ogasuneko batzordean adibidez, badago zer galdetua. Eta gainera, badago hemen horri bat, beste bat, udalak egingo dituen inbertsioak azaltzen dituenak. Ez dut neuk asmatu, Ia guztia aurrekontuen proiektuan dago, eta banatu zaizuen dokumentazioen fitxetan ere. Eta nolanahi ere, galdetzezkero edozein sailek argitzen ditu zalantzak. Eta espero dut galdera zehatzak eginezkero, eta proiektu zehatzen gaineko proposamen jakinak egiten direnean, oposizioak ere zehaztuko dituela. Ze osoko bilkura honetan ere ikusiko dugu, denok xe azaltzen dituen bere proposamenak edo ez. Baina hemen bai, 3 horrietan inbertsio proposamenak informazio hori behar duten zinegotzien esku, ez orain, aspalditik. Nerea Ijarrubia. Bai, arrastion barriro be. Uste dut, terminologikoki badauzkagula desadostasun sendoak, Inazio. Izan ere, iruzurra engainua da, bai? Eta guk azaldu dugun testu ingurua hori ez da irain bat, iraina da beste zerbait, baina iruzurra bada, eta gainera testu inguruan, ez dakit ondo ulertu duzun, esan duguna da, zehaztasun falta dela eta uste dugula gerta daitekela iruzur bat. Beraz, horregaitik ez eskoa emango dugula. Engainu bat gerta daitekela, hori ez da irain bat, hori da uste bat, iritzi bat da. Ez da, terminologikoki, batzuetan joera daukazue gauzak nahaztera, eta inondik inora, engainu bat edo iruzur bat ez da iraina. Ez da iraina. Beste gauza da, zuek zonako interpretazioak egiten dituzuen ezateko gu ari garela iraintzen. Ze momentu honetan politikoki ez gabiltza iraintzen, inondik inora, ari gara iritzi bat ematen. Besterik gabe, oso nargarria izan daitekena zuenak bezalakoak. Eta terminologikoki edo hori azalduta ezatea, zuk azaldutako horri horietan guztietan, inondik inora ez dela azaltzen noiz eta nola egingo diren
proiektu horiek guztiak. Zehaztasun falta dagoela, ez dago eperik, ez dakigu bihar obrak hasiko diren edo 2 urte barru. Hori da zehaztasun falta, eta hori da hemen gaur ezan duguna, gure posizioari eusteko. Beraz, argi gera dadila, konkrezio falta horrek eraman genezakela pentsatzera, edo eraman algaituela gu pentsatzera, momentu batean, engainu bat gerta daitekela, argi eta garbi, hori da gure iritzia. Beraz, kasu honetan irainik ez, inondik inora, gaur ez dugu inolako irainik egin, beraz, ez erabili hori gure argumentazio politikoa albo batera usteko. Eskerrik. Eduardo Andrade. Eskerrik asko, alkate jauna. Nik gauza bera esango dut orain. Nik uste dut arreta jarri behar dugula gauza berean. Orain, kreditu gehigarriez ari gara, hau da, diru gehiago jarriko dugu aurrekontuan zenbait obra egiteko. Hau da, esleitu aurretik, lehiaketa atera aurretik, hori aurrekontuan jaso behar da. Beraz, bada, oso garrantzitsua aurtengo aurrekontuan dirua agertzea areetako plazan inbertitzeko, eta zinegotzi guztiok dakigu areetako plazan badagoela arazo bat. Auzo kidei esaie gustatzen, deserosoa da, karpak jartzeko erabiltzen da, eta oroar esaie gustatzen. Beraz, azkenean lortu dugu udal gobernuak irizpide hori aplikatzea eta benetan areetako plaza aldatzeko asmoa edukitzea, eta koldok jadanik esan du lorategia jarriko dira, komun publikoa jarriko dira, eta ikusiko den bezala aurren parkea estaliko da. Beraz, nola bota diesaiekete horri ezetz, hau da, dirua jarriko dugu hori egiteko, nola boska dezakete ezetz? Izan ere, plaza hori konponduko da, Alangoko plaza konponduko da. Apur bat narriatuta dagoena, modu finoan esateagatik. Dirua jarriko dugu beraz horretarako esan bezala, eta bigarren fasean erabakiko dugu nola egingo den, zein izango den diseinua, eta baina lehen da bizi, dirua behar dugu, eta nola boskatzen dute ezetz? Aitzakiak eman diesazkiguke, baina ezetz boskatzen badute, nik uste dut ezin dugula ulertu. Eztabaida sortzeko asmorik gabe gustatuko litzaiguke esatea gure azalpena oso argia izan dela. Inazioren erantzuna guretzat ez da benetako azalpena, guretzat ez da serioa emandako erantzuna. Eta berriz ere esan nahi dugu, adibidez. Eta hitzez hitz irakurriko dut. Unitate buruak proposatu egin du zenbait obra egingo direla aurrekontuan ezarritako kopuru horiekin. Adibidez, plazak edo parkea konponduko dira, atonduko dira, areetan, algortan, eta bar. Eta berriz ere esaten dugu. Ez dakit oker nabilen, baina nik uste dut udal gobernuari urbanizazio bat aurkeztu duenean, proiekturen bat aurkeztu duenean, dirua izan duela, arrazoi desberdinengatik beti lortu du babesa, bai, eta nik ulertzen dut, Eduardok esaten duena, bai, dirua jartzen da eta gero ikusiko dugu zer egingo den, baina mesedez errespeta ezazue gure iritzia jakin nahi dugu zertarako eta nola kudeatuko den dirua, eta ajedret deritzon plazan bai dirua behar da, baina ikusiko dugu etorkizunean zer gertatzen den. Orain, 400.000 euro gastatuko ditugu behin-behineko zerbait egiteko, ez daukagu oso argi, baina guk uste dugu gure planteamendua zentzuduna dela, eta horretan gaude, gustatuko litzaiguke, zorroztasun handiagoa eukitzea proposamenak, zehatzagoa izatea, eta guk uste dugu esan bezala oso argia izan dela honen inguruan daukagun iritzia, eta beraz ez dugu alde bozkatuko, mila esker. Ignacio Uriarte. Azkenengo txanda erabiltzearren, esesko boska bai zentzuduna izan daiteke, baina ezetz esateak esan nahi du ez dela baimentzen hori egitea. Hori horrela da, hau da, ezetz esaten denean, esan nahi da, ez haudetela ados hori egitearekin, eta hori da benetako esan nahia, hau da, finantzatzen ez bada, ezin dagin Eduardok esan duen bezala. Beraz, osoko bilkurara etortzen gara finantzatzeko, obra hori finantzatzeko, eta ezetz boskatzen bada, horrek esan nahi du, benetan ez haudetela ados hori egitearekin, eta hori da horrek esan nahi duena, eta oso simplea da ulertzea, eta batzuetan nik uste dut, konfiantzazko esfortzuak egin daitezkeela behar izatekotan. Nerea Ijarrubia. Bukatzeko azken hitzartzea, hemen azken txandan esandakoen harira. Argi utzi dugu lehenengo hitzartzean, nik uste dut oso argi adierazi dugula noiz eta nola galdegaiek badaukatela zer galdegaiak besteko garrantzia.
eta ezin dugu konfiantzariketa bat egin, hoien inguruko informaziorik ez badaukagu. Beraz, kasu honetan, akordioa erdietzi duzuen hori dagokizue nola eta noiz galdegaien erantzuna eta azalpenak ematea. Eta horren arabera, agian, konfiantza egiteko edo konfiantza ariketa bat egiteko aukera izango dugu besteok. Baina informazio hori barik ezinezkoa da. Beraz, nola eta noiz garrantzi bera. Ez saiatu simplifikatzen eta ezaten gaudela obra horien kontra. Inondik inora, uler ditzakegu proiektu horiek garatu daitezkela, baina nola eta noiz garrantzi bera daukate. Bozketara pasatzen gara beraz, Kike Prada, azkenengo txanda. Bueno, Ez nuen nahi azkenengo txanda erabili, baina egingo dut Inaziok esandakoa ikusita. Egia esan, Inazio, nik uste dut ez dituzula ondorio egokioak ateratzen, nik uste dut gure hitzak aldatzen dituzula, eta gure ondorioak, aldatzen dituzula, eta esaten duzu guk esandako gauza bat, desberdina dela, baina ezin dugu txeke zuririk eman. Guk eskatu dizuegu zehazteko, nola egingo da, zertan inbertituko da, eta guk uste dugu galdera askori esaiela erantzun, eta gainera ezin ditugu kontu asko aztertu, nola inbertituko da diru hori, zein izango da horren zehaztasuna, zer jarriko da banku bat, farola bat, guretzat proiektuak konkretuak zehatzak izan behar dira, eta horrela bai, babes ekonomikoa behar da, baina zer doa lehenengo? Oioa edo arrautza, baina mesedez, ez esan zuk nahi duzuna eta ez jarri gure alderdia zuk nahi duzun tokian. Zuek egiten duzue aurrekontu akordioa eta guk ezin dugu hori babestu zehaztuta ez badago, hau da partida ez bada zehazten, guk ezin dugu horren alde bozkatu. Oso simplea da ulertzea, baina mesedez ez aldatu gure azalpenak eta ez esan guk ez dugun gauza bat esan. Pasatzen gara, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popular, abstentzioak, Ciudadanos, aurka, EH Bildu eta guk getxo, beraz, onetsita geratzen da proposamena, eta urrengo puntura pasatzen gara, 77. puntuan argiztapen publikoko programan inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Idazkari jauna. Batzordeen proposamena, hau da, onestea, gehigarrizko kreditua emateko espedientea, 2018ko 27 espedientea eta zenbatekoa 451.325,50 eurokoa da. Eta da inbertsio argikuntzan kale argiterirako. Bosketara pasatzen gara, inork ez baldin bautxa eskatzen, bai, Kike Prada, zurea da hitza. Eskerrik asko. Kasualidadea bai, hemen daukagu inbertsio bat, eta bai, zehaztuta dago, aurrezpen energetikoa egingo da, eta argiak aldatuko dira, gainera beste aldaketa batzuk egingo dira, segurtasunari dagokionez, eta bar, hau ondo iruditzen zaigu, zehaztuta dago, eta ez dugu aurka bozkatuko. Hala ere, abstenituko gara, guk uste dugulako, hau badagoela lotuta guk martxoan egindako proposamen batekin. Izan ere, guk uste genuen, getxok energia plan bat behar zuela, plan zehatz bat, eta gure mozioan eta eztabaidan erakutsi genuen badaudela gabeziak eremu horretan, eta hori islatzen zela foroak egindako txostenean eta bertan esaten zela bitartekorik ez egoela, baina babesa eman genion udal gobernuari, udal taldeari, energia plan bat sustatzeko eta ekintza hori guztiak hartzeko barne horrez gain, esan genien, prest geundela babesteko eta konpromisoa genuela horretan lan egiteko eta hori plan batean jasotzeko. Beraz, esandako guztiagatik, gure jarrera politikoa abstentzioa izango da, azaldutakoagatik. Oraindik ere pentsatzen dugu energia plan zehatz bat garatu behar dela getxon eta hori pentsatzen dugu ingurumen foroak esandako eta ateratako ondorioen arabera. Izan ere, aktetan adierazi egin du ez dagoela baliabide nahikorik. Mila esker. Bosketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo eta EH Bildu, beraz onetsita geratzen da proposamena, eta urrengora pasatzen gara, 78. puntuan, udal eraikin desberdinetako inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena, idazkariak proposamena irakurri ondoren, aurre egingo
dugu aurkeztutako zuzenketei, orain azalduko dut nola egingo dugun, idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da. Honestea, gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 2018-28 zenbatekoa, 385.026 eurokoa. Aurrekontu partida hori lotuta dagoena. Azpiegitura eta hirigintza, instalazioak, mobiliario, Romo kulturetzekoak, eta bestelako eraikuntzak, Getxo Antxokia, eta bestelako eraikin eta eraikuntzak eraikinen kudeaketa. Oker ez baldin banago, 3 emendakin aurkeztuak izan dira, lehenengo bat EH Bilduk, guk, Getxok eta Ciudadanosek landutakoa, eta gero EH Bilduren aldetik beste 2 aurkeztuak izan dira. Beraz, denok ados baldin badago gaude, pixka jungo gara banan tratatzen eta hasiko ginateke 3 alderdi edo talde politikoek aurkeztutako lehenengo zuzenketa honekin. Ez dakit nork irakurriko duen, bai, Paula Mieba, beraz, irakurtzen dugu, eztabaida zabaltzen dugu eta gero bosketara pasatzen gara zuzenketari dagokion bosketara egitera. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Enmienda al punto 78 del orden del día del Pleno Municipal de Getxo. La enmienda consiste en lo siguiente: modificar el punto del orden del día número 7. No tiene la enmienda. ¿Ah, no? Yo pensaba que sí. Urtzi, hartu dezakezu eta eraman? Barkatu? Galditu ere hurrengoak baldin badituzten, ala ez? Sí tienen. Ez dauzkate. Dauzkazuzuk eskariak bai. Itxengo pixka bat. Vale. Ya está. Vale, sí, como... Paula, ¿qué tendrías su...? Vale. Número... Osoko bilkuraren 78. puntua aldatuko dugu. Hori da, hain zuzen ere, udal eraikin desberdinetako inbertsioak egiteko kreditu gehigarria honesteko proposamena. Izan ere, horren kopurua aldatu nahi dugu eta proposatzen dugu honako idazketa. Hau da, idazketa berdina izango litzateke eta esan bezala 300.000 euro gehituko lirateke eraikinen kudeaketa egiteko. Eta guztira 685.000 euro inguru izango lirateke eta finantzaketa diruzaintzako soberakinetik aterako litzateke. Eta justifikazioa hurrengoa da. López de Vega kalean dagoen eraikin batek, narriadura egoera jasatzen du eta Romoko ibar nagusien etxearena da. Eta guk uste dut partida hori aldatu behar dela, hain zuzen ere, saneamendua, konponketa eta beharrezkoak diren neurri guztiak burutzeko eraikina baldintza hobeagotan egon dadin. Inguruan zabaltzen dugu eztabaida bozkatu baino lehen, norbaitek hartzen baldin badu hitza, noski, beste norbaitek. Bai, Santiago Sainz. Bueno, concretamente...
Oposizioko 3 taldeok, hau da, Ciudadanosek, EH Bilduk eta guk getxok aurkezten dugu mozio edo emendakin hau. Eduardo Andradek azaldu du zenbait proposamen egin direla EAJarekin sinatutako akordioaren ondorioz, baina guk proposamen hau egiten dugu erabiltzaileek behar bat daukatelako, premia bat daukatelako, Ibar Nagusien etxeko erabiltzaileek eskatu digute hobekuntza bat egiteko erekin horretan izan ere, 30 urtez erabili dute. Eta zerrenda batzuk pasatu dizkigute eta bertan jaso dituzten premiak. Izan ere, teilatua berrikusteko eskatu digute, landaridea aztertzeko, eta zenbait areto ere konpontzeko. Izan ere, esiak gaizki daude, komunak ataskatu egiten dira, eta ateak eta leihoak ere egoera txarrean daude. Izan ere, patioan ere arazoak daude, zuloak daude eta mantentzen lanak behar dituzte. Izan ere, masajistaren gelan egoera ere txarra da, nahi dute iragazgaitzea gune bat eta areto osoa birmoldatzea eta tabike bat jartzea aretoa banatzeko eta horrez gain aireztapen sistema berrikusi behar da jantokian eta ate nagusian mugikortasun murriztua daukaten pertsonen sarbidea albidetu behar da. Eta hori da erabiltzaileek helarazi dizkiguten eskarietako batzuk. Eta diru zaintzako soberakin horrekin guk uste dugu finantzatu aldirela jarduketa horiek. Horrez gain, udal bezala guk uste dugu eredugarriak izan behar garela. Eta guk legez herritarrei eskatzen badiegu adibidez euren jabetzak ondo kudeatzeko eta modu egokian atonduta izateko, guk udal bezala eta hori gure eraikina denez eredu bat eman behar du, eredugarriak izan behar gara eta hori birmoldatu, birgaitu izan ere, ruinan erortzen bada eta eraitzi behar bada, ez ginatek eredugarriak izango izan ere, eremu horretako legeak esaten du, kontserbatu egin behar direla udal eraikinak, eta lehenengo puntuan esaten du, lursailen jabeek eta instalazioen jabeek bete beharra dutela horiek segurtasun, osasungarritasun, ornato publikoko, eta apaingarritasun baldintzetan mantentzeko, eta beharrezko obrak egin behar dituztela esartzen du. Izan ere, bertan bizitzeko edo erabiltzeko beharrezko baldintzak mantentzeko. Eta guk uste dugu gaur egun baldintza horiek edo ezaugarri horiek arriskuan daudela eraikin horri dagokionez. Zehazki, segurtasunari dagokionez, arazoak daude, landaredia dagoelako, teilatuan arazoak daudelako, teila batzuk solte daudelako, eta fatxadan ere margoak daudelako. Eta horregatik uste dugu partida hori gaitu behar dela, eraikin hori atontzeko eta espazioak behar duen bizigarritasun hori sustatzeko. Mila esker. Eskerrik asko, bakarrik apunte txiki bat, bitan entzun zaitu, lehenengo pentsatzen nuen akatz bat zela, eta gaina Paulari ere entzun diot, uste dut irakurtzerakoan akatz bat gertatu indela, ez da Eibar Nagusien etxea, da Ibar Nagusien etxean, bakarrik argitzeko. Irakurtzerakoan igual ez duzu, baina nola entzun zaitu da, bitan esatea Eibar da Ibar Nagusien etxea. Bai, jarraitzen dugu eztabaidarekin, norbaitek nahi baldin badu hartu. Beraz, bozketara partzen gara, zuzenketaren inguruko Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, aparte de lo que ha Santiago esandako gain, gustatuko litzaidake esatea ekarpena egitea erabaki dugula, gobernu taldeak astu duelako udal eraikin hori, eta guk uste dugulako denok egin behar ditugula ekarpenak. Izan ere, ideia batzuk alde batera usten dira, hasten dira, eta guretzat interesgarria da hau ekartzea. Guretzat deigarria da ikustea ez dagoela diru nahikorik hori konpontzeko, baina nahi dugu udal gobernua jakitea udal eraikin gehiago daudela. Ez bakarrik Getxo Antzokia edo Romo Kulturetxea. Izan ere, besterekin batzuek ere gure zainketak eta mantentzea behar dituzte. Ez bakarrik herritar batzuen ongizatea bermatzeko. Hortaz, osoko bilkura honetatik askotan adierazi da zinegotziok eraikin historikoak mantentzearen alde gaudela, gure ondare historikoa mantentzearen alde gaudela, horrek ematen diolako identitatea gure herriari, gure auzoei. Horregatik ulertzen dugu, benta, eraikina eta punta begoina birgaitzea, eta horrek arrakasta handia izan du parte hartzearekin, baina zergatik da desberdina Ibar Nagusien etxea, ez dakigu zergatik egiten den kudeaketa desberdina, eraikina historikoa delako, zergatik ez diogu auzoko jendeari galdetzen, Andramarin galdetu egin da. Bai,
gune eta kolektibo batzuei ematen zaien tratua ez da berdina, baina horretarako gaude guk hemen, horretarako gaude beste taldeak. Baldintza berdinak izan daitezen eraikin guztientzat eta kontserbazio egoera berberean mantendu daitezen. Zergatik behar dira etxe bizitzak? Bai, baina behar badira etxe bizitza hori zergatik ez dira beste leku batzuetan egiten. Hori egin beharrean asko inbertitu dute eraikin bat eraikitzen eta auzoko pertsona askorentzat ez dauka lekurik auzo horretan daukan tamainagatik eta ezaugarriengatik. Eta askotan ahazten dugun zer kontserbatu behar den auzo bakoitzean. Gutxienez, kasu egin zaie gurasoei, izan ere Santa Eugenia plazan kulunkak kokatu dira berriz ere. Beraz, gustatuko litzaiguke eskatzea EAJ eta PSRI mesedez herritarrak entzuteko. Ekarpen interesgarriak egin aldituztelako. Mila esker. Hiru emendakin daude puntu honetan. Eta egia esan ez nuen oso argi noiz erantzun, baina txanda desberdinak ditudanez, saiatuko naiz nire jarrera azaltzen. Funtsean emendakin guztiei erantzun nahi diet, baina Paularen hitzaldia ikusita, EH Bilduren emendakinekin uztartuko dut. Hitzaldi kualitatiboa eta kuantitatiboa egin dutelako, bai gukek, bai EH Bilduk. 3 emendakinek ezaugarri komun bat daukate, 500.000 euro. Hori da, horien alderdi komuna. Dirudienez, zenbait proposamen egiten dira udaleraikinak hobetzeko, edo zenbait premia asetzeko, eta hori 500.000 eurotan itzultzen da. Orain, 300.000, 500.000 gehitzeko. Beste 500.000 beste eraikin batera. Eta EH Bilduk gero beste 500.000 euro inbertitzeko proposatzen du beste puntu batean, eta gero zehazteko eskatzen da. 500.000 euro ematen du badela zifra magikoa eta oso erakargarria gainera. 500.000 euro zergatik? Bai, zifra borobila da, 0 eta milioi bat bitartean dago, eta bai, 500.000 honetarako, 500.000 beste honetarako, eta bar. Hemen daude jasota 300.000 euro aurre ikusita, eta badago kasoi bat, eta hori erabiltzen da urtero 400.000 eurora arte, udal eraikinetan obrak eta konponketak egiteko, baina obra txikiak beti. Zenbait lehentasunen arabera. Eta proposatzen denarekin, teknikoki behar bezala asetzen dira premia guztiak. Hau da, behar bezala asetzen dira beti ase diren premia horiek. Gero beste partida batzuk daude, ikastetxe publikoentzat, beste eraikin batzuentzat, baina kasu honetan partida mota horientzako proposatzen dena, hau da, 400.000 euro inguru, luzatuta dagoena osatzeko, hau da, aurrekontuan dagoena osatzeko, 400.000 eurora arte dagoena oso kopuru egokia da, nahikoa da, eta urte amaieran ez bada nahikoa eta gehiago behar bada, beharrak daudelako, hau da, udal eraikinetan konponketak egin behar badira, hori hornituko da, partida bat, esleituko da, baldin eta diru zaintzako soberakina badago. Eta hori gertatzen ari da, azken aldian aurrezten dugulako eta udal gobernua kudeaketa ekonomiko egokia egiten duelako, eta horiek asetzen dira, lehentasunak esartzen dira, eta teknikoki beharrak sortzen doaz, eta zerrenda bat dago izan ere, 10 eraikin daude eta instalazio daude udalerri honetan eta horiek guztiek behar izaten dituzte obrak. Baina emendakinekin jarrera dituko dugu eta norbaitek azaldu beharko dit zergatik, zifra hori zergatik, 500.000. Izan alda 200.000, 220.000, baina beti esaten duzue 500.000 euro jartzeko. Horiek dira proposamenak, benetan. Nik beste gauza batzuk entzun behar izaten ditut zehaztasun mailari dagokionez, eta proposamenak zehatzak ez direla esaten didate, baina beti esaten duzue zifra berbera, hau da, 500.000 euro inbertitzeko esaten duzue, ematen du bonoak direla, 500.000 euroko bonoak direla, beti esaten duzuelako hori inbertitu behar dela, eta gero entzun behar dut gure proposamenak ez direla zehatzak, norakoa ez dagoela zehaztuta, aurreti asko azterlanik ez dago, baina, bale, oso ondo,
EH Bilduk 500.000 euroko bonoak eskatzen ditu, eta gukek ematen du hori babesten duela. Mila esker. Oier Iturralde. Arratsalde on guztioi. Bueno, 500.000, milioi bat edo 2 milioi ez esatearren. Behar izanak badaude, noski daudela behar izanak. Eta teknikoki zuk aipatu duzu behar izanak baldin badeude, hauek gaztatzean gehiago jarriko liratekela, eske jarri behar izango lirateke. Benetan udal gobernuak aposto egingo balu, bere udalerekinak ondo eta egoera honean mantentzeko. Baina ez da hori udal gobernu honek daukan jarrera. Udal gobernu honek daukan jarrera, hain zuzen ere, Ibar Nagusien erabiltzaileek erabiltzen duten egoitzaren inguruan da utzikeria eta erabateko abandonoa. Hori da udal gobernu honek daukan jarrera erekin horrekiko. Eta horren adibide daukagu, azte honetan behartan, egun hauetan zehar, adibide txiki bat, telefono barik utzi izana. Telefono barik utzi duzu. Telefono batek ez du balio 500.000 euro, noski, ez du gala balio 500.000 euro. Baina, jada ekipamendua usten ari zarete. Ustu egiten ari zarete Ibar Nagusien etxe hori. 500.000 eurorekin hori betetzea, behar izanek izango da. Eta horretarako daukagu, Ciudadanoseko bozeramaileak oso ongi deskribatu duen zerrenda luze hori. Behar izan ugari dituena. Eta 500.000 eurorekin hasiera baino ez genioke emango, behar izan horiek aztetzeko. Beraz, utzikeria nabarmena ari zarete egiten udalerekinekin, bereziki Erromoko Lope de Vega Magiarren zenbakian dagoen erekin horrekin, eta emendakin hauen bidez, hasiera baina ez dator. Hasiera, udal eraikin horiek duintasunez mantentzeko. Santiago Sainz. Bigarren hitzaldi honetan edo txanda honetan ez nuen hitz egiteko asmorik, baina behartuta nago. Izan ere, niretzat errespetu falta bat da gobernu taldeak hori esatea. Izan ere, eztabaidatzen ari gara, gure emendakin bat, oso zehatza da, eta urrengo biak aipatzen ditu gobernu taldeak. Ez dakit zergatik aipatzen dituzu 500.000 euro horiek, eta keskatuta bazaude, kopuru hori esarri dugulako, eta gehiegi iruditzen bazaizu, aldaketak egin ditzakegu. Bai, partida horiek, onetsitako partida horiek alda ditzakegu beste osoko bilkuretan izan ere, bestelakoetan ekarri duzue horrelako proposamen bat osoko bilkurara, beraz, ez da hainbesteko eragozpen bat zuentzat. Izan ere, jatorriz, 500.000 euro esarri ziren, 300.000 inguru esarri ziren, barkatu, eta orain 500.000 euro izateko eskatzen dugu. Eta, bai, guk uste dugu zuentzat hori agian izan daitekeela eragozpen bat, edo zaila izan daitekeela hori kudeatzea, baina guretzat ez da ulergarria zuek aplikatzen duzuen irizpidea, eta horregatik nahi dugu 500.000 euro inbertitzea horretan eurek egindako proposamenak asetzeko eta beharrak asetzeko. Eta ez dugulako nahi eraikin hori eror dadin, eta nahi dugulako eraikin hori manten dadin Lope de Vega kale horren 12. zenbakian. Ignacio Uriarte tiene la palabra. 428. Esan dudan bezala, kreditu gehigarria proposatzen da hemen, eta partida zehatz horretan suskidura 400.000 eurokoa da. Eta nik uste dut, nahikoa dela historikoki hori asetzeko. Zuek proposatzen du 500.000 euro inbertitzeko, baina nik esaten dut ja badaudela 400.000 euro kreditu gehigarri honekin. Oier Iturralde. Askorik luzatu gabe, bai jakimina sortzen zaigula, aurrekontu akordioa lortu dutenez geroztik, Alderdi Popularrak puntu honetan izango duen jarrera zein izango ote den. Orain arte beti ere egon izan da pankarta baten atzean, eta pankarta horretan aipatu izan du beti ere Nagusien etxearen defentsan egongo zela, eta bertan behar izango ziren partida guztiak babestuko zituela, eta behar izango ziren inbertsio guztiak babestu egingo zituela ikusiko dugu, eta zalantza sortzen zaigu, ea orain pankartaren atzean jarretuko duten, ala argazkian aldez aldatuko duten. Eduardo Andrade. Sí, no iba a intervenir, gracias, señor. Ez nuen hitz egingo, eskerrik asko alkate jauna, baina aipatu didatenez,
esan nahi dut alderdi popularra beti egongo dela horren alde. Mozioan hori aipatuko dugu gainera, baina orain eraikina mantentzeko dirua sari gara eta Inaziok oso ondo azaldu du hori. Aurrekontuan badago dirua 200.000 euro eta gaur kredito gehigarri bat onartuko dugu udal eraikin guztiak mantentzeko hori barne. Eta ogasun zinegotziak badauka konpromisoa irmoa da, hori gehitzeko, hau da, suskidura gehitzeko eta horrela udal eraikinak babesteko. Eta horiek mantentzeko, baina abstenituko gara kasu honetan erabiltzaileekin gaude eta ez dut nahi eurek beste gauza bat pentsatzea, baina esan bezala 400.000 euro horiek ez dira inoiz gastatu eta horregatik abstenituko gara, baina nik uste dut kreditu gehigarri honekin diru kopuru hori nahikoa da ja. Aurrekontua, esan bezala, hurrengo ostiralean honetxiko da, eta nik uste dut nahikoa dela. Paula Mieba. Eskerrik asko alkate jauna. Bueno, decirle a Ignacio que son... Gustatuko litzaidake esatea Ignacio hori 300.000 euro direla. Ez nahaztu mesedez, 500.000 gero. Horrez gain, alderdi popularrari gustatuko litzaidake galdetzea, negoziatu ote duten partidaren bat hemen ez dakigulako, nagusien etxea kudeatzeko. Ematen du ezetz, ezta? Eta nola defendatuko da lekualdaketa horri ezezko bozka ematea? Hau, honetan abstenitzen zaren bitartean, esaten diezue, bai, ados zaudetela haiekin, ez duzuela nahi eraikina eraistea, baina nola esango diezue ez duzuela ezer egiten euren eraikina babesteko eta bertan mantentzeko? Nola esango diezue eta nola azalduko diezue hori? Zer gertatzen da? Mozioari bai, baina emendakinari ez? Hain garrantzitsuak dira aurrekontu erabakiak? Penagarria da, oso gogorra izango delako jendeari esatea, azaltzea, esaten diezuenean, ados zaudetela horiekin eta pankartaren atzean zaudetenean eta eraizpenaren aurka zaudetela esaten diozunean, zaila izango da hau azaltzea. Oso zaila da zuen jarrera ulertzea oraingoan. Mi esker. La postura del Partido Popular es defender la voluntad. Nik uste esan dudala dagoeneko, gure postura da, nagusien etxean geratu daitezela. Aurrekontua badago eta gaur beste 400.000 gaitzen dira. Guztira 400.000 euro nagusien etxea mantentzeko. Guk uste dugu nahikoa dela. Zuek uste duzue gehiago behar dela? 700.000 behar dela? Guk abstentziora joko dugu, baina guk uste dugu guztira 400.000 eurorekin badagoela nahiko diru nagusien etxea hor mantentzeko. Eta gero, mozioan hitz egingo dugu, baina dirua badago partida honetan. Gero, nola gastatzen duten, ez dakit dugu ez gaude gobernuan, eta ea hurrengo hauteskundeetan bozka ematen diguten, eta egin beharrekoa egiteko aukera izaten dugu. Azkeneko txanda. Bai. Beste barik, gogoratu nahi nioke Andrade jaunari, kreditu gehigarri honetan ez direla jasotzen 200.000 euro nagusien etxearen mantenurako, baizik eta udal eraikinen mantenurako. Udal gobernuak gero erabakiko du 200.000 euro horiek zertan inbertituko dituen, eta ez dut uste, ez dauka zentzurik, nagusien etxean inbertituko dituenik. Beraz, esatea 400.000 euro inbertituko dituela udal gobernuak nagusien etxearen mantenuan, ez da egin nola kalifikatu, baina ez da egia. Eta berak ere badaki hori, eta gainera, are gehiago, esaten duenean mozio bidez defendatuko duela alderdi popularrak bere postura nagusiaren etxearen auziarekiko oso erosoa da. Denok dakigu, udal honetan, mozioek ez daukatela izara loteslerik. Beraz, esan dezakete A, esan dezakete B, baina ez dute lotzen. Hemen bai, hemen lotzen dute. Hemen aurrekontuak lotesleak dira. Beraz, benetan, aposto egin nahi baldin badu alderdi popularrak eta nagusien etxearen erabiltzaileak defendatu, orain dauka aukera, aurrekontuen bidez, defentsa hori egiteko. Eta emendakin hauei baiezko bozka emanez. Beste guztia, itxurakeria baino ez da. Eduardo Andrade, azkeneko txanda. Ez dakit, engainatu nahi dituzuen auzotarrak edo zer. Gaur 200.000 euro daude, udal eraikinak mantentzeko Inaziok ederki azaldu du. Udal eraikinak besteak beste hau.
eta 300.000 euro gehitzea horrek ez luke esan nahi 700.000 euro gastatuko direnek nagusien etxean. Baina esan nahi duena da, diru partida horrekin udal eraikinen mantenimendua kudeatu dezakela gobernu taldeak. Baina gero, gobernu taldeak berak erabakiko du zertan egin mantenimendua edo zertan. Baina diru hori dago udal eraikinen mantenamendurako. Gehitu dezakezue 500.000, milioi bat, 5 milioi, 7 milioi. Baina horrek ez du esan nahi nagusien etxean gastatuko denik. Ez dugu gezurrik esan behar, auzotarrei. Inaziok esan du, urte bukaeran diru gehiago behar balin bada, bajarriko duela. Gobernu taldeak dauka eraikinaren mantenimenduaren ardura barkatu. Guk dirua jarri dugu hori egiteko. Beraz, ez ditzagun engainatu erabiltzaileak, berdin da zenbat diru jartzen den. Inazio Uriarte, azkenengo txanda. Bai. Bueno, 2016... 2016an bazegoen beste aurrekontu akordio bat, beste indar batzuen artean, eta ez zegoen garai hartan ere partida zehatzik nagusien etxerako, baina, bazegoen udal eraikinen mantenurako, eta EH Bildu, besteak beste, abstentziora jotzuen. Baina, aldi hartan ere, ez zegoen partida zehatzik, gaur emendakinan eskatzen den bezala. Baina, bazen, guk orain proposatzen duguna, udal eraikinak mantentzeko diru partida bat. Eta gainera, denboran behar izan ezkero eginda mantenimendu lanak. Eta hori da, hartuta dagoen konpromisoa. Eta EH Bildura eta Ciudadanosi oroitzen diot. Gainera, eskerrak emanez, ze udalerriarentzat oso akordio ona izan zen, baina akordio hartan ere ez zegoen diru partida zehatzik espezifikorik horretarako. Orain bai beraz zuzenketa azkenengo txanda, bai. No, me gustaría recordar, ¿no? Niko gogoratu nahi nuke hasieran 200.000 euro zeudela partida horretan eta PP-kok Eduardok eta Inaziok EAJ-koak esan duen bezala, hori askizela udal eraikin guztien mantenimendurako, Santa Clarako ekatatik hasita, eta San Martin Hamazazpikoa, edo baita udala bera, ze hor, esiak erorita daude, eta teilatuare, halako moduz daukagu, beraz, 200.000 euro horiekin ez dakit nahikoa izango dan. Eta guk, gure zuzenketa honekin egiten duguna da 300.000 euro Lope de Vega 12ko eraikinera bideratu. Hori da, proposatzen ari garela, zuzkidura zehatz bat jartzea, ondatuta dauden gauza guzti horiek konpontzeko. Esan izan zaigu, diru kantitate hori historikoki nagusia izan dela, baina, nagusien etxen erabiltzaileek esaten digute ez dela, hala, ze, ezetasun arazoak daude, teilatua gaizki dago, hormetako margoa berritu beharra dago, eta kale horretatik pasatzen garenean argi ikusten da, pintatu beharra dagoela, ze grafitiak eta guzti daude, baina gobernu taldearentzat eta Partido Popularrarentzat, dirudi nahikoa dela diru kantitate hori, baina, Eduardo, ez dezagun jendean gainatu, agian, erromoko jendea engainatu nahian gabiltza, behar bada ez gerari babesten eraikin hori berritzea eta pertsona horiek eraikin horretan mantentzea, agian hori egiten ari zarete. Zuek gobernu taldeak urte hauetan guztiatan izan duen politikaren konplize bihurtzen ari zarete, baina zuek Ibar Nagusien etxea eta erromoko biztanlei emandako hitza etzareteari betetzen. Eta esan duzuen bezala, mozioa ez da loteslea. Honek berriz, bai, izaera loteslea du, ze nagusien etxeko erabiltzaileei zuzenean zuzkidura bat ematen hariko ginateke. Ze aurrekontuetan ez dago ezer negoziatuta nagusien etxerako, eta honekin hau eginez konpondu daiteke hori. Eta hori ez baduzu egiten, barazoaren parte bihurtzen zarete, asko sentitzen du. Ez daukazu txandarik hirugarrena, bai, agortuta dituzu hirurak, bai. Bakarrik guk etxo dauka azkenengo txandaban nahi baldin badu, bai. Paola, miebak. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. No, decir que
Bai, esan nahi nuke Alderdi Popularrak bide hori hautatu duela eta bere aukera da. Baina, ironikoa iruditzen zait guri oposizioari eskatzea, zehaztea. Guk zinegotzi arduradunak ez bezala ez daukagu lantalde tekniko bat gure atzean bere proposamena justifikatzeko. Eta hemen badago kontu bat 204.000 eurotik gora eta badakigu oso kantitate zehatza dela. Eta guk proposatutakoaren aldean zero gutxiago ditula eta ez dakigu zertarako den. Orduan ez da kontra bozkatzea besterik gabe, da, arrazoiak baditugulako. Eta gainera, iruditzen zaigu, eskatzen zaigunean zehaztasunetan sartzeko eta gobernu taldeak daukan langile guzti horiekin ez balin badu egiten, ezin digu guri eskatu hori egiteko. Guk ez baitakagu lantalde hori atzean. Beraz, orain bai, nagusien etxeko inguruko partida hori aberasteko bideratutako zuzenketa honen inguruan bozketara pasatzen gera, zuzenketa edo mendiken zuzenketaren alde, guk Getxo EH Bilduk eta Ciudadanos aurka, jeltzaleak eta sozialistak abstentzioak, Alderdi Popular, beraz, bertan bera geratzen da zuzenketa hau, eta hurrengora pasatzen gara, beste bi geratzen dira EH Bildu udaltalde politikoaren aldetik, lehenengoa, gaur egun Erromoko kulturetxe eta euskaltegi zaharrak zeunden eroikinetan nagusienentzako eguneko zentroa irekitzeko inguruan. Zakit nork defendatuko duen. Bueno, nahi duzuen moduan. Aipatutakoaren ingurua, aritzen bazarete. Bai, Oier Iturralde. Bai. Eguneko zentroa. Zuzenketa horrela dio, 500.000 euro gehitu Erromoko kulturetxe eta euskaltegi zaharrak zeuden eraikinak konpontzen hasteko, bertan nagusientzako eguneko zentroa eraikitzeko. Dirua honako partidetatik jasoko genuke. Diru zaintzak erakina gaztu orokorretarako. Eta zioak horrela dio. Erromoko auzotarrek, auzotar elkartek, bertoko biztanleek zutik ikusi nahi dute euren auzoaren historiako urte luzetan presente egon den eraikina. Ez dute eranzterik nahi. Egun aipatu eraikina hutsik dago, udalak bertan eskaintzen zituen zerbitzuak Erromo kulturetxe berrira eraman dituelako. Bestalde, Ibar Nagusien etxeko juntak eskari garbia egin zuen. Egun dauden tokian mantendu nahi dute euren aktibitatea eta egoki iruditzen zitzaien bertan nagusientzat eguneko zentroa jartzea. Getxoko udalak, Getxo lagunko ekimenak jarri du martxan. Pertsona nagusiei begira, euren bizimodua errazteko asmoarekin, baina gure ustez programa horrek beste helburu bat beharko luke. Pertsona nagusien duten eskarmentutik ikasi, beraz ekin diezaiogun. Romon ez dago nagusientzako zentrurik, behar bat dela argi dago. Gainera metrotik hurbil. Romoko nagusiek eguneko zentrua eskatzen dute. Erromotarrek eraikinak gorde nahi dituzte, eta eraikinak orain libre daude, eguneko zentrua egiteko erabil dezakegu. Bukatzeko, ez ahaztu orain arte osoko bilkura honetako gehiengoak babesten duela eguneko zentrua euskaltegi eta kulturetxe zaharraren egoitzan jartzea. Horrela sinatu genuen Ciudadanosek, Alderdi Popularrak, guk Getxok eta Euskal Herria Bilduk, beraz ez dezagun aukera galdu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Beste norbaitek? Bozketara pasatzen gara. Beraz, zuzenketaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da, zuzenketa eta hurrengora pasatzen gara, kasu honetan bai, San Martin eraikinaren inguruan EH Bilduk udaltalde politikoak aurkeztutako zuzenketa. Bai, Nerea Ijarrubia. Honela dio zuzenketak. Euskal Herria Bildu udaltalde politikoak
honako zuzenketa aurkezten dio udalerekin desberdinetako inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamenari, osoko bilkurako 78. puntuari, gehigarrizko kreditu emateko espedientea 2018 zenbakiduna. Zuzenketa, 500.000 euro gehitu San Martin Parkean dagoen eraikina konpontzeko, lehen getzolaneko zerbitzuak hartu zituena, ondoren emakumeen etxea bertan jartzeko. Dirua honako partietatik jasoko genuke, diruzaintza gerakina gastu orokorretarako. Zioa, aspaldiko eskaria da emakumeen etxea, gobernuan dagoen alderdi baten eskaria be. Azken hilabetetako gertakizunek erakutsi digute gizarteak, gure gizarte honek emakumeen ikuspuntu eta borroken beharra duela. Berdintasuna helduko zaigu feminismotik edo bestela zaigu helduko. Eta berdintasun hori lantzeko, hasteko, zaintzeko, indartzeko, garai egiteko emakumeen etxea aspaldiko aldarrikapena da. Aipatu eraikina leku honean dago, herrian, baina abandonaturik utzik eta gure ustez getzok ezin du onartu horrelako ondarearen galera. Gracias, señor alcalde. Tanto en... Mila esker alkate jauna, aurrekoan eta honetan ere kontrako bozka eman dugu. Eskerrik asko gobernu talde gisa tratatzen gaituzuelako, baina ez gara, akordio bat erdietxu dugu hori bai, baina bai, kritikatzen gaituzuenez, garrantzitsu sentitzen gara. Eta, amorru ematen dit, partida orokor bati zuzenketak egiten ari zarete. Naiz eta esaten den dirua nagusien etxera bideratu nahi dugula, lehen esan bezala, zuen zuzenketa hori azken batean etzen nagusien etxera joango, baizik eta partida orokor batera, hau da, beste eraikinetara bideratzen den zuzenketa batera. Beraz, zuzenketa gaizki planteatu duzuela. Zuek aurkeztu duzuena ez da nahi ditugu 400.000 euro nagusien etxerako, adibidez lehengo kasuan, eta oraingo kasuetan eguneko zentro bat sortzea edo emakumeen etxea sortzeko. Aurrekontu teknika okerra darabiltzue. Bigarrenik, nereak garbi esan du lehen, oso argi esan duzu lehen nerea. Noiz eta nola oso garrantzitsuak dira kreditu gehigarri bat onartzeko garaian. Noiz eta nola oso importantea dira, baldintza sinekoan moduan jarri duzu, eta kasu honetan ez dago, ez noiz, ez nola. Eta eguneko zentroaren kasu honetan, San Martin eraikin honetan, 500.000 euro bideratu nahi dituzue ara, eta guk alderdi popularrak baditugu beste helburu batzuk eraikin horretarako, eta uste dugu behar handiagokoa dela. Hau da, Algortako nagusien etxe bat atontzea, areto txiki bat besterik ez daukate, eta uste dugu hori egokia dela beraientzat, Algortako nagusien etxe modura erabiltzeko, eta gure proposamena hildo horretatik joango lirateke. Eta uste dugu gainera familientzako topagune bat izatea beharrezkoa dela Getxon, eta Uribe Kosta guztia hartuko duena, eta familiak gatazkak konpontzera bideratuak, adibidez kustodia arazoak sortzen direnean umen inguruan. Uste dugu lehentasuna daukatela San Martingo eraikin horren erabilerarako. Eta importantea da erakin hori birgaitu eta mantentzea. Eta nik uste dut legealdi honetarako, hau bukatzerako San Martingo eraikin horrekin zer egin nahi dugun ondo zehaztuta izan behar genuke. Eta gure ustez emakumeen etxea 3. litzateke. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Bueno, que el PP nos dele... Alderdi popularrak guri lezioak ematea emendakinak nola egin, bitxia da, baina utz dezagun kontua. Eta ez dira konturatzen gobernu talde batekin negoziatzen ari direla eta zerbitzuen zentralizazioaren aldeko apustua egiten ari duten gobernu talde batekin gainera. Eta gainera, esan digute, nagusien etxeko 3. solairura Algortako eta Erromoko jendeak denak eraman nahi dituztea. Ara, baina, esango dute berrez. EH Bilduren zuzenketari dagokionez, emakumeen etxeari dagokionez. Hainbat aldiz entzun dugu gobernu taldeak berdintasuna defendatzen duela eta berdintasuna sustatzen duten proiektuak. Ere esatea erraza da, baina ez hainbeste gauzatzea.
ekintzak proposatzen direnean, diskurtso horrekin koherenteak izan behar dira. Eta talde batek agintzen duenean emakumeen etxe hori abian jartzeko beharrezkoak jarriko zituela 2016an eta 2018 iritsi eta diru eske egotea hemen, seinale txarra da. Baina, emakumeen etxea aspalditik egon behar litzateke prest, hainbat talde feministak eta getxostarren eskaera da. Baina benetako interesik balego etzen azterlan bat jarriko abian jakiteko jendeak interesa baduen edo ez. Espediente bat, agiri bat, proiektu bat jarriko zen abian, aurrera egiteko gogoa adieraziko luken zerbait. Baina ez, daukagun guztia zera da, azterlan bat non azaltzen den jendea egitasmo horren alde da dagoela. Eta gure galdera da, non geratzen da gainerako guztia, nola erantzungo zaio eske honi? Eta zergatik erabiltzen da dirua beste kontu baterako eta ez horrelako behar bati erantzuteko? Guk ikusi ez dugu ezer ikusi oraindik, beraz, orduan, sinetxi are gutxiago sinetxiko dugu. Santiago Sainz. Nosotros decir que Guk esan nahi dugu ez dugula zuzenketa hau babestuko, ze gure irizpide politikoaren arabera, San Martin M7 horretan nagusien etxe bat egon behar litzateke. Guk osoko bilkura horretan gainera proposatu izan dugu, beraz ez dugu zuzenketa hau babestuko. Teresa Escalante. Buenas tardes a todos. Arratsaldeon guztioi. Bueno, alderdi sozialista aipatu denez zuzenketan, gogorarazi nahi nuke, alderdi sozialistak eskatu zuela emakumeen etxea sortzea, baina etzen termino hoietan azaldu, alegia fisikoki etxe bat izango zena, hainbat solairutakoa. Hain zuzen ere, 2008ko apirileko mozioan, osoko bilkura honetara ekarri zen hartan, zera nahi zen, espazio bat gaitu, herriko emakumeen taldeak biltzeko modua izan zezaten, eta baita ere prestakuntza eta proiektuak aurrera gauzatzeko leku bat. Hildo horretan aurrera egin da, ahalduntze eskolarekin, emakume migranteen arteko topaketekin, bestek beste. Eta halakoak martikoenan egiten dira, eta hori aurrera pauso bat da, garai batean egindako planteamentuekiko. Bakarrek nabardura hori egin nahi nuen, mila esker. Asko, beste norbaitek, Ignacio Uriarte. Arratsaldeon. Bueno, aunque la enmienda es de H. Bildu va a contestar a Guketxo. Primero para... EH Bildurena da zuzenketa, baina guk etxori erantzun nahi diot. Paula, hizkuntzak badu garrantzia, ondo dakizuzuk. Udal gobernuak ez du inor eramaten inora. Egiten duguna da kalitatea handiko ekipamentuak abian jarri, eta Erromoko kulturetxea abian jarri zenetik ikusi ahal izan denez estimazio handiarekin, eta zuek ere erabiltzen duzue badakigu, eta hiritar gehienek, baina guk ez dugu inor eramaten inora, hiritarren esku jartzen da, haien baita, eta gobernuak egiten duena da egikaritu. Hori baita gure funtzioa. Beraz, hizkuntza ondo erabili behar da, eta ez kikek lehen esan didan bezala, argudioak okertzeko, ez da gure estiloa. Teresak oso ondo azaldu du emakumeen etxearen kontua. Zergatik adibidez aurrekontu akordioak ez ditu lehen esteen eraikin hauek? Begira, aurrekontu parte hartzaileak, eta ikusten balin baduzue, irisgarritasuna, komun publikoak, parkeak hobetu, merkataritza hobetu, eta jarduera ekonomikoa sustatu. Gero, 80. puntuan hitz egingo dugu, parkeak eta lorategiak ondetzea. Komunak jartzea hainbat lekutan, irisgarritasuna hobetzea igogailu bat jarrita aiboan, gazterientzako proposamenak, tokiko ekonomia sustatzeko ekintzak, bidegorri sarea areagotu, areetako geltokia hobetu, 8 aipatu ditut. Beraz, nik eraikin hauetan, inork ez dukatzen egin beharrak ez daudenik, baina iritsiko da momentua, baina dena ezin da aldi berean egin. Azteko ze exekuzio kapazitatea behar delako, eta gero, aurrekontuak ere behar dira.
Eta batez ere diruak baduelako muga bat, hau ez da festa bat, gauza bat da, diru zaintza soberakin bat egotea, eta beste gauza bada amaierarik gabe erabiltzea. Jarduketak ordenatu egin behar dira, lehentasunen arabera. Baina, 5.000 euroen festa izan denez, eta zuek ere horretara emantzaretenez, 5.000 honetarako, eta beste 5.000 beste horretarako, EH Bilduk ezela. Rubia. Bai, arrazion barriro be. Bai, harrigarria iruditzen zaigu PPek irakaspenak ematea emendakinen inguruan, nola egiten diren emendakinak izan ere, Paulak esan duen bezala, 2016an zuei atzera bota zizkituen hainbeste, beraz, aitzakia erabili behar baduzu beste bat erabili. Eta bai, gustatuko litzaigu egia esan, zehaztasun gehiagorekin proiektu hau azaldu alizatea. Baina zer gertatzen da? Guk ez daukagula udal talde honek dauzkan baliabide tekniko guztiak zehaztasun gehiago egiteko. Gustatuko litzeguke 5.000 euro horiek zehatzagoak, konkretuago azaldu alizatea, baita ere proiektuaren garapena bera. Argi dauzkagu gauza batzu, baina beste hainbat gauza definitu alizateko, zalantzari gabe, udal taldeak kasu honetan erabiltzen duen baliabide tekniko guztiak ere beharko genituzke. Edo bururatzen zaidana da, ia berruzen dizkigun oposizioari baliabide guztiak erabiltzen. Segurazki, ziur nago, gure proposamenak askoz ere zehatzagoak izango liratekela. Baina kasua uste dut ez dela izango, ez da inazio ez diguzue utziko baliabide tekniko guztiak erabiltzen zuek egiten duzuen bezala. Beraz, uste dut kasu honetan edo behintzat aurrerantzean eta oposizioan jarraitu bitartean, gure orokortasunak edo modu orokorrago batean azaldu beharko ditugula guk nahi ditugun proiektuak. Ezan da ere bai, emakumeen etzea, zergatik San Martinen, zergatik emakumeen etzea, uste dugu EH Bildutik eta azaldu dugun bezala jendarte parekidea lortzeko bide luzea geratzen zaigula ere Getxon. Eta horregaitik uste dugu ezinbestekoa dela gure udalerria tresna ezberdinez hornitzea. Uste dugu emakumeen etzea tresna horien artean egon behar dela, emakumeen etzea jendarte parekidea erdiesteko tresnara aldatzaile bat izan behar dela, eta uste dugu ere nola galdegaiari erantzuten diogu prozesu parte hartzaile jarraitu baten bidez izan behar duela. 2016an hasi egin zen eta prozesu parte hartzaile horrek argi adierazi zuen benetan Getzoko emakumeek edo behintzat parte hartu zuten emakumeek ikusten dutela begi honez eta beharrezkoa ikusten dutela emakumeen etxe proiektu bat garatzea. Nola ere azaldu izan zen bertan, eredu ezberdinak azaldu izan ziren, modu ezberdinetakoak, batzuk zentralizatuak eraikin batean, beste batzuk ez. Bai uste duguna hor geratu zela dena eta berez karpetazo bat eman zitzaiola gaiari. Emendakin honen bitartez eta partida honen bitartez, planteatzen dugun partida honen bitartez edo zuzenketa honen bitartez, uste dugu emakumeen etxeari, Getzoko emakumeen etxeari bultzada berri bat eman zaiola. Izan ere, esan dudan bezala, azken finean tresna eraginkorra da, eta kasu honetan, eta jendarteak egunero erakusten digun bezala, berdintasuna lortzeko beharra daukagu, eta hori uste dugu beste urratz bat izan behar dela. Inazio Uriarte. Bai, zehazteko harrik. Proposamen bat gehiago zehaztearen aitzakia ezetza emateko zeuek jarri duzu emai gainean, ez udal gobernuak. Hori zeuek, hasierako interbentzioan zeuek jarri duzu emai gainean, eta gainera horrekin lotuta iruzurraren asuntoa jarri duzu tartean. Beraz, zeuek proposatu duzu hori, argudio hori, eta zuek aitzaki hori erabili induzue. Nik ez dut hori mai gainean jarri. Nerea Ijarrubia. Ez dugu aitzakiarik erabili, arrazoi politikoak erabili ditugu, eta nik esan dudan bakarra izan da, ea zergatik, zehaztasun gehiago alko genukela gure proiektuan eta gure emendakinean azaldu, baina esan dudana izan da, baliabide tekniko nahikorik ez daukagula. Zuek badituzue aldiz, eta zehaztasun hori ez duzue egiten.
Bosketara pasten gara, beraz gogoratu azken batean EH Bilduk aurkeztutako San Martinen eraikuntzaren inguruko zuzenketaz aritzen ari garela, eta beraz horretaz bozkatu egingo dugu. Zuzenketaren alde, EH Bilduk eta guk getxo, abstentzioak, aurka, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra, beraz bertan bera geratzen da, eta Ciudadanos ere bai, beraz bertan bera geratzen da zuzenketa, eta nola zuzenketa guztiak ez diren onartu, jungo gineteke bozkatzera hasieratik maigainan jarritako proposamena. Beraz, gai zerrendan agertzen den proposamena. Beraz, proposamenaren alde, barkatu? Galdera bat, proposamenaren inguruan ez da egongo eztabaidarik? Zuzenketak eztabaidatu ditugu, baina ez proposamena, bai, izan daiteke, bai. Vale. Inork eskatzen baldin badoitza. Oier Iturralde. Bai, proposamenaren inguruan gure iritzia imaginatzut oso argia dagoela jada, emendakinetan argi geratu denez, ez dugu onartzen, zeharkako kreditu gehigarri hau, ez dugu inondik inora onartzen, horregatik gure emendakinak, eta horregatik emendakinetan aipatu izan dugun bezala, eta oraintxe bertan gure kiden nereak aipatu duen bezala, zehaztasunak eskatu izan dizkiogu udal gobernu hori, berak baliabide teknikoak baituelako horretarako, guk ez ditugunak. Horrez gain, aipatu baita ere, nagusien etxearen, eguneko zentroaren eta emakumeen etxearen inguruan gure aldarrikapenak egiten jarretuko dugula, baina hori bakarrik, horren behar izana ekonomikoki asetu beharko litzatekela, eta aipatu diren 500.000 euro horiek justifikatzen direla lehenengo fase bezala. Lehenengo fase bezala. Eta esan bezala ez dira zifra hutsak. Goizetik gauera buru hartzen zaizkigunak. Baliabide teknikorik ez daukagu hori aletzeko, udal gobernuak baditu eta ez ditu mahai gainean jartzen. Inazio Uriarte. Kasualitatez kreditu gehigarri honetan zehaztasunak agertzen dira. Fase 2 urbanización Santa Eugenia, ampliación de su... 55.000 euro, aipatzen dira, 60.000 euro, baina gero jarraitzen dugu Kulunkak, Plazak, Romoko Kulturetxea, 19.000 inguru, beraz ez esaten diezue Kulunka horiei. 21.000 orga, Romo Kulturetxerako Biarbel digital, Romo Kulturetxerako liburuak, kortina bat, musika eskolan, eta bar luze bat. Beraz nahiko zehaztuta dago, naiz eta zuek ez esaten duzuen. Paula Mieba. Alkate jauna. Bueno, no voy a Ez dut erantzungo horri. Hau da, ez dut erantzungo Kulunkak ezetz. Ez ditugula babesten diozuen horri. Ez da onartu guk egindako ekarpena, batera egindako ekarpena intzuzen ere, eta lehen esan dugun bezala, guk uste dugu ez dela kontuan hartzen gure udaleraikinetan inbertitu behar den guztia. Eta horregatik ez dugu hasierako proposamena babestuko. Eta ez gara gehiegi luzatuko udal gobernuaren kudeaketari dagokionez. Jadanik ezagutzen dugulako. Haiek inbertitzen dute baldin eta argazki ona emango badie horrek, gero boskak eskuratzeko, baina gure galdera da. Noiz pentsatuko dugu herritarrengan, noiz pentsatuko dugu horiek edo gobernu taldeak bezala pentsatzen ez duten herritarrengan? Lehentasunak aipatu dituzue, baina ironikoa da, izan ere, banakapena azaldu du Inaziok, eta kreditu gehigarri horretan sartzen da oso ondo laburtzen duen bat. Kortina de aire deritzona, 6.000 euro, hori da lehentasuna, bai, oso ondo. Bosketara pasatzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularrak, eta parkatu, Ciudadanos, ez. Abstentzioak, Ciudadanos, aurka, guk getxo eta EH Bildu, beraz, honetzita geratzen da proposamena, eta hurrengora pasatzen gara. 79. puntuan hain zuzen, getxo txukun, Santana programako jarduteketarako kreditu osagarria honesteko proposamena, idazkari jauna. Batzordaren proposamen hau da, honesteak igarrizko kreditu emateko espedientea, 2018-29 200.000 eurokoa. Eta da, azpegitu eta erigintza, garritasuna eta hiritarren parte hartzea. Inazio Uriarte.
Mila esker, Paula, borratxaekin. Puntu honetan, eskerrik asko alkate joana, gardentasun eta hiritarren parte hartzea, Santa Ana auzoan Getxotxukun parte hartze prozesua burutu egin zen, eta horren ondorioz hurrengo kreditu gehigarriaren proposamena. De los 200.000 euros habilitados para el proceso participativo Getxotxukun, 200.000 euros zeuden gaituta Getxotxukun prozesu parte hartzailea burutzeko, eta 167.000 euro izango ziren Bidebarrieta kalea berritzeko, Amaia eta bai bide bitartean, eta horretan plataforma bakarra egongo lirateke. Eta beste 23.000 inbertituko lirateke berrikuntza batzuk egiteko. Ibon Rodríguez, tienes la palabra. Doala, batez be gobernu taldearen ikuspuntutik, donde bas manzanastrego joku horretara egiten, orduan nik horretara ere jolastu nahi dut. Orduan honetan gure jarrera azaldu horretik, bai nahiko garbi utzi nahi dizut, hainbat gauza, zuk botatzen dituzunak, besteen eskaziak balira bezala, eta batez be zuen eskazien isla direnak. Agian, galderak egite ditugunean, 5 hilabete ez bazen dute emango hiek erantzuten, denbora gehiago izango gerituzke proposamenak itxeko. Bakarrik agian, baina agian hori izan daiteke. Guk aurrekontuen inguruan eta diru partiden inguruan, zuen gardentasun ezagatik, abenduan erregistratu genituen hainbat galdera eta maiatzean erantzun dituzue eta ez behar bezala. Gero, esaten duzu 500.000 euro jaia, 500.000 euroen jaia, ez da 500.000 euro, behitxu, diru zaintza gerakinean 8 milioi euro inguru geratzen dira. Eta hori kontuan hartu ditugu, eta fazek hartu ditugu gauzak, eta badakigu, lehen aipatu izan diren eraikinak, eta badakigu gero datorren kontua, diru gehiago beharko duela, baina lehenengo urtean ez da guzti hori erabilial izango. Beraz, horri ardurari erantzuten dio. Eta hortaz aparte ontsegoa zen, aipatu zuen Getxotxukun horretarako. Egia esateko, abstenituko gara. Batez be abstenituko gara, baina ez esateko arrazio asko daukagu. Orain bi adibide eman dituzu, edo esan duzu zertan gastatuko diren 200.000 euro horiek. Orain arte jakin ez ditugunak. Baina, klaro, kontuan izateko, abstenituko gara, baina kontra bozkatzeko arrazoi nahikotzu daukagu. Batetik, Getxotxukun zelan dagoen planteatuta. Zelan Getxotxukunen parte hartzea mugatzen zaio, Getxostar askori, beraz oso mugatua da. Baina gero atzerapena. Hemen ekartzen duzue Getxotxukun zuen kudeaketaren eredugarri izango balira bezala, baina ezke Getxotxukuneko partida hau, prozesu hau, 2017ko ekainaren 4an bukatu zan, ia duela urtebete. Urtebete beranduago datozkizue ona gauzak egiten. Eta bi proposamen aipatu dituzu, baina ezke 624 proposamen egon ziren Getxotxukun horretan, Santanakoan. Aur parke Astali, Kalistenia parke Astali, aparkatzeko lekuak handitu, parterra konpondu, oinezkoen pasabide gehiago jarri, zuek bi aukera dituzue. Zelan aukeratu dituzue bi horiek, guk nahiko garbi daukagu. Azken finean, gure ustez, zeuek Getxotxukun, herri partaidetzaren mozorroaren azpian, bilatzen duzuena, azken finean da, zuen proiekturako, edo zuen proiektu politikorako dirua bideratzea. Eta ondo legoke bakoitzak azken finean gobernatzen duenean bere proiektua gauzatu nahi du eta horretarako dirua behar du. Baina iruzurrurik ez egin, orduan, eta iruzurra bai, orain esaten dut iruzurra. Getxotxukun erabiltzen duzue partaidetza hitzaren azpian, eta herri partaidetzara askoz be garrantzitsuagoa da horrelako mozorroekin ibiltzeko moduan. Baina, egia esaten badu ere badauz beste arrazoi batzuk badauz, honi ezetza ez emateko eta zehazki dira 624 arrazoi. Aipatu ditugun 624 arrazoi. Auzotarrek eginiko proposamenak. Eta agian, zuek gobernuari eta ointze, beraiek esaten dute ez direlako gobernukide, baina itxu egiten diote hemen, zuek egiten dizkiozue proposamen guztiei. Beraz, zuek Eusko Alderdi Jeltzalea, PSek eta PPek osatzen duten gobernuari eskatuko genioke herri partaidetza horren, ez dakit, erderaz ligeramente edo izango litzateke ez erabiltzea. 200.000 euro eskatzen duzue, hemen agian ere hemen, eta hauze horrek batez be Santana auzoak daukan ahaztura gainditzeko
eta batez be, herritarrek eginiko 624 proposamen horri erantzuna emateko, benetako erantzuna eta zuen interesen menpekoa, beharrezkoa lirateke beste 500.000 euro jartzea. Eskerrik asko. Beraz, bozketara batzen gara. Susana Andoio. Eskerrik asko, alkate jauna, eta arratsaldeon guztioi. Lehenengo hitzaldian, nahiko labur arituko gara. Izan ere, galdera batzuk egin nahi ditugu. Izan ere, administrazio espedientea aztertu dugu eta ikusi dugu, zinegotziak esaten duen bezala, 500.000 edo 400.000 euroko bonu hori ez dago banakatuta, ez dago zehaztuta, ez dakigu zein den materia, arloa, ez da beste alderdi batzuk ere. Gauzak horrela, guk galdetu nahi dugu zein arlotan eta zein sailetan egin den proposamen horien, txosten hau da non aztertu dira herritarren proposamen horiek. Eta nola egin den hautespen prozesu hori, baina bai, hemen baditugu sorpresa asko. Ez da espedienterik aurkeztu, beraz ezin izan dugu informazio hori ezagutu, eta informazio hori hemen jakin izan dugu, plenoan. Beraz, ez dakigu nondik ateratzen diren proposamen horiek. Proposamen horiek azaltzen dira hemen, baina ez ditu inork egin proposamen horiek. Proposamen asko egin dira hondakinak kudeatzeko, urbanismoari lotutako proposamen asko egon dira, aparkalekuarekin lotutakoak, auzo hori oso abandonatuta dagoelako eta soilik hauteskundeak baino lehen bizitatzen delako. Beraz, guretzat harrigarria da informazio hori osoko bilkuran ematea. Aurretik ez dugulako horren inguruan hitz egiteko aukerarik izan. Arratsaldeon, por intentar... Osoko bilkura hau nahiko nasgarria izaten ari da eta argitzearren gustatuko litzaidake esatea aurrekontu partida bat da eta prozesu parte hartzaile baten ondorioz ezarri dugu partida hori. Getxotxukun da prozesu hori eta horren bidez lortu nahi dena da obra txiki batzuk identifikatzea eta antzematea kasu honetan Santa Anan. Baina ez da bakarrik erabiliko partida hori atontzeko, hau da auzoa atontzeko. Diru gehiago erabiliko da, baina 400.000 euroko kreditu gehigarria behar da bertan esku hartzeko, eta bai, argi dago, esan den bezala, askoz gehiago antzeman dira, eskaera gehiago egin dira, eta premia gehiago identifikatu dira. Hori argi dago. Adibidez, auzoan ikus daiteken bezala, eta auzora bagoaz, oinezkoentzako pasabide batzuk egin dira, espaloiak zabaldu dira, gurutzagune batzuk zabaldu egin dira. Eta Inaziok esan bezala, kontua da, esku hartze txiki horietako batzuk islatzea, adibidez, ingurunea hobetzea, ekipamendua hobetzea. Hau da, ambulategira doazen pertsonak erraztasun gehiago izango dituzte oinez joateko eta sarbidea errazagoa izango da bai ibilgailuentzat, bai oinezkoentzat eta autobus geltokiari dagokionez, bai aldarrikapen bat da, eskari hori eginda, ekarpen horien artean dago eta horiek izan dira bi simbolo aukeratu dira bertan, hau da, gune horretan egin beharreko esku hartzeen artean. Hauek dira proiektuak, ideiak eta partida desberdinak esartzen ditugu proiektuak garatzeko. Baina hori desberdina da eta hau beste gauza bat da. Hau da, partida bat daukagu idazten hasteko proiektu hori. Izan ere, proiektu horren ondorioz obra bat egingo da eta horretarako urtebeteko edo 2 urteko epea behar dela. Nik uste dut oso eztabaida nasgarria izaten ari garela hemen. Ez dakigu ideiarik daukagun, aurrekonturik daukagun, baina gauza desberdinak dira. Aurrekontua da tresna gero ideiak edo proiektuak garatzeko. Eta kasu honetan, Getxotxukun esan bezala ez da hau bakarrik. 400.000 euroko partida hau baino askoz gehiago da. Ez dakit zein den partidaren izena, bai hemen jartzen du 400.000 euro inbertituko direla Getxotxukun programan, beraz, ni ez nago nahaztuta. Eta nahaztuta banago da, ez daukadalako informaziorik eta osoko bilkunen ezagutzen dudalako horren edukia. Eta hemen dakidalako zertarako erabiliko den partida hori. Nik galdera batzuk jaso ditut hemen, jakiteko nork egin duen hautespena, zeintzuk diren jarraitzen diren irizpideak, horiek aukeratzeko eta besteak baztertzeko, bilakaera txostenik idazten ote den, eta justifikatzen ote diren hartutako erabakiak eta
proiektuak, gardentasun atarian argitaratu ote den, Getxo Txukun programan egiten dena, eta herritarrei helaraziko zaien zer egiten den. Hau da, ez da txostenean adierazi zeintzuk izan diren proposamen horiek, ekarpen horiek eta zaien arabera sailkatu dira. Baina, bai, ikusi dugu oso garrantzitsua dela aparkalekuarena, ambulategiaren sarbidearena, baina beste asko ere oso garrantzitsuak dira. Beraz, nik ez dut ulertzen, osoko bilkurara etortzea informazioa ematera. Nola ez gara nahaztuko? Arregi jauna, erdizka daukagu informazioa eta herritarrek jakin behar dute denok ez ditugula bitarteko berberak eta gainera ez ditugula informazio edo edabide berberak. Eta hori da zuek gardentasunari buruz daukazuen ikuspegia. Amaia Agirre. Bai, arratsaldeon. Bueno, Getxo Txukun se hace una devolución. Getxo Txukunen itzulketa bat egiten zaie herritarrei, batez ere burutzen den auzoari ematen zaio informazioa. Kasu honetan, Santa Ana auzoari eta tritiko bat egiten da, imprimaki bat edo liburuki bat argitaratzen da, jasotzen dira bertan ekarpen guztiak eta ekarpen batzuk zergatik egingo diren eta beste batzuk zergatik ez diren egingo. Oraintxe bertan ari gara hori egiten eta horregatik esarri da orain aurrekontuan kreditu gehigarri hori. Ibon Rodríguez? Nik arregi esango nioke, olako nahaztea ez badu nahi, hobe daukala igual taldeko batzuekin hitzeitea. Berak nahiko ondo azaldu dointze zelan obrak egiten dira fatzeka, zelan aurre ikusten den dirua, eta zela ez da dena batera gastatzen, eta hori azaldu nahi izan diogu ere momentu batean Inazio hori, baina jakin badakigu bakoitzak hemen botatzen dituena nahi duenean, eta edo zerren inguruan. Guk oso garbi utzi dugu Getxo Txukunen inguruan daukagun kritika, eta hori da mantentzen dugun kritika. Ez dala benetazko parte hartzea, ez dakigu nork erabakitzen duen egiten diren proposamenen artean zein den egokia eta zein ez, zuk aipatu dituzu ointxe bertan egin diren ekitaldi batzuk, segurazko egin dira, baina Getxo Txukuneko web horri aldean, zebadago ere, ez daude jarrita, egin direnak eta gauzatu ez direnak, adibidez, eta hori gardentasuna litzateke, beraz guk ez dakigu, Susanak esan duen bezala, zer egin den eta zer ez den egin. Eta zertan gastatuko den diru hau, lehenengo albistea izan dugu Inazioren solasaldian pleno honetan. Lehenengo albistea. Beraz, nahi baldin baduzue, eta hori behin baino gehiagotan esan dugu, nahi baldin baduzue gardentasuna eta konpromisoa eta hobesten laguntza gardentasuna izan dezazue. Esan, hau gastatuko dugu honetan eta esango dugu bai ala ez, baina zein da zuen jarrera denak batera biltzea eta sartzea horrela gero Inazio badauka aukera esateko, honi esaten badiozu ez, esaten diozu honi ez, horri eta beste guztiari. Eta kasu honetan, Getxo Txukun zelan kudeatzen duzun, ez zaigu gustatzen. Ez dugu ontzat ematen. Ez dugu benetako partaidatzea dela ontzat ematen. Getxo Txukunen egiten denean batetik, Getxoztarraskori mugatzen zaie parte hartzea. Bestetik, erabakiak ez dituzte herritarrek hartzen, baizik eta gobernu taldeak berak ezarritako irizpideen arabera. Irizpide horiek ez dakizkigu. Horiek dira, Getxo Txukuni egiten dizkiogun kritikak. Eta abstentziora eramaten gaituzten gauza bakarrak da herritarrek egin dituzten proposamenak diru gabe ez ustea. Hori da, abstentziora eramaten gaituzten gauza bakarra, baina ez dira nahiko olako opakotasunarekin baiezkoa emateko. Eskerrik asko. Susana Doio. Pues un poco más de lo... Gauza bera esango dut. Amaiak esan du, auzokidei esango zaiela, baina auzokideek badakite. Kontua da, nork hartu du erabaki hori. Informazioa emango zaie, zer egingo den esango zaie, baina ez dute jakingo nork erabaki duen, eta guk ez dakigu hori. Eta ez daukagu aukerarik esku hartzeko termino bat dago hortik, transaparentzia deitzen dena, eta nik uste dut oso lotuta dagoela hemen gertatzen denarekin, eta erabakiei dagokienez, alderdi politikoek eta herritarrek, ez dugu lertuko zergatik erabakitzen diren horrela gauzak, zergatik erabakitzen den hau egitea, eta horregatik gu abstenituko gara. Bosketa batzen gara beraz, proposamenaren alde, Jeltzaleak, Sozialistak, Alderdi Popularra, abstentzioak, zuk ere alde, Ciudadanos ere alde, abstentzioak, EH Bildu eta guk Getxo. Beraz,
onetsita geratzen da proposamena eta aurrengora pasatzen gara. Aurrengo puntuan, 80. puntuan hain zuzen, 2018ko parte hartzea aurrekontuetatik eratorritako ekintzak egiteko kreditu osagarria onesteko proposamena. Puntu honetan ere, Bilduk udal talde politikoak aurkeztutako zuzenketa bat dago, beraz, idazkari jauna lehenengo irakurketari egingo diogu aurre. Proposamena da, onastea gehiagrizko kreditu emateko espedientea, 2018ko 30, 1.055.000 euro duela aurrekontu partida hori lotuta dauela. Azpiegitura eta irigintzak gardentasuna eta hiritarren parte hartzea. Esan dakoa, Bilduk badauka aukera irakurtzeko bere zuzenketa. Ibon Rodríguez, zurea da hitza. Euskal Herria Bildu udal talde politikoak honako zuzenketa aurkezten dio osoko bilkurako 80. puntuari. Gehigarrizko kreditua emateko espedientea 2018/30 zenbakidunari 2018ko parte hartzea aurrekontuetatik eratorritako ekintzak egiteko kreditu osagarriari. Zuzenketa 5.000 euro gehitu getzostarrak izeneko ordainketa fidelizazio txartela getxon indarrean jartzeko azterketa egin ostean, eta salerosle eta salerosleen elkartekin prozesu parte hartzaile baten ondorioz. Dirua honetako partietatik jasoko genuke. Diru zaintza gerakina gastu orokorretako. Zioa, gure herriko kaleek bizia behar dute, eta dendak izten diren heineak, lonjak usten diren heinean bizia iez egiten die. Egoera larria da, benetan larria, garrantzitsua da negozio berriek ekartzea, baina are garrantzitsuagoa, oraindik egun gure kaletan diharduten negozio guztiak zaintzea, bultzatzea, laguntzea eta indartzea. Gure ikuspuntutik ordainketa fidelizazio txartela ekimen ona izan daiteke. Getxo enpresa eta algortako dendekin kontrastatu dugu, beste dendari batzuekin ere bai, denek ikusten dute ondo, eta inork ez ditu eskutatzen izan daitezken zailtasunak. Baina zailtasun horiek izugarri leunduko lirateke udala proiektuaren sustatzaile eta bultzaitzailea balitz. Az dezala lanean, dendariei eman diezala abotza, erabakitzeko ahalmena eta jarditzala udalak bere ahalmen guztia herriko dendak zaintzen. Hori da gure proposamena, egun egiten diren gauzak osatzera etorriko litzatekeena, denon esfortzuak behar dituenak, denon konpromisoa. Gainera honek ahalbidetuko liguke guk nahi dugun komertzio eredua bultzatzea, sostengarria, aberastasun eta bizitza sortzailea eta hurbila. Guk eredua daukagu, baina denon artean eratu beharko da proiektua, ez gure eredua, batez ere, dendariekin prozesu parte hartzaile baten bitartez. Ezin ahaztu bestalde, partida honek diona, aurrekontu parte hartzailetatik eratorrikotako inbertsioak, eta bertoko eta tokiko ekonomia sustatzeko ekintza gehiago eskatzen ziren, 5. tokian kokatun zen eskaria. 4.527 puntu lortu zuen alegia. Egokia beraz, egokia eta premiazkoa gure dendak, gure dendariak oso egoera txarrean daudelako eta laguntza behar dutelako. Ignacio Uriarte. Kateana, eskerrik asko. Prozeso de... Aurrekontu parte hartzaileen prozesua izan da 2018irako eta gure helburua izan da 1.000.000 euro bideratzea jarduketa horietara. 1.000.000 euro esan bezala bideratuko dira eta horiek dira burutuko diren proiektuak. Parkeak eta lorategiak hobetzea, 5.002 puntu, komun publikoak kokatzea udalerriaren puntu desberdinetan, 4.792 puntu, eta irisgarritasuna hobetzea igogailu bat instalatuz Aiboan. Eta 3. sailkatua izan da Aiboako igogailua, eta horren aurrekontua 900.000 eurokoa da, baina hori ezin da zatitu. Izan ere, 1.500.000 euro zehaztu dira, eta hori da proposamenean jaso duguna. Aurrekontu akordioa sinatu dugu gobernu taldeak eta Getxoko alderdi popularrak, eta horrek indartze ditu parkeak eta lorategiak hobetzeko partidak, eta beste batzuk ere, adibidez, komun publikoak kokatzeko, hobetzeko eta egokitzeko obrak babesten ditu horrek. Horrez gain, beste 1.000 euro bideratuko dira, 5.000 eurora heldu arte, eta horren bidez 7 komun publiko kokatuko dira. Bestetik, Bilduk 5.000 euro proposatzen ditu fidelizazio txartel bat sortzeko, eta hori prozesu parte hartzailean 5. postuan geratu zen.
proposamena zehazki izan zen jarduera gehiago egitea Getxon tokiko ekonomia sustatzeko. Egia esan, osoko bilkuran geroago txanda izango dugu Ciudadanosen mozio bat eztabaidatzeko. Izan ere, tokiko merkataritzako laguntzen mozioa deitzen da hori eta bertan eztabaidatuko dugu gai honen inguruan. Baina, nik esan nahi dut, kreditu gehigarriaren proposamen honen helburua dela 100.000 euroko konpromiso hori betetzea. Eta EH Bilduren proposamenari dagokionez, tituluaz gain nik uste dut ez dela gehiago proposatzen ez da ezer zehazten, baina bai, 500.000 euro esleitzen dizkio bere ideiari eta ideia honen gainean egindako aurkezpen publikoan esan zenuten zehaztasun guztiak emango zenizkigutela, baina gobernuan gauden taldeok ez dugu horrelakorik, hau da, azalpenik jaso. Nik ulertzen dut irakurri dudanagatik eta jaso dudan informazioagatik, bilatu dudanaren arabera, tituluaren arabera, merkataritza fidelizazioko txartel bat dela. Eta hori finantza erakunde batzuek urte askotan proposatu dituztenen antzekoak dira. Baina nik esan nahi dut, sustapen ekonomikoak sustatzen eta kudeatzen dituen diru laguntzetan 40.000 euro ematen direla Getxo bonoaren txat, eta horiek 40.000 euro bihurtzen dira, eta hori gastatzen da erosketetan udalerrian. Hau da, ondorio hori biderkatzailea da, eta zuzeneko ondorio biderkatzailea dauka, 5 euro lortzen dira inbertitutako euro bakoitzeko, eta guk uste dugu 1.000 eurorekin 500.000 euro lortuko genituzke. Eta guk uste dugu Getxo bono deritzona dela proposamenik eraginkorrena. Esan bezala, bi alderdi gaude gobernu taldean eta oraindik ez dugu azalpenik jaso. Asmoa bazegoen, baina EH Bilduk bertan bera utzi zuen bilera. Eta hori EH Bilduk egin zuen eta ez gobernu taldeak. Eta merkataritzari buruzko gainerakoa, mozioa eztabaidatzen denean esango dut. Mila esker. Enrique Olaso. Arratsaldeon guzti, nik lehenengo baten emendekainari buruz berba egingo dut, eta gero ostean, ezta? Emendekaina zuzenketaren inguruan ari gara eztabaidatzen. Bale. Argi dago, bueno, komentario txiki batzuk, alde batetik komertzioaren bultzatu beharra oso helburu importantea da, baina gure artean hitz egin dugu gaur bertan beste proposamena dago, ikusten dugu proposamen ezberdina dago zela. Hori puntu bat, ikusten dugu helburu importantea, baina proposamen asko atzean dituena eta pentsatu behar direnak. Bigarrena, baneukan jarrita, ez duzuela azaltzen ondo, baina orain ez dut botako argudio hau, bai ulertzen dut, zuen mugak eta hauenak ezberdina dira. Eta argi egon da aurrekoan. Ez da berdina zuek argitasun falta izatea edo gobernatzen duenak zehaztapenik ez emotea. Ez da bat ere berdina. Orduan zentzurretan ulertzen da ez argitzea guztia. Baina orain arte ere ikusi da, partaidetza gure artean momentu honetan dago, partaidetza kontzeptua dago degradatua. Eta hori da bultzatu behar duguna. Eta zuen proposamen horretan berriro nahasten gara, partaidetza prozesuekin egon den nahasketan sartzen gara berriro. Zuek aukeratzen duzue 5. proposamena, 4. proposamena airean geratu da, baina ez dakit 4 edo 5, importantena da dena eta horretaz gero hitz egingo dugu eta hor dago mamia prozesua eta Getxo txukun gauza bera oso ondo azaldu du Susanak, gauza bera, ez dakigu ze prozesua, ze gertatu den, nork erabakitzen du, horrek degradatzen ditu helburu importanteak. Eta horretaz, horrekin kontu zibili behar da. Gure kasu honetan, zuen proposamen honi emango diogu abstentzioa. Santiago zein zegoen lehenengo, Eduardo Gero. Bueno, nosotros, para comer... Azteko, ez diot gobernu taldeari arrazoia eman gai honetan, baina uste dut zuzen dabilela. Zuek ez duzue ondo azaldu, argi azaldu emendakin honetan, zertan datzan benetan txartel hori. Bai, enteratu ginen,
gainetik enteratu ginen edabideetan, joan den hilean proposatu zenutenean, baina hemen idazkian ez da benetan zehazten, ez dakigu neurria berbera izango den, hau da proposatutako berbera izango den, baina horrez gain gustatuko litzaidake esatea proposamen hau emendatzea ez dela bide egokia, izan ere teilatutik hasi duzue etxea, eta finantzatu nahi duzue prozesu parte hartzaile bat, baina logikoena izango litzateke nolabait, astea azterlan proposamen batetik, eta gero bideragarria dela ikusten bada, funtsak eman beharko dizkiogu aurrekontu partida bati fidelizatzeko, hau da, komertzioa, merkataritza fidelizatzeko, eta gero prozesu bat burutu beharko litzateke, sozializatzeko, eta publizitatea emateko. Behar bezala egikaritzeko plan hori, hau da, zuek proposatutako plan hori behar bezala egikaritzeko, baina berriz ere, uste dugu teilatutik hasi duzuela etxea eta aitzakia dela, hau da, osoko bilkuraren puntu hau aitzakia dela, aurkeztu ez diguzuen proposamena ekartzeko. Izan ere, hori ez duzue bestelako emendakin baten edo mozio baten bidez aurkeztu modu zabalagoan eztabaidatzeko. Beraz, nik uste dut ez duzuela ondo egin, eta guk ezin dugu alde bozkatu eta horregatik abstenituko gara. Mila esker. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Arazo bat dago osoko bilkura honetan. Hau da, proposamenak nahikoa edo nahikorik ez zehazten diren. Nereak hori esan du, exigentzia batzuk aipatu ditu, nola, noiz eta aurpegiratzen ditugu gauza horiek gero, arratsaldean zehar, baina merkataritzaren sektorea ezagutzen badugu, badakigu zer den fidelizazio txartel bat, ez da gehiagia saldu behar. Denok, merkataritza ezagutzen badugu, badakigu zer den hori. Gero, mozio bat dago, Ciudadanosen mozio bat dago, eta kortapega bat da hori, baina proposamen hori badago beste udalerri batzuetan, asko erabili da, eta aztertu behar da, baloratu behar da. Ados gaude, arazo horrekin, guk EH Bilduk eta guk ere aipatu dugu askotan arazo bat dagoela tokiko merkataritzari dagokionez, izan ere lokal asko itxi dira, Algortaren egoera penagarria da, aretarena ere bai, eta legegintzaldiaren edo urtearen hasieratik Alderdi Popularrak nahi zuen 2018 merkataritzaren urtea izatea. Eta horregatik erabaki garrantzitsuak hartu ditugu zentzu horretan, eta nik uste dut EAJak eta Getxoko alderdi sozialistak bat egiten dutela gurekin, behintzat alderdi batzuetan, eta hasi genuen horretarako erabakiak hartzeko prozesu bat. Tasei eta zergei buruzko erabaki bat hartu genuen, horiek murrizteko eta horrela saltoki berriak ezartzeko gure udalerrietan, kenkariak edo desgrabazioak lortzeko saltoki horiek, eta zenbait kreditu gaitu ditugu hilabete honetan, ekarpenak egiteko Getxo enpresarentzat, Algortako dendentzat, eta Getxo enpresaren arazo zahar batzuk konpondu ditugu, finantza laguntzei dagokienez, eta horrez gain baliabide ekonomikoak eman dizkiogu Getxo enpresari, Getxo moda berri bat egin dezan, eta nik uste dut erabaki onak hartu ditugula politika horietan aurrera egiteko, hau da merkataritza babesteko. Getxoko bono denda esarri zen Bizkaian, junteroa izan nintzenean, Getxo denda esarri zen horren ostean, eta nik uste dut politika hori ez dela nahikoa, bikoiztu beharko litzatekelako, baina hor dago, baliabide hori, eta hor egon liteke etorkizuna. Urrengo ostegunean osoko bilkura honetan aurrekontuak eztabaidatuko ditugu eta gobernu taldeak badauka konpromisoa, hau da EAJak eta sozialisteko daukate konpromisoa merkataritza eta saltokiak gehiago babesteko eta lerro artean beste proposamen batzuk daude, dagoena osatuko dugu eta merkatarien elkarteak babestuko ditugu eta eurek hartuko dituzte erabakiak haiek ezagutzen dutelako hoberen sektore hori merkatalgune bat sortu nahi dugu eta guk nahi dugu hirigunetan edo herrigunetan segurtasuna areagotzea, argiztapena hobetzea, aparkaleku gehiago egotea eta zenbait neurri hartuko dira merkataritza sustatzeko eta diru laguntzen lerro bat gaituko dugu. Mozioan hori aipatuko dugu eta horren bidez nahi duguna da 2017an esan bezala saltoki gehiagok aukeratzea Getxo euren saltokia jartzeko.
nik uste dut denok gaudela ados, eta EH Bilduren proposamena zuzena da, ona da, merkataritza sustatzeko, eta agian aurrekontua edo proposatutako zenbatekoa gehiegi dela, baina ondo dago, nik uste dut aurrekontu erabakian badaudela neurri asko, hori ez babesteko uste dugu ez dela gaur honetzi behar, baina bai etorkizunean izan ere merkatarien elkartearekin hitz egin behar dugu eta premia hori adierazten badigute, hori egin beharko genuke, baina orain arte dakigunaren arabera ez dute behar, baina agian etorkizunean beharko dute. Mila esker. Bueno, zeiatuko nahi lehenengo gauzak apurka erantzuten eta gero azaltzen. Zergaiti dago partida honetan sartuta, 2016 urtean Alderdi Popularrak egin zituen emendakinetatik ikasi egin dugulako. Aztertu ditugulako, ikusi ditugu zergaitik bota ziren atzera, erruan sartu dugu partida hau honetan, hurbiltasunagatik. Orduan, aurrekontu parte hartzailean aipatu izana ez da arrazoia. Da bidea atzera botatzea izan ez dadin. Hori lehenengo gauza. Ondoren, Inazio, bai, arrazoia daukazu. Guk esan genuen guztiekin partekartuko genuela, eta horretan ari ginen, de hecho, zeuekin egin genuen bilera deialdia, lehenengo bilera eskaria alderdien artean, zeuekin egin genuen. Claro, zure alderdi eta gure alderdiaren arteko harremanak deskonfiantza osatzen ari dira. Eta beste hainbat harreman bagen euskan bidean eta bapatean zeuek legitimazio gozoarekin aurkeztu zuen dutuen Alderdi Popularrarekin akordioa. Berez, ez gara joango zuen gana gure proposamenak aipatzera, zuek akordioa daukasunean Alderdi Popularrarekin. Ulertuko duzunez hori logikoa da. Aldiz, ez daukagu inolako arazorik hori aurkezteko. Gero Alderdi Popularrak aipatu ditu beraien akordioan gauza asko dauzela komertzioak bultzatzeko. Ikusi ditugu, baina bilatu ditugu, baina ez ditugu ikusi. Ideiak bai, aipamenak bai, diru kontuetan ez dugu ezebez ikusi. Eta gure ustez polizia ez da bide hori, eta gero, argi gehiago, ointxe aprobatu indira batzuk, ez dakigu nun jarriko dien. Eta ze gehiago, bai, egia da, elkartei diru laguntza ematen zaie. Ez dugu uste elkartei diru laguntza emanez, komertzia hobetu ingo dana. Eta Inazio segitzarren, ez da bankuek daukaten fidelizazio txartela bat. Esan genuen bere momentuan, baina aipatuko dugu orain. Badago mundu zabalean, nahiko arrakastatsu izan diren batezbe tokiko ekonomiak bultzatzeko, tokiko monetarekin lotutako esperientziak, denbora bankuek eta guzti horrekin lotutako esperientziak. Guk esperientzia horri, edo hoiek aztertu ditugu eta hoiei txartela irudia eman diogu. Baina konturatzen bazara, gure elmendakinean esaten dugu, guk proiektu bat daukagula horren inguruan, baina txartela hori nola eratzen dan eta zertan eratzen dan, salerosleek erabaki behar dutelako. Eta zergaiti 500.000 euro, gure ustez txartela horrek benetan arrakastatzua izateko udalaren laguntza behar duelako. Eta udalaren laguntza hori proiektu parte hartzailea, parte hartzeaz, martxan jartzeaz aparte, izango litzateke adibidez ere programa informatiko bat eratzea horretarako, edo eta izango litzateke ere txartelak egitea. Berez, guztiz justifikatuta dago. Eta kontua da hori, zirkuito lokalak sortzea, herritarrak barneratzea, herrian erosteko konpromesua areagotuz, komunitate konpromesua areagotuz, komertziante eta salerosleen konpromesua areagotu eta beraiei lagundu, baina beraien konpromesua ere eskatu, hasieran udalaren parte hartzea beharrezkoa litzateke, baina ondoren elitzateke horren beharrezkoa, eta guztiaren gakoa izango litzateke komertzianteen beharretan. Eta komertziantek izan beharko lukete erabakitzeko ahalmena. Momentu honetan, zuk aipatu dituzu banku txartelak hor erabakitzeko ahalmena banketxetan dago. Kontu honetan, izango litzateke komertziantengan egongo litzateke erabakitzeko ahalmena. Erabakitzeko zeinek egin dezake txartelarekin bat eta zeinek ez, segun ze eredu mantentzen duten. Azken finean, gure ustez, hemen dagoen arazoa, da eredua. Komertzio eredua. Zuei asko betetzen zaizue ahoa komertzioa bultatzen duzue izatez, baina zuen alderdiak bai Leioan, bai Berangon, gure dendarien kontrako ekimenak bultzaten ditu, eta zuek isilik mantentzen zarete. Gure ustez, orain arte egiten dituzuen ekimenak, ez dituzte ezer konkreturik eman, eta agian, indarrean daukazun plan estrategiko horrek, agian, eman ditzake bere emaitzak, baina noiz,
Egun lanean ari diren dendariak oraintze behar dute laguntza. Oraintze, ez 5 urte barru, igual 5 urte barru ez daude hor. Oraintze behar dute laguntza. Oraintze eskatzen dute laguntza. Eta oraintze esaten dute, hainbeste eskaparate gutxiago jarri udalaren aldetik, erakunden aldetik, eta benetako laguntza gehiago eskatzen dute. Eta bide horretatik, eta txartel honekin oso ondo sartu daiteke, bide horretatik dator getxobonoa adibidez. Getxobonoa bai izan daiteke, erabil daiteken eredu bat, baina hori indartu egin behar da. Eta horretarako, eta zein da gure proiektua galdetu induzue, oso argi. Tokiko txanpona bultzatu, zirkuito lokalak bultzatu, konpromesua denon artean bultzatu, komunitatea eratu, baina horretarako hori da gure proposamena. Baina honetan, eta horren inguruan gehien dakienak dira salerosleek. Horregatik esaten dugu, jar dadila martxan, prozesu parte hartzailea beraiekin, ekimen hau martxan jartzeko, eta badakigu, zer nolako erantzuna ematen dion gobernu taldeari, honen inguruko proposamen guztiari esanez. Oso ondo, gero onartuko diguzue, baina birritan, onartu da hemen, birritan, onartu da plen honetan, komertzioari inguruko azterketa maila bat, bukatzen dut, azkenengoa PPK proposatutakoak, eta ez duzue ezer egiten. Beraz, hortxe daukazue azalpen guztia. Orain, bozkatu ezakezue nahi duzuena. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Es una pena, decía que... Pena bada. Ez naiz sakonean eztabaidan hasiko EH Bilduren zuzenketari dagokionez. Ze hemen proposatzen den kreditu gehigarria, berriro diot, prozesu parte hartzailearena da, eta EH Bilduk gauzak nahazten ari da. Publikoki egin zen €1.000.000 bideratzea parte hartze prozesuei, eta hori areagotzea, esan behar da, prozesu hori oso ondo egin dela, 2 fase egon dira, lehentasunak ezartzeko bozkak egin dira, bozka ugari jaso dira, eta partida bakoitza esplikatzen ibili gera, eta bilera zehatzak egin ditugu, komunikazio alorrak eta zinegotziak bertan zeudela. Beraz, 2 aurrekontu parte hartzaile prozesu gauzatu dira, eta konpromiso hori betetzeko ekartzen da ona €1.000.000 hori. Eta lehen esan dudan bezala, parkeak eta lorategiak hobetu, irisgarritasena hobetu, aiboan, eta bar, eta bar. Eta zuzenketa horrekin, zehazki, esan beharra dago, EH Bilduk proposatzen duen neurria, aztertu daitekela, baina beste askoren artean, eta argi daukagu. Baina nik ikusten dudana da, neurri hori 500.000 eurorekin lotzea, hori neurriz kanpokoa dela. Ze getxobonoan adibidez, inbertitzen den euro bakoitzeko 5 euroko eragina dauka. 30.000-tik 35.000-ara pasatu gera, eta dagoeneko esleitu dira 40.000 euro getxobono horrentzat. Partida hori areagotuz, eragin multiplikatzaile hori nabaria baita, hori agian interesgarria izan daiteke. Beste mozio batean hitz egingo dugu horretaz. Beraz, ez dute gutxietsi nahi proposamen hau, baina ikusi behar litzateke esplikazio sakonagoa, xeheagoa beharko litzateke. Segurazki, akordio filosofia bat erdiatzi daiteke printzipio hoietan, tokiko ekonomia, tokiko merkataritza, familia ekonomia, gehitxon 950 daude, eta hortxe diraute, eta merkataritza gainbehera doala esaten den bakoitzean, eta hainbat taldek esaten duzue, pena handia hartzen dut. Hirugarrentzat agortuko dut, honekin bigarrenarekin jarraitu du. Lotuta. Claro que hay comerciantes que lo están... Bai, noski, merkatari asko gaizki pasatzen ari dira. Ze kasu askotan esan dudan bezala, oso sektore feminizatua da, merkataritza minorista, bakar
lan egiten duten pertsonak, eta guk elkarteetan biltzea sustatzen ari gara, ze horrela tresnak eta aukera gehiago izango dituzte. Eta enpresa bat daukagunean, egin behar diren gauzak, adibidez, langileen kontuak, banaketa, salmentak, dinamizazio kanpainak, erosketak, horiek denak elkartuta egin ditzakete, ze etxaiak, arerioak, adibidez, arrakala digitala, internet, gero eta indartsuagoak dira. Eta, bueno, egin daitezke proposamenak egiteagatik, nork laguntzen duen gehiago merkataritza, baina horrek ez du ezertan laguntza. Neurri zehatzak eman behar dira, adorea eman, beraien ondoan egon, eta noski tokiko ekonomiaren kontu hori ez da EH Bilduk asmatua, gizarteak asmatu du, eta hiritarretako bakoitzak, eta gero bakoitzak banderatxoa eramaten du gehien komeni zaion lekura, baina gu ezkera horretan sartuko. Guk nahi duguna da emaitza ahalik eta onena izatea, eta horretan saiatzen gera gu beti. Gero, merkataritza neurriak landuko ditugu gero mozioan. Iván Rodríguez. Vamos a ver, porque es curioso que quieres discutir las medidas de comercio. Merkataritza neurriak exekutibak ez diren mozioetan eztabaidatu nahi dituzu, eta ez hemen gainera ez omen duzu zuzenketa hau zeratu nahi, eztabaidatu nahi, baina irakurri egin duzu. Fidelizazio eta ordainketa txartela onartzea, azterketa teknikoa eta prozesu parte hartzailea egin ondoren. Hori da zuzenketa, irakurri dezakezu nahi duzun bezala, baina hori da idatzita dagoena. Baina, esan dezakegu, merkataritza oso egoera honean dagoen. Kalitatezkoak direla, bai, zuzenketak eta gobernuaren zuzenketak eta proposamenak eragina izatea, hori zalantzan jar daiteke. Eta, arrakala digitala konpontzea aipatu duzu, eta 30.000 euro gozatu zenuten horretan, baina ez duzu konpondu. Getxobono areagotu nahi duzuela? Oso ondo, etzaigu gaizki iruditzen, baina jende gehiago tartean sartuta. Nik ez dakit nondik ibiltzen zeran zu pasaeran. Algorta erdigunetik, urtarriletik ona, 19 saltoki itxi dira. Datu hauek ez ditugu guk asmatu. Merkataritzaz gehien dakitenak merkatariak dira, salerosleak dira. Amesti kalean, gorantz doan horretan, nik esango nuke gutxienez 4 lokal badaudela utxik. Torrene kalean beste hainbat. Duela gutxi beteta zeuden, eta orain utxik. Eta askotan errotazio tasa oso handia da, eta hori seinale txarra da. Beraz, zergatik ez duzu hemen eztabaidatzen, eta ez gero. Diru hornidura eztabaidatu behar da hemen, baina gero mozio batean eztabaidatzen dugun bakoitzan esaten duzu, bale, ados, gero, baina gero ez da ezer egiten. Merkataritza mailak ez dira abian jarri. Eta gainera, merkataritza foroak ez dauka batere jarduerarik. Erabat hilda dago. Eta foro horren eraginkortasuna, merkatarien esanetan, hutsa da. Ez du asmatu? Inork ez du agatxo magikorik merkataritza nola sustatu, baina goazen beste zerbait pentsatzera. Eta zure hitzak aipatuko ditut, ze batzutan oso erraz jartzen dizkidazu gauzak. Esesko botoa ematen denean, esaten ari garena da, ez gaudela ados. Hori esan duzuzuk lehenengo puntuan. Amaitu, mesedez. Segituko du bestea. Que no quieres que nos gastemos 500.000 euros. Beraz, ezetz esaten badezu, esan nahi duzu, ez duzula nahi 500.000 euro gasta dezagun merkataritza sustatzen. Bai, zure teoria da. Guk ez daukagu batere arazorik zuekin hitz egiteko. Beste merkatariekin ere hala egiten dugu. Banko etikoarekin ere hitz egin dugu. Guk beharrezkoa denarekin hitz egiten dugu. Tokiko txanponen sistema eraginkorra da tokiko merkataritzaren eredu jakin bat bultzatzeko.
ez tokiko merkataritzaren itxura izan, baina multinazionalen parte diren hoiek. Beraz, Inazio, aplikatu ezazu, ezezkoa botatzen baduzu, horrek esan nahi du, ez zaudela ados. Beraz, zu ez zaude ados, prozesu parte hartzaile bat abiaraz dezagun, herri honetako salerosleen bi elkarteen babesa duen txartel hau abian jar dezagun. Hori da proposta. Eta gainera, are gehiago, uste duzu merkataritza primeran doala. Eta gainera, zehazki esan duzu, pena ematen dizula merkataritza gaizki doala entzuten diguzunean. Eta guk esaten dizugu, gero eta lonja gehiago daude utxik. Zer uste duzu, jendeak lonjak izen dituela oso ondo dijoazkielako gauzak? Galdetu jozu jendeari zertan laguntzen dioten zure neurriak. Amaitu, agortu dituzu irutxandak, behaz, beste norbaitek, Santiago Sainz. La verdad es que no tenía... Ez nuen parte hartzeko asmorik, lehenengo txanda zaratago, baina, bueno, aipamenengatik nik ere parte hartuko dut. Errespetu falta iruditzen zait, beste alderdi bat aipatzea, Eduardo, zure... Eta gainera, zertarako, da nire zuzenketak edo nire ekimenak kritikatzeko. Eta zuek berriz ez duzue ez da mozio triste bat aurkeztu tokiko merkataritza babesteko adibidez. Baina hori beste kontu bada. Berriro esplikatuko dut, ze agian euskara teknikoegi batean dago. Zuzenketa honetan zera proposatzen da. Prozesu parte hartzaile bat, oraindik ez dagoen txartel bat abian jartzeko. Baina hori ez da gauzatuko ez dagoelako gobernu taldearen planetan. Beraz, zuk zer babesteko asmoa duzu, benetan ez dut ulertzen. Beraz, etxea teilatutik hastea izango litzateke, eta guk ez dugun ez logikoa ikusten ez dugu babestuko. Zuek bai, bueno, oso ondo, baina zuek etzazue besteen lana kritikatu, zuek ez baldin badezu ezer ekartzen osoko bilkurara. Inazio hori esan nahi diot, bestalde, tokiko merkataritzaren etxaia izan daiteke internet, egia da aldez, baina baita ondoko udalerrietako merkataritzen arerioa ere, eta baita saltoki handiak. Hoien aurka egin behar dute borroka egunero, eta erabat, bueno, egoera asko zokerragoan egonik. Ez merkataritza bakarrik, industrian ere hori gertatzen da, inguruan, parke teknologiko berriak egiten ari direnean, edo enpresa talde handiak sartzen direnean, lehiakortasuna galtzen gara, auzokoen kontra. Ez baldin badegu garaiz erreakzionatzen, uste dut azkenean geratuko garela lotarako herri baten modura. Eskerrik asko, beste norbaitek. Bosketara pasen gara. Gogoratu, boskatuko duguna izango dela EH Bildu talde politikoak aurkeztutako zuzenketa. Ez goazela hasieratik aurkeztutako proposamenen inguruan arituko, baizik eta zuzenketaren arian. Beraz, zuzenketaren alde, EH Bildu, abstentzioak, guk, getxo, aurka, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa, parkatu. Zuzenketa eta juten gara hasierako puntuan maigainan jarritako proposamenaren inguruan eztabaida zabaltzen, norbaitek nahi baldin badu hitza hartu alde horretatik. Enrique Olaso. En el presente punto... Puntu honetan kreditu gehigarri bat onartzea eskatzen da, 1.055.000 euro bideratzeko, aiboan igogailu bat ezartzeko, komun publikoak ezartzeko, udalerriko hainbat lekutan, edo lorategiak eta besteak hobetzeko. Eta denak aurrekontu parte hartzailearen ondorioz, udal gobernuaren hitzetan. Baina hemen arazo bat dago, eta ez kreditu gehigarri horretan adierazten diren jarduketak. Baizik eta, bueno, izan ere begibistakoa da, gure espazio publikoak hobetzeko edozein neurri bezala, oniritzia jasoko dutela herritarren aldetik. Egingo den igongailua.
guk hori aldarrikatu dugu eta berandu doa eta egiteko dago eta mila bider esan beharko da hori egin behar dela. Nuestro problema está en tres. Gure arazoa 3 puntutan dago. Zer da parte hartzea? Zeinek dauka eskumena parte hartze hori diseinatzeko, eta noiz hitz egin dezakegu aurrekontu parte hartzailetaz eta parte hartze prozesua bera. Lehenengo puntua, zer da parte hartze prozesu bat eta aurrekontu parte hartzaile bat? Hemen kontua da parte hartzeari buruzko kontzeptu oso zabala daukagula eta borondate honez ados genezakela eta beste taldeekin mugatu genezakela naiz eta desberdintasunak izan, kontzeptu hori zer den. Baina gobernu taldeak tutelatutako parte hartze bat etzaigula onargarria iruditzen. Izan ere horrek herritarrei galarazi egiten die tresna eraginkor bat erabiltzea gure udalerria hobetzeko. Bigarren puntua, nork dauka eskumena parte hartze hori diseinatzeko. Logikoa dirudi pentsatzea plenoa baldin bada eskuduna horretarako. Alegia aurrekontu municipalak onartzeko, era berean, berak izan behar lukela eskumena aurrekontu parte hartzaile horiek diseinatzeko. Baina, zentzun hau ez da gobernu taldearen zentzuna, ze berea ez den eskudun bat hartuz, 2017ko uztailean gobernu junta batean onartu zuen herritarren parte hartzea arautzeko mekanismoak onartzeko araua aurrekontuak egite aldera. Guk ez genuen parte hartu irizpide hoietan eta guk dakigula ez da oposizioko beste taldeak ere eta ondorioz gaur bozkapean jartzen dugun kreditu gehigarria gobernu taldearen prozesu parte hartzaile hutsaren emaitza da eta ez da gurea, ez da beste taldeena ere. Beraz, eskumen irregulartasun bat dago hor eta horren isla da plenoaren osaketa. Parte hartze zinegotziak eta gobernu taldeak babestutako prozesu horrek ez dauka zilegitasun demokratiko nahikoa. Hau da, esaten da herritarrek parte hartzen dutela aurrekontu horietan, baina egiaz etzaile uzten diseinuan parte hartzen, etzaigu guri uzten diseinu horretan parte hartzen eta gugera gure herritarren ordezkari politiko anitzak. Horrek ez du horrela behar eta hortik dei egiten diogu gobernu taldeari hurrengo aurrekontuetan jakitun izan dadin prozesuaren diseinua osoko bilkurarena dala. Osoko bilkura osatzen duten zinegotziena eta ez parte hartze zinegotziarena edo tokiko gobernuko mailarena. Eta berriz ere gutxiesten balin badu osoko bilkura diseinuari dagokionez berriz ere epaitegietara jo beharko du eta hori mingarria da. Baina orain arte bide hori bakarrik izan zaigu gure parte hartze politikorako eskubidea bermatzeko. Eta 3. puntua azkenik. Etzazue uste ez zegunik zaila izan irizpide hauek eskuratzea. Harrigarria dirudien arren irizpide horiek ez daude eskuragarri aurrekontu parte hartzaileen webgunean. Hasiera txarra da, joko arauak ezkutatzen balin badizkiogu gure bizilagunei eta horrek gainera ezetsi egingo luke hiritarren parte hartzea. 4.2 eta 4.3 paragrafoetan hala ikusten da, baina irizpideetan jarraituz lehena B letran biltzen dena eta horrela dio irakurri egiten du. Komunikazio eta parte hartze alorrak jasotzen dituen ekarpenekin txosten bat egingo du eta 2/2016ko tokiko erakundeen legearen artikuluak dioenez, txostenari gehituko zaio. Baina txorten horretaz ez dakigu ezer. Duzu 5 minutuan, nahi baduzu hurrengoa agortu? Bai, agortuko ditut.
zure aukera da. En Aurrera. el informe que emitió el proyecto de... Aurrekontu proiektuan ez dago txosten hori. Ez da existitzen. Hau da, ez herritarrek, ez osoko bilkurak ez dute ezagutzen dagoeneko eginda behar luken txosten horik. Lehenengo irizpide horren C letran ikusten da nola uzten dituzten bazter herritarrak. Esaten da kontrola teknikoa eta ekonomikoa izango dela, baina ez dugunez txostena ezagutzen, ez dakigu, ez da ere norainokoa dan kontrol hori, edo eta alderdi tekniko-ekonomikotara mugatu den, edo aukera kontrola ere sartu den. Herritarren proposamenak bazter utzita, aintzat hartu behar da, lehenago, gure herritarren erabakia tutelatu egin behar dela, berriz ere gobernu batzordeak. Laugarren irizpidearen, laugarren puntuak dioenarekin bat. Ze hor erabaki behar da, zer sartzen den eta ez den sartzen aurrekontu proiektuetan. Bi gauza interesgarri daude hemen. Gobernu juntaren erabakia argudiatua izan behar da, eta bigarrena, eta erabakia aurrekontu txostenean sartu behar da. Gu dakigunez ez bat ez bestea. Ze ez dugu juntaren erabaki arrazoitu horren berririk eta gainera proposamenak ez zaizkio erantzi proiektuari. Beraz, kreditu gehigarriaren berri ematen balin badute, horren arrazoia zera da proiektua dagoeneko eginda dago eta jakitera ezagutzera emandako akordioan ez daude sartuta, hori da arrazoia. Beraz, gobernu taldeak onartutako irizpideak ezarri dira hor, eta horiek ez dira izan osoko bilkurak onartuak. Beraz, aniztasun politikoa ez da bermatu. Beraz, ezin dugu jakin, proposamen horiek dira gure herritarrak egindakoak edo ez. Eta gainera, ez zaizkigu uzten, naiz eta idazkariak abisua eman dien, txosten hori beharrezkoa dela, hala ere ez da agertzen. Hala dio Euskadiko tokiko erakunde legea. Oso antzekoa. Tampoco sabemos cuáles son los motivos y razones. Ez dakigu ez da ere zergatik aukeratu dituen proposamen batzuk bai eta besteek ez. Orain arte azaldutakoa aintzat hartuta, herritarrak behartzen ditu, baina ez tokiko gobernuaren batzordea osatzen duten alkate eta zinegotziak, zehaiek nahi dutena. Egin dezakete nahi duten parte hartze eredua ezartzeko, eta horrek ez du zerikusirik guken daukagun parte hartze ideiarekin. Beraz, hemen bidegurutze bat dago. Ditugu proiektu batzuk bultzatu nahi ditugunak, baina beste aldetik ikusten dugu era guztiz nahastua eta bideratu behar dela bestera baten. Orduan zer egiten dugu? Proposamen zehatz batzuekin guk eskatu ditugu proposamen horiek. Guk nahi ditugu proposamen horiek. Baina ikusten dugu bideetan... Laso jauna, agortzen ari zeraz bigarren txanda. Vale, mila esker, beste norbaitek. Eduardo Andrade. Gracias, alcalde. Eskerrik asko alkate jaunak, asko, kritika asko ulertzen ditut eta batzuekin ados nago, baina gauza bera esan nahi dut. Kreditu gehigarria honestea parkeak eta lorategiak hobetzeko, igogailu bat instalatzeko aiboan, irisgarritasuna hobetzeko eta komun publikoak kokatzea udalerriaren puntu eta gune desberdinetan. Aurrekontu erabakian zeuden batzuk, baina beste batzuk ez, izan ere 2009an alderdi popularrak aiboaren igogailua proposatu zuen eta horretarako ez dira prozesu parte hartzaileak behar jakiteko Getxoko auzokidek denbora asko eman dutela hori eskatzen, izan ere 2009an proposatu genuen auzokideak esatzen zirelako. Prozesu parte hartzaileak era batera edo bestera egin, azken finean guk hori badakigu, alderdiok badakigu, auzokidekin gaude harremanetan eta badakigu eurek nahi dutena. Eta komun publikoak eskatzen dituzte etengabe. Herritar guztiek eskatzen dituzte komun publikoak. Gaur,
honako partidu hau ekartzen dugu gauza garrantzitsu hauek burutzeko eta bai, oso ondo iruditzen zait kritika politikoa eta kudeaketa txarrarekin, hau da, kudeaketa txarra egiten dutenaren ideiarekin, ados nago, baina ezin da ezetz bozkatu kasu honetan. Nola esango diogu herritar bati kudeaketa horrekin ados ez gaudelako ez dugula hori babestuko Aiboako obren hasiera babestuko. Nola salduko diegu herritarrei hori? Bai, guk kasu honetan abstenituko gara onartzen dugulako lanak beharrezkoa diela, baina betikoan gaude. Lehen esan dugu, eta hauek Egoin Andradek esan duen bezala, aurrekontu, ustez aurrekontu, sinatu dute aurrekontu itxarmen bat, non dirurik ez da agertzen eta epeak ez da agertzen, beraz, erreza olako aurrekontu itxarmena sinatzea, ez un cheque en blanco, baina bueno. Claro, oin esaten da, dirua gastatuko dugu herrian komuna jartzen zenbat, nun? Bat, 12, 15, Aretan, Hondartzan, non jarriko dira. Hori da, leku guztien denbora osoan eskatzen ari garena. Osea, dirua eskatzen danean, zehaztu egin behar da. Eta lehen aipatu egin bada, ezin dala ona ekarri dirua eskakizun bat eta abar batekin, eta abar hori ez duelako ezer zehazten, ja ez da enparantza nola egingo dan, edo komunak nola egingo ziren, eta abar jartzen zuen, ba orain, komunak, bai, ados gaude, komunak jarri behar dira. Hombre, lehenengo igual, elegok etzarto, egun dauzen komunak ondo garbituko eta mantenduko bagenituzke. Adibidez, San Nikolas enparantzakoak, kasu. Baina, karo, eskatzen duguna, eta ez da inairraroa, eta gu azteniteko gara da, zehaztasuna. Que no vale decir que vais a poner baños. Ez da nahikoa komun publikoak esarriko direla esatearekin, baina zenbat balio du bakoitzak, diru asko gastatu dugu, 200.000 euro gastatu ditugu bankuetan, agian orain beste 200.000 euro gastatuko ditugu komun bakoitzean. Da, eskatzen dugun gauza bakarra, ez da oso zaila, eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Bueno, empezando por el final. Amaieratik hasita lehen esan bezala, 500.000 eurora arte komun publikoak instalatzeko, eta bai, esan dut, hori zehaztu egin dut. 2 berrituko dira eta bat moldatuko da. 80.000 euro balio du berri bakoitzak zehazki. Eta hori ez dut nik esaten, Joseba Arregik esan du behin baino gehiagotan. Eta horrez gain, gehiago zehatz daiteke, baina hortik hasita gustatuko litzaidake gehitzea eta Enrikeri esatea nik kritika tekniko hori edo kritika politiko hori, bai, onartzen dudala, baina nasgarria izan da eta ari bat hartu duzue, baina ari horrek ez du inora eramaten. Eta zuk esan bezala, asmoa badaukagu, hori epaitegietan eztabaida daiteke, eta hori zuek erabakiko duzue, askotan egiten duzuen bezala, baina aldea dago legegilearen eta betearazlearen artean. Gauza desberdinak dira, eta idazkariak txostenean ez du esan berak ez dakiela prozesu parte hartzailerik burutu ez denik, baina berak esaten du prozesu parte hartzailearen ondorioa ez egoela jasota zehazki aurrekontuen zirriborroan. Baina gaur ona ekartzen dena aurrekontua honetzi aurretik kreditu gehigarri bat da, eta horrek aurrekontua aldatzen du hain zuzen ere, eta honesten den honetzi bezain laster hori onartuko da, eta aldaketa onartzea hori aurrekontuan gehitzea da. Izan ere, hori egiten da aurrekontua izapidetu aurretik. Beraz, idazkariak egindako errekerimendua betetzen dugu horrela, eta berriz esango dut. Beraz, ez du esan prozesu parte hartzailerik burutu ez denik. Bai, badaki prozesu parte hartzailea egin dela, eta denok dakigu hori. Askotan, azaldu dugu, gainera bilera askotan, lehenengo fasea azaldu dugu, bigarren fasea azaldu dugu, eta ez hori bakarrik. Erraza da, webgunean badago emaitza, eskuragarri dago, eta puntu guztiak daude, eta proposamen bakoitzak badauka puntu bat esleituta. Eta hizkuntza nahiko erraza da, ulergarria da, zuk erabilitakoa baina ulergarriagoa gainera. Eta nik zehaztu ditu zeintzuk dira lehentasunak, eta hemen jasotzen dira lehentasun horiek, eta horietako batzuk edo gehienak jasotzen dira aurrekontu erabakian, eta aurrekontu aldaketak hor jasotzen dira batez ere inbertsioetarako, eta hori logikoa da, diru gehiago badago, hau da, diru sarrerako ohikoekin lortu dena baino gehiago badago, administrazio publikoak bete beharra dauka,
eta botere betearazleak udal gobernuak hori betetzen du. Hau da, inbertsioak esleitzen dizkio udal aurrezpen horri, eta beti egiten da hori neurtuz zein den betearazteko gaitasuna, edo urte batzuetako betearazteko gaitasuna zein den, eta ezin da beste era batera izan. Eta nola ez, €1.000.000 bat inbertitu zen, lehenengo fasean, bigarren fasean, eta 1.066 boska egon ziren. Ez dira gutxi eta ezin dira mespresatu, ematen du guk Getxok bai mespresatzen dituela horiek egindako prozesu parte hartzailearen deskribapen horretan, baina 1.000 boto baino gehiago egon ziren eta ez dira gutxi, nik ez nituzke horiek mespresatuko eta estatistikoki hori bada lagin zabala. Izan ere, udalerri honetako 16 urte baino gehiagoko biztanleriaren lagin ona da hori. Eta oso datu fidagarria dela esan dezakegu estatistikoki. Eta nik uste dut ezin dugula mespresatu prozesu parte hartzaile hau. Gukek egiten duen bezala. Mi esker. Ibon Rodríguez. Es cierto, 1.076 votos no es algo... Bai, egia da, ezin dira boto horiek mespresatu 80.000 garelako. 1.066 boto dira, baina 80.000 pertsona gara. Ezin badu hori mespresatu, ia 80.000 pertsonetatik, 500 boto badaude 5.000 pertsonetatik, nagusien etxeko kontsultan bezalazo, are gutxiago mespresa dezakegu, eta hori egin zenuten azkenengo informazio batzordean. Zenbateko eskatu zuten 500, 5.000-tik, eta kasu honetan ezin da mespresatu 1.066 pertsonen kopurua Getxoko biztanleriatik, bale, 30.000 pertsona dira, nik uste dut proportzioa nahiko desberdina dela. Eta prozesu parte hartzaileez ari garenean, eta hemen askotan aipatu dugu kontu hori, hau, iruzur txikia da. Zuek erabakitzen duzue zer bozkatu alden eta zer ez. Zer den teknikoki bideragarria eta zaintzuk diren irizpideak gauza bat teknikoki bideragarria izateko. Eta zeintzuk dira irizpideak, udal gobernuaren proiektuekin bat etortzea eta prozesu parte hartzaileak ez dira horretarako baizik eta herritarrak entzuteko, beti entzuteko baita guri gustatzen zaiguna esaten dutenean ere. Esan duzu hemen 7 direla, bale, baina gardentasun arazo bat dago, lehen esan duzu ezenekiela zer zen guk aurkeztutako txartela, baina zu gobernu taldeko kidea zara eta orain esan diguzu 7 komun publiko direla eta zertan gastatuko den dirua. 1.066 pertsona ez dira mespresatu behar. Niretzat pertsona bat bada kontuan hartu beharrekoa eta 1.066 bai bada garrantzitsua, baina 500-5.000-tik ere bada oso garrantzitsua. Beraz, parte hartzeaz ari zaretenean mesedez gogoratu esaten duzuen guztia. Izan ere, nabarmentzen duzuen zifra hori romokoa baino askoz txikiagoa da eta hori mespresatzen duzue sistematikoki. Beraz, prozesu parte hartzaileak burutu nahi badituzue, benetan egin prozesu horiek eta gustatzen ez zaizuena entzutean, mesedez, kasu egin horiei eta ez baztertu. Ez baztertu gustatzen ez zaizuena bozketatik. Izan ere, bakarrik usten diezue gustatzen zaizuenaren inguruan bozkatzea. Hau, beharrezkoa da. Baina nahikoa da, mesedez, ez eman horrelako lekziorik, nahiko aukera gutxi dituzuelako horren inguruko lekzioak emateko. Mi esker. Ez dakit mespresoa den hitza, guk ez dugu mespresatzen ezer, guk bakarrik triste jartzen gara ikusten dugulako partaidetza hitza erabiltzen dela zentzu era ezberdinetan, eta honetaz askotan hitz egin dugu. Bakarrik esan nahi dugu, hobekuntza bat egon behar dela, hobekuntza prozesu bat egon behar dela, partaidetza prozesuak izan behar dela, zer egin behar ditu, poderea eman herritarrei zatika, eta hori argi egin behar da. Eta horretarako, adibidez, pleno honek hitz gehiago eduki behar du, eta hori da proposatzen duguna. Adibidez, txostenak edo informeak egon behar dira behar den moduan. Adibidez, informazio eza baino, aukera batzuk, herritarrok proposatzen dituzten aukera batzuk entzen badira, argi eta garbi, izan behar da, informe baten jarrita segatik egiten den hori, eta ze irizpideak jarraituta. Gehitu aldira irizpide politikoak gure ustez ez.
Eta zuek argi eta garbi esan duzue hori egin duzuela. Eta prozesua argi eta nabarmena eta guztion eskuetan jarri behar da. Azkenean, partaidetza dago lotuta kontrol demokratikoarekin. Eta gure ustez, kasu honetan, egin dugun alegina, getxon egin den alegina, egin diren lehenengo pausoak kasu batzuetan izan dira askoz arrakastatsuak beste kasu batzuetan baino. Adibidez, bentakoa ikusten dugu nahiko ondo egin dela. Eta beste bi hauek getxo txukun eta partaidetza aurrekontuak ikusten dugu gabezi oso nabarmena daudela. Eta aurrera pausoak eman behar direla. Eta gu kritikoak izango garela horrekin. Eta zer egingo dugu? Gero gauza batzuetan ados gaudela? Claro, egin behar dela irritarron ibilbideak eta batez ere adineko personen ibilbideak errestu? Noski. Eskerrik asko. Txefo Aranda. No, recordar que estamos en un tema que es el tema de presupuesto. Gogoratu nahi nuke aurrekontuen inguruan ari garela hitz egiten, baina Enrikek ja filosofiara bideratu du gaia parte hartzeaz ari da, eta Enrikek gaztelaniaz esan duena, ez zait gustatzen, gaztelaniaz hitz egiten duzunean, ez zait gustatzen esaten duzuna, nahiago dut, euskaraz hitz egiten duzunean, zepillado hitza esan duzu gaztelaniaz, tutoretzapeko parte hartzea aipatu duzu, eta neurrira egiten ditugula proiektuak, eta gero eskumen irregulartasuna aipatu duzu, eta askotan egiten dugun bezala, eta esaten dugun bezala, administrazioarekiko auzien epaitegietara jo dezakezu, baina gustatuko litzaidake adieraztea lehenengo aurrekontua, hau da, milioi euroko partida bideratu zen 2016an aurrekontu parte hartzaileak bideratzeko, eta EH Bilduren babesa izan genuen abstentzioarekin, eta hori izan zen lehenengo aldia hori gehitzen genuela. 1.000.000 euro esan bezala, eta lehenengo fase bat, bigarren fase bat egin zen, eta azkenean irizpideak ikusi ziren. Aurrekontua ez da zepillado tekniko bat, gaztelaniaz esan duen bezala baizik, eta azterketa tekniko bat, bideragarritasun teknikoa eta ekonomikoa aztertzen dira. Eta argi dago proposamen hori ez dela izan behar eremu zehatz baterako, hau da, banku bat jartzeko eskatzen dutenean nire eraikinaren azpian jartzeko, hau da, esen hormigoiko proposamen zehatzik egin behar, ezin zen aukera hori albidetu, baina orain aurrekontu aldaketa bat dago eta herritarren proposamenak hartzen dira kontua, baina nola hautatu dira? Boska gehien jaso dituztenak dira. Opakoa dela? Bale, oso ondo iruditzen zait, baina kontua da, gai zerrendaren bigarren puntutik aipatu dugun bezala, ez daukagula aurrekonturik, oraindik ez ditugula aurrekontuak, baina orain kreditu gehigarriak ari gara boskatzen lehen genituen aurrekontuak osatzeko, eta ez badago aurrekontu orokorrik onetsita, da oraindik ez dugulako erabakirik lortu epearen barruan alderdi politiko desberdinekin. Orain dela 2 urte, elkarrizketak hasi genituen, bilera asko izan genituen, konpromiso handia eta lan handia egin genuen, eta azkenean akordio batera heldu ginen. Eta orain dela 2 urte, esan bezala batzuek ez zuten nahi izan, politikoki agian ez zitzaien interesgarria iruditzen, dena delakoa, proposamen bat egin zen udal gobernutik, baina haiek erantzun zuten eta proposamen batzuk egin zituzten orrialde batean, eta joan den urtean guk getxok erantzun zuen WhatsApp bidez, eta aurten abenduaren 21-etik ez du ezer erantzun. Eta osoko bilkura erabiltzen dute zenbait gauza leporatzeko, ez dakitze arrazoirengatik eta parte hartzeari buruzko lekzioak emateko. Horrez gain gustatuko litzaidake gogoraraztea lantalde bat dagoela, baina ez zaituztet gonbidatuko, bazaudetelako gonbidatuta, baina Rom arautegian aztertzen ari gara kontu batzuk eta ari gara eguneratzen edo saiatzen ari gara Euskadiko tokiko erakundeen legera egokitzen, eta gauza batzuk aldatzen saiatzen ari gara, eta aurrekontu parte hartzaileak horren barne daude, eta saiatzen ari gara hori gehitzen, hori hobetzen edo argiago idazten, sistematikoki jasotzen eta ez soilik gutxiengo eskakizunak betetzen. Izan ere, guk nahita
sartu genuen hori. Ez bakarrik gobernu edo hauteskunde programa zegoelako, baizik eta horretan sinisten dugulako. Hori gehitu genuen eta hobetzen saiatu gara. Lehenengo prozesua, bai, ezin hobea izan, akats batzuk izan zeuden, akatsak egon ziren, eta inorez da perfektua, baina opakoa dela, cepillado hitza erabiltzea, ez zaigu bat ere ondo iruditzen. Mi esker. Colindando. Ibon Rodríguez, azkenengo txanda. 2 minutu. Bai, zehaztapen batzu bakarrik. Gure 2016-garreneko aurrekontu akordioa aipatu zuen zefo bainik gauza batzuk argi eta garbitzunen ditun. Egia da gure eskaria izan ziren aurrekontu parte hartzaileak bertan sartzea, baina egia da ere, arrazoi teknikoez aparte, aurrekontu parte hartzaile horietan, arrazoi bat jarri zirela proiektuak baztertzeko eta zehala, arrazoi hori zala, gobernu taldearen edo akordio sinatu dugunon, garai hartan genuenon, proiektuarekin bat egitea. Hori izan arrazoi bat, eta horregatik justo momentu hartan guk gaitzetsi genuen proiektura. Eta hori ez dugu ahaztu nahi, hori esan egin behar da. Eta gero, hemen aipatzen duzu, ez direla aurrekontuak egon, ez talako akordiorik egin. Eta guk taldeari gogoratu diozu, abenduaren 21-tik zain dagoela. Guk abenduaren 19-tik zen gaude. Abenduaren 19an aurkeztu genuen iratziz, aurrekontuen inguruan gure proposamena. Horri, tarteka, olakon batean, erantzunak jaso ditugu oso zaila izango da, baina oraindik ez dugu inolako erantzunik jaso. Beraz, gobernuaren eskuzabaltasun hori aipatzen danean, hori ekintzetan gauzatu egin behar da, eta hori ekintzetan ez da gauzatzen. Y resumo en castellano, digo que cuando... 2016ko aurrekontuak aipatzean, bai, egia da, guk eskatu genuela prozesu parte hartzaileak eta aurrekontu parte hartzailea jasotzeko, baina klausula bat esarri zen herritarren proposamenak baztertzeko, hain zuzen ere, bat etortzea gobernu taldearen proiektu estrategikoarekin edo gurekin sinatutako akordioarekin, eta guk esan genuen klausula ez genuela onartzen eta aurrekontu parte hartzaile horiek ez genituela babesten, eta hori esan genuen 2016tik hain zuzen ere, eta aipatzen duzunean gobernu taldea prest dagoela elkarrekin lan egiteko eta erantzunaren zain zaudetela, baina gogoratu nahi dut, guk idatziz jaso genuela gure proposamena abenduaren 19an eta aurrekontuen inguruan eztabaidatzeko asmoa geneukala abenduaren 19tik. Bitartean, pasilloetan entzun dugu, bai proposatzen duguna oso zaila dela, baina erantzunaren zain gaude gogoratu dizu egun bezala. Eta abenduaren 21an zenbait galdera erregistratu genituen aurrekontuen inguruan eta zuek maiatzean erantzun diezue galdera horiei. Beraz, eskuzabalak basarete hori ekintzetan islatu behar da. Eta ekintzek ezetxe esaten dute. Txeforanda. Oso labur. Bai, abenduaren 21an, 8:30 izan genuen gure azkenengo bilera, mesfidantzaz ari gara, batez ere EH Bilduren eta EAJaren artean, batez ere zuen bion artean, eta zenbait gauza aipatu genituen. Baina, astebete geroago gutxi gora bera, ez dakit, zuk edo EH Bilduko bozeramaieren batek esan zuen baldintza horiek ezin zirela onartu, eta bestalde esan nahi dut guk gobernu bezala ezin genituela onartu abenduaren 21ko bilera horren ostean, jakinarazi genizuen bezala, Nerea eta zuri, baldintza horiek ezin zirela onartu. Horrela eten. Jarraitu mesedez. Eskerrik asko. Yo tengo la fea costumbre... Nik askotan hartzen ditut oharrak eta bai, ez daukate baliorik, nireak direlako, baina bai, abenduaren 21aren ostean, esan genuen gobernu taldeak ez zituela puntu batzuk onartzen, ezin genituelako onartu. Alkateak sinatu zuen, eta nik esan nuen akordiorik ez badago, hori osoko bilkuran eztabaidatu behar da, eta ezetz esan zen akordiorik ez badago, ezin da aurrekontua ona ekarri, hori ez estatzeko, horren aurka bozkatzeko, eta horiek izan ziren funtsesko puntuak horrela geratu zen. Gero, agerraldi eta manifestazio publiko bat egon zen edabideetan, eta EH Bilduk bertan esan zuen baldintzak
ez ziren ez onartzen ez egoela traturik, ez egoela akordiorik, eta hori izan zen gertatutakoa, ez zaudete ados, ez zeundenten ados, gu ez gaude ados, ez da, eta beste bide bat bilatu genuen, eta hori gertatu zen abenduaren 21 aurrera hain zuzen ere. Eskerrik asko, beraz bosketara pasatzen gera. Gogoratu, boskatuko duguna dela hasieran mahai gainean jarritako puntuan agertzen den proposamena. Beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak guk, Getxo eta EH Bilduk, beraz, onetsita geratzen da puntua eta hurrengora pasatzen gara, 81. puntuan Getxo Kirolak erakundean inbertsioak egiteko kreditu gehigarria onesteko proposamena. Idazkari jauna. Bai. Batzordearen proposamena da, honestea gehigarriko kreditua emateko espedientea 2018-21, 325.000 euroko partida daukana, eta da, erakunde autonomei kirolaren arloko administrazio orokorra. Norbaitek hartu nahi baldin badu hitza, xea, momentua. Bai, Enrique Olaso. Lehen Ignacio aipatu duzu legea edo formak oso importantea dira, eta hemen ere gauza bera gertatzen zaigu. Zer gertatzen da? Azterkafigitza konseioan hau ez dela aipatu, eta etorri da beste bide batetik, komisioan, ogasun komisioan bai aipatu da, baina non erabaki behar dira gauzak Getxo Kirolaken. Nork egin behar ditu proposamenak Getxo Kirolaken eta nork onartu behar ditu. Argi dago artezkaritza konseioa izan behar dela burua. Eta argi dago, honi salto egin diogula kasu honetan. Eta behin gertatzen den gauza bat izango balitz, bastakit, baina ematen du, honelako gauza direla, gauzak egiteko kultura baten barruan gaudela, eta gu kultura horrekin ez gaude batera ados. Eta ez da gu ez gaudela ados horrekin, gure ustez legeak bezez dago ados horrekin. Eta zuk gauzak ondo egiten ez badituzu, egin beharko duzu hobetu. Daukagu hemen Tribunal Superior de Justicia del País Vasco. Ez da Getxo Kirolak, baina da aula de kulturaren inguruan. Irakurriko ditut gauza baten bat. Olaso jauna, nik gogoratu nahiko nizuke puntu zehatz baten barruan gaudela. Badago, eta malgutasunez jokatzen du beti, baina mesedez ez dezagun jun ez dakin ora, eta jun gaitezken azken batean puntura jakin badakigu. Asuntoa da nork erabakitzen dituen gauzak eta nork proposatu. Baina kreditu gehigarri baten inguruan ari gara hitz egiten, ez ezagun astu. Pasatu ez dena, nik gogoratzen dut, gero jarraitu, Getxo Kirolaken azterkaritza konseiotik. Nahi baduzu ez dut aipatuko hau, baina oso nabarmena da. Nik gogoratzen dut, ze ikusten ari naiz gaur, ez dakiz zer dela eta, giroa edo ez dakiz zer dela eta, ari garela pixkat bueltak ematen, eta azkenean ari garela arian sartzen, eta puntu gehiena dira gehiagirrizko kredituak honesteko proposamenak. Hau da azken batean gero bultzatuko diren ekimenei oinarri finanziero emateko proposamenak eta puntuak. Bakarrik gogoratzen dut, ez dizut mesedez, ez dizut baldintzatu nahi, zuk egokia ikusten baldin baduzu sententzia hori irakurtzea, irakurri, bakarrik gogoratzen dut, bale? Zuk, zure irizpia dekozu, nik bakarrik gogoratzen dudana da, puntua dena dela, eta honetaz hitz egiten ari garela. Zu jarraitu, lasai. Baina, behira, gauza bat esango dizut, moztu nauzu, baina, dinot, lehen mosketa batzuk egon dira, eta kasu honetan ni izan naiz moztua. Bakarrik esan nahi dut gauza simple bat. A ber, hemen erabili den bidea, edo bide honekin daukagun desadostasuna, gukena bada, da gai politiko bat, eta eztabaidatuko dugu, eta zuk esango duzu gauza bat, eta nik esango dut beste bat. Baina nik ez dut hori esaten, nik esaten dut, legean jartzen duela, honelako gauzak, azterkaritzako konseioak aztertu behar dituela. Eta holan izan behar dela, ez da gukek daukan uste bat, ez da eztabaida politiko bat,
da egin beharreko gauza bat egin ez dena. Eta zuk esaten didazu, kontu konkretu batez ari gara, diruaz ari gara, klaro diruaz, eta diruaren atzean erabaki politikoak daude, eta none hartzen dira erabaki politiko horiek. Nork hartzen ditu? Eta nik ez da uste politiko bat, Imanol. Naiz honetan horretaz hitz egiten ari. Honetan jartzen ez bagara ados, zer egin alden eta zelan bideratu behar diren gauzak, ez dakit zertan jarriko garen. Ni bakarrik esaten dut. Enrique, ez naiz eztabaidan sartu nahi. Nik gogoratzen dudana bakarrik da, irizpide orokor bezala, puntu bat mahai gainean jartzen denean, puntu horrekin lotura daukan gogoeta egin behar dugula. Bakarrik gogoratu, horregatik esan dizut, zugan konfiantza daukadala eta aurrera juteko, bakarrik gogoratu egin dut. Ze ikusten dut, hainbat puntutan, bueltak gehiegi eman dugula, eta gogoratu nahi dut azken batean, jun behar dugula puntura zehatzera. Jarraitu beraz lasai, nik ez naiz zurekin eztabaidan ari, bakarrik gogoratzen dut zein den iritsi legal azken batean. Osoko bilkuraren ordenaren inguruan dagoen iritsia bakarrik. Zu jarraitu, lasai, bakarrik gogoratu dut, Enrique. Ez naiz zurekin eztabaidatu nahi? Bai, nik bez zurekin. Nik bakarrik argudiatzen ari naiz, baina argudio importantea da. Bai, argudiatu, ez dago problemarik. Ez, bakarrik esan nahi dut, hau da, zein da, nork erabaki behar ditu gauzak leku bakoitzean. Kasu honetan, ona ekartzen da proposamen bat Getxo Kirolak erakundearen azkenen gastu bat. Nork erabaki behar du hori? Pleno honek erabaki behar du. Baina pleno honek erabaki baino lehen nondi pasatu behar da? Oso argi dago. Pasatu da ala ez? Ez da pasatu. Ze gertatzen da horrekin? Segatik ez da pasatzen, da gauza bat gertatzen dena, edo gauza da funtzionatzeko era bat. Eta nik esaten dut, kontu zibili behar dela, eta daukagula. Gauza bat da, lehendakariaren papera, eta berak egiten dituen proposamenak, eta beste gauza bat da, azterka konseilloaren papera. Eta konseilloaren papera ez da aholkulari baten papera, da erabakitzen duena. Eta lehendakariaren papera zein da, ejecutibo, bideratzea, konseilloak erabakitakoa. Eta kasu honetan, holakorik ez dago. Eskatuko genuke, holan izatea. Eskerrik asko, Ignacio Uriarte. Alkate, jauna, eskerrik asko. Enrique Olaso, estás absolut. Enrique Olaso, guztiz nahastuta zaude eta gezurtzen ari zara, faltsutasun bat hartu duzu abia puntutzat eta akats bat egiten ari zara, osoko bilkurako entzuleak nahasten dituzu, hemen aurkezten duguna transferentzia bat delako. Hau da, udal aurrekontutik Getxo Kirolak erakunde autonomora. Eta hori hemen osoko bilkuran onartu behar da, eta gero Getxo Kirolaken artezkaritza batzarrean onartuko da. Eta ulertu nahi ez duenak ez du ulertuko, eta engainatu nahi baduzu gaiak nahasteko, eta ondorio okerrak atera nahi badituzu, eta ondorio maltsurrak, kaltegarriak atera nahi badituzu, eta faltsutasunak esan nahi badituzu, hori egin dezakezu, baina zuk egin duzu hori. Eta hau, esan bezala, transferentzia bat da. Udaletik, Getxo Kirolak erakunde autonomora, inbertsioak egin dezan Getxo Kirolakek. Eta bide batez, gustatuko litzaidake esatea kontrol organoek dana aztertzen dutela. Eta hori oso argi dago. Transferentzia bat da, inbertsioak egiteko Getxo Kirolaken. Eta transferentziak hori egiten du udal gobernuak, osoko bilkuran aztertu ostean, eta ogasun informazio batzordean, hori azaldu genuen eta galderak egin direnean, hori azaldu da gainera, hori da foro egokia hori aztertzeko, eta onartu egin da ogasun informazio batzordean hori osoko bilkurari aurkeztea, eta ona ekarri dugu transferentzia hori onar dadin. Eta hor daude zehaztuta inbertsio horik, non dago arazoa? Arazoa da zuena, hau da zuek hori egin nahi duzue, argudioak eraikitzen dituzue askotan faltsutasunak hartuz abia puntutzat. Eta hau bada adibide paradigmatikoa. Hau da faltsutasunak esatea.
hain zuzen ere. Zuek gezurtzen duzue, gezurrak esaten dituzue, eta ez duzue benetan gertatzen ari dena azaltzen. Transferentzia bat da, inbertsioak egiteko, eta osoko bilkurak onartzen du Getxo Kirolakek inbertsioak egin ditzan. Eta oso zaila da honek nahasmendua sortzea, baina nahasmendua eraginda ere galde daiteke. Eta ez, horren ostean, argudiak eta hau eraikitzea. Nik uste dut ez txindela zailkatu, mesedez, entzun ezazu esan duzuna, pazientzia eduki esan duzuna berriz entzuteko, eta horrela autokritika egin ahal izango duzu. Eta merezi duzu autokritika hori egitea pertsona bezala hobetzeko. Jarraitzen dugu, mesedez, eta eskatzen dut beti bezala errespetua gure artean, mesedez. Ze bestela gauza jungo da berotzen, eta mesedez eskatzen dut errespetua denon artean, eta eztabaida bide egokietatik bideratzea. Beste norbaitek? Enrique Olaso? Nik ez dut inor faltzu deituko, ez oso argi dago, nik ustez oso simplea da. Badago arrisku bat, oso nabarmena dena, nik hemen daramat urte terdi, eta lehenengotik ikusi nuen funtzionamendu komisioena eta ente autonomoena oso antzekoa zela eta zela holan izan behar. Eta Getxo Kirolaken konseiluak dauka paper importante bat, eta da erabakiak hartzen dituena. Eta holan izan beharko litzateke organismo guztietan. Eta nik uste dut, diru bat gastatu nahi badugu, gainera zuk oso argi aipatu duzu, Ignacio, zehaztuta dagoela, hortik pasatzea ezinbestekoa da. Betiko moduan lehentasuna daude, eta gasto asko egon daiteke, eta gasto guzti horien artean batzuekin hastea edo lehentasunak ematea batzuei eta bestei, nik uste dut artezkarietza konseiluari dagokiola, eta ez da niri ustez da, holan da, berez holan da. Orduan, esango didazu non dagoen argudio horretan non dagoen faltzukeria. Ez dauka zentzurik. Ni irainekin ez naiz manejatzen. Nik ez dut irainek entzun, Nik ez dut irainek entzun, mesedez. Gauzak bere lekuan. Jarraitzen dugu, mesedez. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara, beraz. Proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popular abstentzioak, EH Bildu eta Ciudadanos eta aurka guk Getxo. Beraz, urrengo honetxita geratzen da puntuan, eta urrengo puntuara pasatzen gara, 82. puntuan, La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko, zerbitzu emateko kontratua adjudikatzeko espedientea hasteko, ekonomi eta bidegarritasun azterlan eta pleguak onesteko proposamena. Eskari jauna? Batzordearen proposamen hau da. Lehenengoa, sektore publikoaren kontratuaren legearen 285.2 artikuluan zedatutakoaren arabera, La Terraza deritzon udal eraikinaren ekonomi eta bideragarritasun azterlana honetziko da. Bigarrena, baimena emango da La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzu emateko kontratua prozedura irekiaren bidez esleitzeko erregelamenduzko izapidetzea hasteko. Adjudikazio dunak ordaindu behar duen urteko kanona bere proposamen ekonomikoan ageri dena izango da. Kontuan izanik ez dira organargarriak izango gutxienez 72.780,42 euro betetzen ez dituzten proposamenak. Gutxienez, hileko kanona 5.221,71 euro izango da hilean gehi bezari dagokion 1,21. Kontratu honen iraupena 10 urteko izango da administrazio kontratua sinatzen den unetik aurrera zenbatuta. Kontratuak 5 urteko luzaren bakarra izan ahalko du. Luzapen egingo da, sektore publikoaren kontratuaren legearen 9.2 artikularen 2. paragrafoak zehazten duen kontutan hartuz. Hau da, enpresarientzako derrigorrezkoa izango da. Aurrea bizua gutxienez kontratu amaitu baino 2 hilabeteko epea baino lehen egiten bada. Eta kontratazio organoak erabakiko du espresuki.
kontratuaren iraupena eta luzapen posiblea espedientean jaso den txosten ekonomiko-administratiboan kontuan hartuta kalkulatu dira. EPEA beteta eta ala badagokio emandako luzapena Getxoko udalarentzat doan izango dira emandako ondasunaren erabateko jabaria eta egindako obrak, eraikuntzak eta instalazioak. Kontratuak kalkulateko den balio 5 urte luzatzeko aukera barne 951.707,80 eurokoa da. Hirugarrena, administrazio kontratazio arautu behar duten administrazio baldintza zehazten eta baldintza teknikoen agiriak onartuko dira. Laugarrena, aipatu zerbitzua prozedura irekiz esleitzeko erregelamenduzko izapideak az daitezela behimenduko da. Bosgarrena, Igor Piñero Zabala jauna ondare arloko administrazio orokorreko teknikaria izendatuko da kontratuaren arduradun. Joseba Arregi. Bien, siguiendo con... Bueno, idazkariak irakurritakoarekin jarraitu, hemen dakarkiguna zera da. Eraikin honen lizitaziorako proposamen bat, Ereagako ostalaritzako erreferente izaten jarraitu dezan. EPEA luzea da eta horrela esleipendunak nahikoa denbora izango du proiektua aurrera eramateko baita behar diren inbertsioak eginda ere. Horrela, 10 urte aurre ikusten dira, beste 5 prorroga, bi alderdiak ados bat zaude. Lizitazio abia puntua 5.231 euro da, gehi IVA eta baita zerbitzuak, zergak, tasak, aseguruak eta abarren gastuak. Enpresa esleipendunak subrogatu egingo ditu gaur egun lanean ari diren 20 pertsona horiek eta agirietan berdintasun eta hizkuntza normalizazio baldintzak ere badaude. Euneko 80 puntu hartuko dira aintzat eskaintza hartzeko eta beste euneko 10 eraikinaren energia eraginkortasuna hobetzeko tarteari dagokio, lehenengo urtean zehar. Nahi baldin badu, zian momentua. Bestela bosketara pasatzen gara, beraz proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popular abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk Getxo, beraz honetxita geratzen da, proposamena eta hurrengora partzen gara, 83. puntuan ez zuzen osoko bilkurako kontratazio mahaiko kideak izendatzeko proposamena. Puntu honetan ere guk Getxoren aldetik zuzenketa bat aurkeztua izan da, eta beraz lehenengo idazkariak irakurriko du proposamena eta gero guk Getxori emango diogu hitza. Proposamen hau da, lehengoa, indarrik gabe utziko da udalbatzaren 2013ko apirilaren 30ko 79. erabakia, haren lehenengo eta laugarren apartatuetan. Adierazitako egunetik aurrera kontratazio maila jarraian adierazitako baldintzetan geratuko da. Bigarrena, kontratazio maila laguntza emango du udalbatzaren eskumena diren lizitazio prozedura guztietan. Mailak egin beharrezko funtzioak sektore publiko kontratuaren legearen 76.2 artikuluan adierazitakoak izango dira. 2013 apirilaren 30ko osoko bilkuraren 29. erabakiaren bidez sortutako kontratazio organoan egin daitekeen eskuordetzea gorabehera. Hirugarrena, bere eskumeneko kontratu espedientean udalbatzari modu iraunkorrean lagundu behar dion kontratazio mahaiko kideak izendatzea. Titularra, batzordeburua kontratazio zinegotzi arduraduna, Álvaro González Pérez, mahaikideak, Partido Popularen udal taldea Eduardo Andrado Rekoetxea, EH Bilduren udal taldea Ibon Rodríguez Larrinaga, idazkari nagusia Ignacio Javier Etxebarria Etxeita, kontu hartzaile nagusia Nuria Hernández Soto, udal diruzaina Maria José Cano Kueli, gizarte zerbitzuetarako arduraduna Mikel Kedeseta Kortabarria, udaltzaingo zuzendaria José Ramón Soto Cordeiro, udal ingeniaria unitateko burua Pedro María Sacristán González, idazkaria ondare etxe bizitza kontratazio eta erosketako arduraduna Leire Bilbao Fuente, ordezko mahai burua ogasuneko zinegotzi arduraduna, ordezko mahai kideak, PPren udal taldea Iñaki Gamero Delgado, EH Bilduren udal taldea Nerea Guijarrubia García, idazkari nagusiarena Larraitza Beraztu Ibarra, udal kontu hartzailearena Ainhoa Simeona Mutxastegi, udal diruzeinarena Carlos Fandiño López, gizarte zerbitzuetako arduradunena Ane Malas Etxebarria Udaondo, udaltzaingoko zuzendariarena Adolfo Ayala Urquijo, udal ingeniaria unitateko buruarena Roberto Novales Andrés, ordezko idazkaria Virginia Peñarbosa Bilbao. Kontratazio mailaren berrikuntzarako lehia zein elkarrizketarako prozeduretan, kontratazio mailak aurretiaz adierazatiko eraketa izango du.
Horrez gain, berrikuntzako lehia edo elkartzea eragingo duen gaian bereziki kualifikatutako pertsonek hartuko dute parte. Hori guztia, sektore publiko kontratuaren legearen 327. artikuluan jasotakoarekin bat etorri. Laugarrena, izendututako kontratazio mailaren osaera, Getxoko udalen webgunean, kontratu gilearen profilean eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratzea. Esan bezala guk Getxoren aldetik zuzenketa bat aurkeztu izan da, beraz guk Getxori dagokio zuzenketa hori irakurtzea eta defendatzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Zuzenketaren zioa. Osoko bilkuraren proposamenak kontratazio maila 9/2017 legearen baldintzetara egokitu nahi du. Horretara, transposizio bidez, txertatzen dira Europako Parlamentuko direktibak eta Europar Batasunako Kontseileko 2014-23 eta 2014-24 zuzentarauak ere. Eta hor, tokiko erakundeei aukera ematen zaie xedapen gehigarri bigarrenean, 7. apartatuan, hautetsiek mailaren parte izatean, baina gehienez eren batean. Eta erabaki hori esan beharra dago karrerako funtzionario gutxi dituzten udalerrietarako dago pentsatuta, eta hori ez da Getxoren kasua. Udal gobernu taldearekin izandako elkarriketekin defendatu dugu hautetsiak ez luketela egon behar kontratazio mailan, ze hor edukia erabat teknikoa da eta ez da ulertzen kargu hautetsiak hor egotea. Baina Bildu, EAJ-PNV eta Alderdi Popularrak hartutako akordio baten arabera erabaki dute hautetsiak kontratazio mai teknikoetan egotea. Ez bakarrik presente egotea, baizik eta mai horretan daudenak euren taldeetakoak izatea eta besteak kanpoan geratzea. Guken kontratazio mailaren funtzioak ikusi ondoren, hau da, baldintzak betetzen direla egiaztatzen duten dokumentuak kalifikatzea, eta erabakitzea hautagaiak barrura edo kanpora joan duten erabakitzea, eta beti ere egon behar da, eskaintzarik onenari, egin duenari eman behar zaio, baldintza batzuk betez. Eta lehia elkarrizketaren prozeduran, beste baldintza batzuk ezar daitezke agirietan ezartzen baldin badara. Guk ez dugu ongi ikusten hautetsiak parte izan daitezen mai tekniko batean. Ez baita hori beraien zeregina. Gogoratu nahi dugu bi arrazoik daudela hautetsiak konkretazio maietatik kanpo egon daitezen. Lehenengoa, tokiko hautetsiak denbora gehiago izan dezaten hiritarren gaiak hartatzeko. Eta pertsonal tekniko eta juridikoa egon dadin organo hoien buru eta erabakiak azkarrago har daitezen. Bi, ustelkeriaren kontrako borroka kontratuak esleitzeko prozesuetan eta horretara bideratu dira, aipatu diren batzorde zuzentarauak, irizpide ahalik eta objektibo eta argienak eukitzearren. Aldiz, hautetsiak maietan eukitzeko gardentasuna aipatu izan da. Eta, diru publikoa dagoela jokoan. Eta, baina hori ez da sostengatzen erantzun bat ematen zaienean arrazoi hori. Eta gure udalerritik desagertu behar litzateken anomalia bat zuritu besterik ez dute bilatzen. Hori dela eta legedia berriak ematen duen aukera aprobetxatuta eta gure pertsonal teknikoari merezi duten konfiantza ematearren, proposamenaren 3. puntua honela ordezkatzea eskatzen da. Aurreko guztia aintzat hartuta, zioen alderdia honela aldatu behar litzateke. 4. puntuan, kontratazio mailaren osaketari dagokionez eta aintzat hartuta alderdi politikoak
adostu dutela hautetxeak hor egotea, lehendakaria eta 2 mahaikide sartzea. Horrela, esan behar da. Kontratazio mailari buruz legeak diona aintzat hartuta, hautetxirik ez da egongo kontratazio mailan. Beste aldaketa bat, 5. puntuan. Kontratazio mailan gehienez eren batera mugatuko dira hautetxiak, hau da 6 mahaikide, aintzat hartuta, konposizio hori ahalik eta anitzena izan behar dela. Eta hor aipatzen dira aidazkariak dagoeneko izendatu dituen pertsona horiek. Hori guztiaren ordez honako hau esan behar du. Erabaki denez hautetxirik ez dela egongo kontratazio mailan, kide ez korporatiboak sartu behar dira hoien ordez. Eta aintzat hartu dira kontratazio maila osatzen duten derrigorrezko kideak. Eta beraz, hau da akordio proposamena. 3. puntuak honela dio. Proposamena gaineratzekoan berdin utzita, honela esan behar da 3. puntuan. Hau da kontratazio mailan laguntza emango diotenak plenoari bere eskumenekoak diren espediente kontraktualetan. Titularrak, lehendakaria, Nuri Hernández, maikideak, hor agertzen dira izenak. Eta elkartze edo lehia elkarrizketa prozeduretan, osaketa beste hau izango da. Eta gainera, elkarrizketa edo elkartzearen gaian adituak diren pertsona batzuk gehituko dira. Kontratuen legeak ezartzen duen moduan. Mila esker. Bai, bi arrazoi nagusi ditugu ezetz esateko gukek aurkeztu duen emendakinari. Lehena ezaguna da, aski ezaguna, eta egia esateko ez dugu ondo ulertzen nola bere burua eskertia duen talde politiko batek bereganatu dezaken eskuindar ultraliberalaren teoria teknokratikoa ezer esan gabe. Kontratazio mailetan ez da egon ustelkeria. Are gehiago, orain arte ikusi izan ditugun ustelkeri kasuak, kontratazio mailetatik kanpo jaso da. Edo hobeto esan da, kontratazio mailetatik ez direlako pasa gertatu izan da. Ustelkeria kontratazio eredu desberdinetan egon daiteke. Eta hori guretzat argi dago. Baina bada guk taldeak berea egiten duen eskuinaren beste diskurtso bat, ustelkeria eta politika lotzen duena, eta hori ez dugu inoiz onartuko. Egia da politikari asko dagoela ustelduta, zikinduta, asko eta asko alderdi bati lotuta. Baina ustelkeri horretan, beste bide lagun batzuk izan dituzte, enpresariak eta batzutan ere teknikariak. Ustelduak izateko arriskua ez dagokigu soilik politikarioi. Teknikariei ere badagokie. Hala ere gure ustez, teknikari gehienak, politikari gehienak bezala hondratuak dira, zintzoak eta ez dugu zalantza jarriko euren profesionaltasuna, ez zintzotasuna, ez batzuena, ez besteena. Baina gauza bat argi dugu, politika da, politika berez, herritarroi eta ezkerrekoi geratzen zaigun tresna nagusia boteretzuen kontra egiteko, eta horri ez diogu inoiz uko egingo. Ordezkari politikoen aniztasunak gardentasunaren bermea dakar. Eta zentzu horreten beti defendatuko ditugu ordezkari politikoen presentzia. Arauak betez, noski, kontratazio mailetan, eta zenbat eta ordezkaritza anitzagoa, are gardenagoak oraindik. Baina ez ezateko bigarren arrazoia gezurra da. Ez dugu ontzat ematen gezurran oinarritutako politika. Alderdi popularrari behin baino gehiagotan esan diogu, eta ez genuen uste, zuek alderdi popularren modu zikinetan eroriko zinetenik. Egia ez dena, eta naita eta apropos esaten dana, gezurra du izena. Eta zuek, hemen, emendakin honetan egin dezuena, izan da gezurrak esan. Zuek osoko bilkura honetako kontratazio mailan ez bazaudete, da zuek hala aukeratu zenutelako. Nahiago izan zenutelako,
guk Getxo Kirolakeko kontratazio mailan egon. Edo beste erabatera izan da, agian kontratazio mai honetan ez zaudete, zuek erabaki duzuelako politikariak ez direlako egon behar. Ez dakigu zergaitik, baina kontratazio mai honetan aukeratzeko sistema azkenean izan zan txandaka. Kontratazio mai honetan batzuk egongo dira eta bestean beste batzuk. Eta aukeratzeko unea lortutako bozken araberakoa zan. Hau da, lehenengo aukeratzen Alderdi Popularra zan, bigarrena aukeratzen guk zan, eta zuek etzen uten aukeratu, eta hirugarrena aukeratzen EH Bildu zan. Hori da, egi borobil bakarra. Beraz, zuek egiten duzuena da gezurra esan. Naita eta jakinda gezurra dela. Eta ezetxe esaten dirazu, baina hau da, azken bilera hortan, nien nintzen egon, baina nire bai, hau da, azken bilera hortan, horman jarritakoa, hemen agertzen da zuen izena, eta honen ostean zuek ez duzue, tutik ere esan. Beraz, gauzak esaten direnean, behar den moduan esan. Eta ez dakit, akordioa egon zen edo zen egon, egoera baten aurrian gu ez gaude ados, baina, bueno, zerbait adostu genuen. Baina gogoratu nahi dizut, adibidez, Alderdi Popularrak beste proposamen bazekala. Beraz, gauza kontatzen direnean, ondo kontatu behar dira, baina ez gezurretan. Ez da, inolako akordiorik egon, are gutxiago zuek baztertzeko mai honetatik. Hori, lehenengo. Eta, por cierto, inkoherentziak denok izaten ditugu, azkenean. Gure bizitza honetan denok izaten ditugu inkoherentziak. Azken aldi honetan ikusi ditugu ezkerreko batzuk eta eskuineko beste batzuk, baina suposatzen dut, zuek defendatzen duzuen jarrera hori, orain arte ez duzuela praktikatu, gogoratu nahi dut. Hau da, zuek egon zarete kontratazio mai guztietan. Naizta zuen jarrera hau zaharra da kontratazio mai guztietan egon zarete. Baina orain galdera da, Getxo Kirolakeko kontratazio maila eratzen denean egongo zarete bai ala ez. Izango zarete koherenteak bai ala ez. Hori da galdera, ze hemen ez dator olako zerbait luze bota eta gero gezurretan oinarrituta. Porque mentir queda muy feo. En política... Eta gezurra esatea itxusia da eta politikan are gehiago. Euskaraz esan dudan bezala, EH Bildu kontratazio mai honetan baldin badago, arrazoia zera da gukek nahiago izan zuelako Getxo Kirolakekoa edo koherentea izan nahian kontratazio mailan egoteari uko egin ziolako. Etzen pakturik egon alderdien artean guk kanpoan usteko. Hau da, zeuden proposamen desberdinak, Alderdi Popularrak esaten zuen kontratazio mai guztietan egontzela. Eta guk esaten genuen, nahiago genuela txandaka egin zedin. Eta gainera, erabaki zen, ze maietan egon, ordezkaritzaren araberakoa izatea, hau da, bozka kopuruaren arabera. Aukeratzen lehen Alderdi Popularra zen, bigarrena guk eta hirugarrena EH Bildu. Guk ez baldin badago kontratazio mai honetan, izan daiteke, erabaki zilegi bategatik, koherentziagatik edo, baina berak erabaki du ez egotea, baina ez dezala esan paktu bat dagoela guk bazterrean usteko. Hori gezurra da. Ez dauka beste izenik, ez da, egia ez esatea, ez. Egia esaten ez denean jakina, gezurra esaten ari gara, eta gu harrituta gaude, zuek jolas horretan erortzea. Ondo iruditzen zaizue, aurrera. Teknokraziaren politika neoliberalak gustatzen zaizkizue. Eta hemen erakusten dizut, bilera hartan hartutako argazki bat. Hemen, simulakro bat dago, hemen dago zuen izena, eta gero tarte bat zabaldu zen, nahi zuenak zerbait esateko, eta zuek etzen duten ezer esan. Mina esan zazue, egia, ez gezurra. Álvaro González, lehenengo jarraituko dugu zera maiekin. Sí, arratsaldeon. Sobre el fondo de la enmienda... Zuzenketaren funtsari buruz gutxi dago esateko. Legeak bi aukerak uzten ditu. Teknikoa edo mistoa guri daukigu hemen erabakitzea. Eta alderdi batzuk mai teknikoak hobesten dituzte eta besteak bestelakoak. Baina, zuzenketaren motivazioan nabardura batzuk egin nahi nituzke. Gukek legegilearen asmoak zeintzu diren espekulazio bat egiten du. Eren batean egon daitezkela hautetsiak kontratazio mailetan.
Xedapen honek udalerri txikietan eragina izatea bakarrik izan balin bazan asmoa, horrela diraziko zen. Eta ez da kasua. Beste xedapen batzuk, 5.000 biztanletik beherako udalerrietan bakarrik aplikatzen dira, edo 20.000tik beherakoetan. Nik uste, legegileak ze asmo zuen espekulazioetan ibiltzea, nik luxo bat dela esango nuke. Gainera, Ibonek esan duen bezala, akordioa gobernu taldeak hartu du, EAJak, Alderdi Popularrak eta EH Bilduk hartu zuen bere garaian. Eta akordioa da, bilera hartan onartutakoa errespetatzea. Simulazio proposamena egin zen, bakoitzak aukeratu zuen, ados gaude, tarte bat zabalduko da, erantzunak aurkezteko. Eta EH Bilduk eta Alderdi Popularrek erantzun zuten, eta gehiengo bat bazenez, eta guk eta Ciudadanos taldeen jarrera zein zen, proposamena aurrela egin zen. Baina guk Getxo Kirolake Artezkaritza Kontseiluan egoteaz gain beste hainbat lekutakoan ere badago, musika eskolan, kulturetxean eta bertabar. Eta txandaka bidezko aukeraketa hasi zenean Alderdi Popularrak aukeratu zuen osoko bilkuraren maila. Gero gukek aukeratu zuen Getxo Kirolak eta egoitza. Gero Bilduk osoko bilkura, gero Ciudadanos kulturetxea eta musika eskola. Eta gero Alderdi Popularrak aukeratu zuen berriz, eta kasu horretan aukeratu zuen, markatu, Alderdi Popularrak aukeratu zuen, eta aukeratu zuen Getxo Kirolaken Artezkaritza Kontseilua, eta guk Getxo berriz aukeratu kulturetxea eta musika eskola. Horrela osatu ziren mailak, beraz guk 4 maitan dago. Orduan, Ibonek esan bezala, mezu bat jaso zen dutenean, kontratazio mailako izendapena eskatuz, gutxinez Getxo Kirolakekoa zelaister osatu beharko da, ez dakit koherentziaz edo eskaintzari uko egingo diozuen edo ez duzuen erantzunik emango. Nik ere esango dut, gezurra da akordio bat lortu delako zaudetela kanpoan. Kanpoan zaudete beste mahai batzuk aukeratu dituzuelako. Ez zaudete kanpoan, beste mahai batzuen barruan zaudete. Edor Andrade. Gracias, alcalde. Yo creo que ya está dicho. Eskerrik asko alkate jauna, nik uste dut guztia esan dutela, eta Alvarok eta esan duten bezala, nik uste dut horrela izan zela. Nik uste dut akats bat egon dela Ibonek esandakoan, baina ñabardura bat adierazi nahi dut. Alderdi Popularrak ez zuen esan artezkaritza mahai guztietan egoteko Alderdi Popularra eta besteak beste batzuetan soilik. 2 aukera proposatu genituen hain zuzen ere, orain dagoen bezala geratzea proposatu genuen, legeak ez duelako besterik esartzen, eta beste aukera bat zen, oposizioaren alderdi nagusia egotea. Gu urrengo legegintzaldian gobernu taldean egongo gara, zuek izango sinatekete, gu urrengo legegintzaldian gobernuan egongo garelako. Oposizioko alderdi nagusia, zergatik? Tokiko erakundeen legeak zinegotzi liberatu bat ematen diolako oposizioko zinegotzi bati, eta normala da kontratazio mahai guztietan egon alizatea. Nik ez dut uste oposiziokoa izango naizenik, baizik eta gobernu alderdi bat, eta zuek egongo sinatekete guztietan, hori da ñabardura bakarra. Guk ez genuen esan Alderdi Popularra egongo zela horietan, baizik eta oposizio talde nagusia. Zuek izan zaitezkete, sozialistak izan daitezke, edo EAJ, oposizioko talde nagusia izango delako hurrengo urtean. Eta Ibonek esan duen bezala, guk uste dugu kontratazio mahaietan politikariak funtsezkoak direla, beharrezkoak direla, horrek ondo funtzionatu du, ondo funtzionatu zuen hori Zaborren mahai kontratazioan, eta egon garen bakoitzean ondo funtzionatu du horrek, eta guk uste dut teknika ona dela hori, eta beti defendatuko dugu politikarien presentzia mahaietan. Nik eskatuko nuke gehiagotan egotea, baina ez gaituzte uste, niri gustatuko litzaiguke guztietan egotea. Izan ere, enpresa buruek askotan kesak egiten dituzte, esleipen eskesatzen dira, eta ezin ditugu
horiek argudiatu alderdi teknikoak aipatzen dituzte, baina esanen ez egon galdetu behar duzu eta ezin duzu behar bezala argudiatu. Hori da gure jarrera eta gu geunden bezala geratu gara, baina azkenean proposatu zen gauza bat bilera batean, aukera hori eman zitzaigun eta onartu dugu. Eta orain 2 edo 3 maitan gaude eta talde kontatuko diguzue besteetan zer gertatzen den. Mila esker. Eskerrik asko bai, Paola Amaiba. Eskerrik asko. Albarori gustatuko litzaidake esatea agian ausarta dela hori esatea, baina bakarrik gure azalpenak aipatu ditu eta ez da ausarta garelako, baizik eta gure iritzia delako. Hala eta guztiz ere, Ibon, zu ez zinen bilaran egon, baina ni bai egon nintzen eta bai simulazio bat zen, ezer aukeratu, Albarok esan du. Eta esan zuen orduan. Ideia bat izan dezazuen, hau da osoko bilkura, 2 mahaien bloke bat eta 2 mahaien beste bloke bat. Alderdi Popularrak erabaki dezake. Adibidez, osoko bilkura tokatzen zaio. Hurrengoa izango litzateke, guk eta zuei zer tokatzen zaizuek, Getxo Kirolak? Nik ez dakit, hau ez da aukeratzeko modua eta simulazio bat zen. Bai, simulazio bat zen. Bilera hori informala zen, bertan kontatu zigun zertan datzan legeria berria eta zertan datzan bere proposamena. Esen bilera formala, esen ondo deitu, esen informazio batzordea, esen horietako ezer bere proposamena zen eta uste zuen horrekin taldeak pozik egongo zirela. Eta ematen du, zuzen zegoela, baina nik ez nuen ezer aukeratu bertan, eta ez dut gezurrik esan. Ez dudalako ezer aukeratu simulazio bat izan zen, eta hori egin zuen Albarok guk jakin dezagun zer den eta zertan datzan, baina nik ez nuen ezer aukeratu. Ez dugu gezurrik esan horrela izan zelako, eta hortik bai, nik koldori eman nion erantzun bat. Ahoz eta idatziz, baina ematen du Albarok ez duela hori ezagutzen, eta soilik taldeen erantzun batzuk ezagutzen ditu, baina gure erantzuna daukat eta hasieratik sekiten, bai aurrez aurre, bai idatziz, eta foro desberdinetan aipatu dugu, eta mozioetan ere erakutsi dugu zein den gure jarrera. Ez da gure jarrera neoliberala, ez da ezer. Zuek ere pentsatzen duzue Alderdi Popularrak bezala mahaietan egon behar garela, eta nik ez dut uste ados zaudetela peperekin, arrazoia desberdina izango delako, baina esatea gure aukera neoliberala dela, nik uste dut legeak esaten duela hori egin daitekeela, balitekeela, edo posiblea dela mahaietan ez egotea eta irizpide teknikoan konfiantza izatea. Eta gardentasuna bermatzeko informazio guztia eskegi behar da, eta hori zuek eta guk beti eskatu dugu. Gardentasuna, bai, gai zerrenda guztiak, eta guztiak informazio guztiarekin, eta horrela egiten zaio aurre gardentasunari gobernatzen duen alderdia gora bera, eta hori ez da egiten, eta askotan aldarrikatu dugu hori. Mahaietan gauden gora bera, informazioa eskegitzen ez bada, ez dago gardentasunik mahaietan, hau da, kontratazio mahaietan gauden arren. Izan ere, bai, orain arte joan gara, hori zelako hasierako akordioa, eta horrela egiten ari ginen, eta bai, atxiki ginen, baina aukera hori daukagu, eta hori da gure irizpidea. Guk uste dugu, ez direla politikariak egon behar mai horietan, kontratazio mahaietan, agian ez zaudete ados, alde boska dezakezue, baina esatea, guk gezurrak esaten ditugula, neoliberalak garela, gardentasunaren aurkagoa zela, mesedez. Nik uste dut, oker zaudela. Beraz, ez dugu ezer alderantziz egiten, koherenteak gara, eta berriz ere esan nahi dut, gardentasuna ez da bermatzen kontratazio mahaietan egotean orain, izan ere, bertan gaude, kontratazio mahaietan gaude, eta gardentasuna ez da bermatzen, eta hori esaten dugu osoko bilkura guztietan. Eta nahikoa dakizue, zuek badakizue, aski dakizue ez dela bermatzen gardentasun hori, aktak eskatu ditugu askotan eta ez dizkigute ematen. Hori ez da gardentasuna bermatzeko modu bat, eta eskadezakegu publiko gisa egoteko, eta ez dira 21 pertsona egon behar kontratazio mahaian, eta nik uste dut hori egiten dela. Donostin, hau da, politikariak egon nahi badira, bertan egon daitezke publiko bezala, ez dauka bozkatzeko eskubiderik, baina egon daiteke zaintzeko, guk uste badugu hori dela gardentasuna edo kontrola bermatzeko bide bat, ados egon gaitezke, baina hori ez da proposatu, baina guk nahi dugu boto eskubidea izatea edo ahotsa izatea, eta askotan politikariek ez daukagu hitz egiteko eskubiderik. Denon jarrera respetatuko dugu, baina ez dugu inolako gezurrik esan. Mila esker. Chef Holanda, tienen la palabra. Eskerrik asko. Vamos, si esta es mi... Bai, gezurrak esatera ari zareten, ni bertan egon nintzen.
Bertan egon nintzen, eta bai, aukeratu zenuten. Aukeraketa bat egin zenuten, bai. Simulazio bat izan zen, baina aukera bat egin zenuten eta bertan islatu egin zen. Eta bai, egia da aurretiazko bilera bat izan genuen hor dagoen areto batean eta kontratazio mahaien eta kideen inguruan hitz egin genuen eta hori zen lehenengo bilera. Bai, bilera informala izan zen, ez egoen deialdi formali, baina bertan egon ginen Euskararen inguruan hitz egiteko eta kontratazio mahaien inguruan hitz egiteko informazio batzordeen aretoan proposamen bat egin zuen Alvarok eta bertan bakoitza bere iritzia helarazi zuen. Baina bai, egia da zuek aukera bat egin zenutela zerbait hautatu zenutela, baina gero Koldorekin jarri zarete harremanetan eta esan diozue ez zaizuela interesatzen, ados ez zaudetela eta bar. Horrez gain, gezurra da, bai, bada gezurra, eta gezur borobila gainera hemen idazten duzuena hain zuzen ere paragrafo horretan. Laugarren puntuan motivazioan jartzen duena gezurra da. Eta ez da bakarrik erabaki bertan egongo direla, baizik eta kontratazio mahaian daudenak izango direla kide hautetsiak. Besteak baztertuz. Gezurra, hori gezurra da. Eta beste gauza bat, beste gogoeta bat helarazi nahi dut. Hain zuzen ere, bi arrazoi aipatu egin dira, ordezkari politikoak ez egoteko kontratazio mahaietan, eta horiek dira. Lehenik eta behin, arrazoi bat ematen duzue, eta niretzat zelantzagarria da. Kargu hautetsi bakoitza harremanetan egon daiteke herritarrekin nahi duen beste denbora alegatu duzuelako kontratazio mahaian egotea denbora behar duela. Hau da, denbora kentzen duela harremanetan egoteko herritarrekin. Ez, kontratazio mahai batek ez du hainbeste denborarik eskatzen hemen esaten duen bezala, eta bigarrenik gauza larriena dator. Ez dakit liberalak zareten edo ez. Baina, nik esaten dudana da, niri itxela iruditzen zaidala, zuek esan bezala, proposamena ustelkeriaren aurka borrokatzea dakarrela. Kontratazio edo kontratu esleipenetan. Beraz, zuek uste duzuek kargu publiko bat dagoelekoan, ustelkeria edo iruzurra dagoela. Eta horrela kargu hautetziak kenduta ustelkeriari aurre egingo diogu. Hori da zuek esaten duzuena? Horrela da. Nerea Ijarrubia. Bai, bueno, hitz hartuko duze, ni egon nintzen kontratazio mahai horretan, egia da Ibon joan izan dela aurrekoetara, baina, bueno, zin izan zuen egun horretan eta ni joan nintzen ordezko bezala. Eta, bueno, apur bat, ezakite nola kalifikatu, nik esango nuke apur bat flipatuta nagoela. Ze bertan egon nintzen, bueno, esan dezakegu ez dala igual, ez dala izan oso formala nolabait, proposamen ezberdinak egon zirela mahai gainean, hor azaldu du Ibonek ere Alderdi Popularrarena, zuena zein zen, eta, bueno, guk egin genuen erdibideko zerbait edo pixka rotatorio izateko eta aukera izateko ez bakarrik batzuek kontratazio mahai horietan egoteko, baizik eta guztiok zikiera batzuetan egon ahal izateko. Akordiorik, nik ezakit akordiorik egon zen. Nik uste dut nolabaiteko adostasun batera heldu zela, modu batean zein bestean, guztiok nahiagoko genuken beste gauza batzuk, edo mahai guztietan egotea, edo aukera izatea beste bide batzuk urratzeko, baina asentimiento bat egon zen nolabait. Eta hor sartu zen bozkaketarena. Osa, bozkaketarena erabakitzarena bakoitzan non egongo zen. Eta simulakro bat izan zen, bai, simulakro bat izan zen. Bakoitza hasi zen aukeratzen ikusteko zen izango zen bidea. Baina, bakoitzak bazeukan edo bazekien non edo aukeratzeko aukera izan zuen momentu horretan eta gero ostean ere bai. Haula, zuek erabaki bat zenuten, Getxo Kirolaken egotea izan zen, erabaki zenutelako hori momentuan. Momentuan eta ostean ere bai. Bai, eske hori izan zen, eske ezakit zergatik, ni nago flipatzen zen momentuan, esaten dut, baina, ez nintzen egon bilera horretan. Momentuan ez zenuten inondik inora ez zenuten ez onartu, egin genuen simulakro bat eta onartu zenuten, eta denbora bat, tarte bat ireki zen horreri buelta bat eman alizateko. Tarte horretan aukera zenuten, udal mailan edo pleno mailan egoteko aukera izan zenuten. Eta nola ezetz, guk aukera izan genuen esateko ia berronetan edo bestean, kontua da gu hirugarrenak izan ginela aukeratzen. Eta ikusita zein zen panorama erabaki genuen udaleko mailan egotea. Baina zuek aukera zenuten udal maila horretan egoteko, ze gu baino lehenago egon zineten, eta ordezkaritza handiagoa daukazue momentuan. Beraz, ez dut ulertzen, egin duzuen argumentazioa, eman duzuen arrazoiketa,
ez dut inondik inora ulertzen. Uler dezakedana da posizio ezberdinak eta plantamendu ezberdinak izatea gai honen inguruan, baina gezurretan ibiltzea eta ezatea ezenutela aukerarik izan, ostean, zuen aukeraketa egin alizateko eta ratifikatzeko inondik inora ez dut ulertzen. Eta uste dut, hemen zabaltzen ari zareten mezua dala, nolabait, zuek izan zaretela bastertuta, erabaki dugulako gainerakook akordio baten bidez, zuek bastertuta geratzea, eta ez da inondik inora hori. Zuek aukera izan zenuten bigarren, edo kasu honetan hirugarren indarre bezala, bigarren posizioan aukeraketa bat egiteko, eta egin zenuten zuen aukeraketa. Beste gauza bat da, ados, prozedimendu horrekin, barkatu, bai, bukatuko dut, prozedimendu horrekin ados ez egotea. Guk ere beste aukera bat izan ditzakegun bezala, edo beste plantamendu bat euki ditzakegun bezala. Baina zalantzari gabe, gertatu zena hor, aukera izan zenuten aukeraketa bat egiteko. Ez bazenuten egin da udal mailan egoteko, izan zen zuen arazoa. Baina gezurrik ez. Paula, mi ba. No elegí nada. Nik ez nuen ezer aukeratu, simulazio bat egin zuen, esan bezala, eta gero denbora izan nuen, eta bai, esan dut agian ez duzu entzun. Esan genuen, geroago denbora hori eman zenean, zuek aipatu duzuen denbora hori, erantzun genuela. Eta esan genuen, ez genuela uste hori zenik aukera onena, eta guk uste genuela ez litzatekeela politikaririk egon behar mai horietan, eta bestela politikari eta alderdi guztiak egon beharko ginatekeela mai horietan. Denok erantzun genuen modu berean, baina hori omititu da, eta ematen dugun arren, ematen du ez gaitu zuela entzuten. Bai, denbora eman zitzaigun aukeratzeko, eta gure proposamena aukeratu genuen, baina, bale, denok nahi dugunez egon, beste gauza bat aukeratzen da. Baina esatea aukera izan dugula, gezurrak esaten ari garela, ez zaigu ondo iruditzen, simulakro bat izan zen eta ezer aukeratzen. Eta gero proposamena emailez bidali zen eta erantzun genuen, esan bezala, modu pertsonalean, aurrez aurre eta idatziz. Beraz denbora hori baliatu dugu eta esan behar dudan beste aldi esango dut, idatziz eta aurrez aurre esan genuela eta Koldorekin hitz egin dugula, baina hala ere aukeratzeko aukera izan dugula, esaten diguzuen, nik ez dute esan Getxo Kirolaken egon nahi dudala. Pizarra batean, arbel batean egin zuen Albarok, eta hori informatzeko egin zen. Euskararen inguruko informazioa eman zen, eta udaltzaingoaren inguruko informazioa eman zen. Nik ez dute ezer aukeratu eta simulakro hori izan da gobernu taldeak proposamen gisa hartu duguna. Zilegia da, bai, baina ez gaude ados. Eta hori da gaur hona ekartzen duguna. Eta listo, aurka dagoena, aurka bota desan, eta bestela alde bota desan. Oso erraza da, mi esker. Rodríguez, zurea hitza. Mira, primero por situar un... Lehenik eta behin gauzak ondo kokatzearen zuek iruditzen zaizue eskerraldekoa dela hitzaldi teknokrata edo teknokrazista hori onartzea. Eta informazioa eskegitzeaz gain, gardentasuna beste gauza bat da. Ez nintzen bertan egon, baina beste prozesu guztian parte hartu nuen. Eta aurretiazko bilera horren ostean eskatu ziguten guk bidaltzeko idatziz gure proposamenak, eta hori egin genuen, bai. Hori egin genuen, eta nik pertsonalki zurekin hitz egin dut. Hau da, eztabaidatu dugu nola egin dezakegun, eta kontratazio mai batzuk daudenez, pentsatu dugu txandakatu ahal garela denok egoteko horietako batean. Eta nire proposamena izan zen, zuek egon zaitezkete batean eta guk besteetan, eta horrela informazioa partekatuko dugu, eta zuk esan zenuen. Hau da, gure jarrera mahai horien inguruan, eta ez dugu aldatuko, baina nik ez dakit zer bidali diozun Koldori, baina emendakinean jartzen duena hori jartzen du, argi dago eta jartzen du. Ez dugula bakarrik akordioa lortu, baizik eta horretara heldu garela gure ordezkariak bakarrik egon daitezen kontratazio mahai horretan besteak baztertuz. Hori jartzen du, hitzez hitz aurkeztu duzuen emendakinean. Eta hor aukera bat egin duzu. Baina aukerak eta hori egin duzun edo ez gora bera, bai, eskubidea izan zenuen hori egiteko, guk baino lehen, beraz, guk hori erabakiko balu, hau da, mahai horretan egon nahi badu, egon daiteke, baina esatea akordio bat daukagula zuek baztertzeko, hori gezurra da, eta gezur borobila gainera.
eta Pérez Reverte izango banitz beste adjektibo bat jarriko nioke, baina gezurra da, eta ezin da inola ere defendatu, mesedez berriro aztertu aurkeztu duzuen paragrafoa, eta irakurri nerea egon zen bileran, prozesuan ni egon nintzen, eta denok egon ginen bertan, ez gaude denok zure aurka, baliteke hori akats bat izatea, edo emendakina zuek laurok idatzi ez izana, baliteke hori gertatu izana, baina bai, hori akats bat da, eta emendakinean jartzen duena, laugarren paragrafoan jartzen duena, gezurra da, hasieratik amaierara arte, eta hitz guztiak gezurrak dira. Hori esaten dudan hizkuntzan esaten dudala ere gezurra da. Álvaro González. Sí, yo... Lehenik eta behin kulturretxean egin zen bilera hori eta bigarrenik, nik proposatu nuenean prozesu hori egiteko mahaiak esleitzeko lehenik eta behin Susanari galdetu nion, Alderdi Popularraren ordezkaria delako, Susanak mahai bat aukeratu zenuen, gero Paulari galdetu nion eta mahai bat aukeratu zuen, nik ez nion mahairik esleitu inori eta besteek esan dezakete hori horrela izan zela, gero Nereari galdetu nion, jarraian Santiri, eta berriro ere hasi ginen txanda postu guztiak, maietako postu guztiak agortu arte hori izan zen prozesua. Bai, simulazioa egon zen argazki bat atera genuen eta esan genuen hau etxera eramango dugu, 2 aste izango ditugu edo 10 egun izango ditugu eta ados bagaude mantenduko dugu eta ados ez bagaude berriz bilduko gara. Akordio nahikoa lortu zen mahaiak onesteko eta hemen dagona ekarri dugu gaur. Hori da guztia eta Ibonek esan duen bezala ez dago inolako akordiorik inor eta taldeak baztertzeko denok. Egon zintezen nahi genuen gobernu taldea mahai guztietan egon behar da eta oposizioko taldeak daude 6 postu guztietan edo 6 postu, beste 6 postuetan bloketan banatzen dira eta 6 dira, ezin dut besterik esan. Nik argi daukat gezurra dela eta prozesua horrela dela, pentsatzen baduzue gezurra da. Zengara, gogoratu bozketa guk getxoko aurkeztutako zuzenketaren ingurua dela. Beraz, zuzenketaren alde, guk getxo zuzenketaren aurka, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu, Alderdi Popularra, abstentzioak, Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da zuzenketa eta juten gara maigainan jarritako proposamenaren inguruan eztabaida egitera nahi baldin baduzue. Norbaitek hitza hartu nahi baldin badu edo bestera bozketara pasatuko inateke zuzenean. Beraz, maigainan dagoen proposamenaren alde, jeltzaleak eta sozialistak, abstentzioak, EH Bildu, Alderdi Popularra eta Ciudadanos aurka, guk getxo. Beraz, honetxita geratzen da proposamena, eta jarraitzen dugu gaizerrenarekin mozio eta interpelazioen esparruan sartuz 84. puntuan guk udaltaldeak plastikoak murrizteari buruz aurkeztutako mozioa. Paula Mieba, zurea da hitza. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Zero Sabor Bizkaian kolektiboak gogorazten digu premia handia dagoela plastikoak egiten erabiltzen birziklatzen eta baztertzen diren moduak sortzen dituen ingurumen arazoi heltzeko, ingurumenaren gaineko eraginak murrizteko helburuz. Gainera, uste dugu ikuspegi zirkularragoarekin ingurumen gizarte eta ekonomietekin handiagoa aterako litzatekeela. Maila globalean urtero itsasoetara doazen plastikozko hondakinak 1.000.000 tona, arazo honen zentzurik ikusgarri eta larrienetako bat dira. Gizartean kezka gero eta handiagoa da. Zentzu horreta plastikoa itsasoetara doazen hondakinen 180 inguru dira. Hondakin horietatik asko hondartzetara iristen dira. Epe luzean, konponbide bakarra plastikozko produktuen erabilera murriztea da, eta gehiago birziklatu eta berrerabiltzea. 2016 urtean, Bizkaian, 41.000 tona hondakin plastiko sortu genituen. Horietatik, zati bat, udalerri bakoitzean zati ezberdin bat, birziklatzeko batzen da. Beraz, geure lurralde eremuan daukaguna erantzukizuna argi dago. Erronka honi ez diote bakarrik herritarrek aurre egin behar. Erakundeen erantzukizunaren testuinguruan Bizkaiko eta EAko erakundeek ere euren gain hartu behar dutelako. Argi dago Europako Komisioak ezarritako estrategiarekin eta helburuekin bat egin behar dugula. Izan ere, ekonomia zirkularraren estrategiaren barruan, plastikozko produkturik kutsagarrien erabilera murriztu nahi dute. Hori guztia dela eta
Getxoko udalari honako proposamena aurkezten diogu. Bat, Getxoko udalari, Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari eskatuko zaie zeini bere eskumenen testu inguruan egin beharreko jarduketak egin ditzatela Europako Komisioak ezarritako helburuarekin bat egiteko. Europar Batasuneko merkatuko plastikozko ontzi guztiak 2030 urterako birziklagarriak izatea, plastikoen kontsumoa murriztea eta mikroplastikoen erabilera murriztea, eta pakete eta bilgarri guztiak berrerabilgarriak edo birziklagarriak izatea 2030 Bi, Getxoko udalari eskatuko zaio, bere eskumenen barruan eta gehienez ere 4 hilabeteko epean neurri sorta bat aurkez dezala osoko bilkura honetan. Aurreko puntuan aipatutako helburuak lehenbailen betetzeko. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatuko zaio administrazio izapide egokiak has ditzala. Plastikoaren ekoizpena, salmenta, erabilera eta birziklapena regulatzeko legezko tresnak honesteko. Hor beren beregi sartuko da erabilera bakarreko plastikozko objektuak merkaturatzea. Gainera, eskatuko zaio horretarako legezko proposamen bat presta dezala. Adibidez, Balearretako gobernuak abiatutako ekimenen antzean. Besteak beste. 4. Eusko Jaurlaritzari eskatuko zaio, bere eskumenen barruan, Bizkaiko itsasontzi eta portuetan itsasoko hondakinak behar bezala jaso eta kudeatzeko berariazko neurriak har ditzala. 5. Getxoko udalari eta Bizkaiko Foru Aldundiari eskatuko zaie neurri bereziak har ditzatela merkatuan dagoen plastikoa berrerabiltzeko. Adibidez, ontzien itzulera sisteman pilotu probak abiatuz Bizkaiko eskualdeetan. Hala egintzen baitute, foru arauaren kontratuen klausulek gizarte erantzukizuneko erosketa publikoari buruz. Modu berean, kontratazio publikoan erosketarako irizpide berdeak gauzatuko dira eta bidezkoa bada, birziklatutako materialez egindako objektuen erosketari lehentasuna emango zaio. Birziklatu gabeko materialez egindako objektuen alde. Mila esker. Jose Arregi. Bueno, entre otras cuestiones... Besteak beste, udalari eskatzen diozue bere eskumenen barruan 4. hilabeteko epean zenbait neurri aurkez ditzala Europako helburua bete dezan. Izan ere, birziklagarriak izan beharko dira, erabiltzen diren plastiko guztiak epe horretarako, 2030erako. Izan ere, horretarako prozesu parte hartzaile bat daukagu eta proposamen bat egiteko eskatzen diguzue organo eskudunak erabaki hori ardezan. Eta nik uste dugu gogorarazi behar dela, hain zuzen ere berriz ere nahazten gaituelako zuen proposamena talde horretan gaudela parte hartzen, alderdi bakoitzak, udal alderdi bakoitzak erabakitako pertsona bat, zuek bat aukeratu duzue, eta ingurumen foroko beste kide batzuk ere bat daude, elkarte ekologista bat, kontsumitzaileen eta erabiltzaileen elkarte bat, eta saltokiak eta enpresak ordezten dituen beste bat. Eta hori osatzen da udal talde teknikoarekin, eta beste talde tekniko bat dago. Zerbitzu ematen duen uteak osatutakoa. Dakizuen bezala bilera batzuk egin ditugu azken urtean, eta lantalde honek prestatuko ditu zenbait proposamen, hau da, kide guztiek aztertutako proposamen batzuk aurkeztuko ditugu, beraz esaten dizuegu, proposamen horiek aurkezteko lantalde horretan, teknikoki horiek aztertzeko, ebaluatzeko eta astatzeko. Horrela, horren inguruko erabakiak hartuko dira lantalde horretan. Hau da, lantaldeak proposatuko dizkio organo eskudunari, hurrengo astean izango dugu bilera, eta jakin badakizue bilera horren helburua izango dela, behin 10 proposamen horiek aztertuta, bakoitza bere jarrera erakutsi beharko du, eta lantalde gisa zein den gure iritzia esan beharko dugun, eta bertara bidaltzen zaituztego uste dugulako oso ados gaudela gai honetan, eta eztabaidak lasaiagoak izan daitezkeelako foro horretan denok partekatzen dugun helburu hori lortze aldera. Bide batez, osoko bilkurara ekartzen duzuen honetan, ikusgarritasuna eman nahi diogu bertan egiten dugunari. Argi dago, lantalde honek abia puntutzat hartzen duela ekonomia zirkularra, hau da, hondakina baliabide bat balioa dauka eta pertsonak dira erdigunea. Hau da, hondakinak tratatzeko eta kudeatzeko prozesu hori soilik lortzen da pertsonek eta enpresek parte hartzen badute hasieratik. Eta horrela jarduketa 8 puntu esarri ditugu eta horietatik aterako dira ekintza zehatzak, hori baita helburua, baina herritarren inplikazioa behar dugu, komunikazioa eta kontzientziazioa datuekin, zerbitzu berriak edo horien hobekuntza, herritarrei zuzendutakoak eta
saltokiei, jarduerei eta ostalaritzari zuzendutakoak, edukiontzia konexio gune gisa, organika gune ongisa, espazioak etxe bizitzan banaketa egiteko gako gisa eta langileen parte hartzea. Esan bezala, espero dugu joan den astean bilera hori egitea eta bertan ateratzea esarri beharreko neurriak. Ez dakit hau aurkezteko epean zaudeten getxon proposamen hauek egin direlako horren inguruan, bai, aldundiari eskatzen diozue ere, gobernuari eskatzen diozue zerbait egiteko, baina proiektu bat badago abian aldundian eta Europako jarraibideak ere bete behar dituzte aldundiak eta gobernuek, baina horrez gain, esan nahi dut lantaldea 2 urtez egon dela lanean eta urtebetean neurriak esarri direla eta 154 igo da ontzien birziklapena. Izan ere, 300 tona inguru areagotu da eta indize orokorrean eren bat bereizten da modu hauteslean eta hori jatorriari dagokionez. Horregatik guztiagatik ados gaudenez, prozeduran ere ados egongo garela pentsatzen dugu eta bertan eztabaidatuko ditugu kontu horiek. Nerea Jarrubia, zure da hitza. Bai, kaixo berriro be. Ondo ikusten dugu mozioa, ekartzen duzuen mozioa, ezinezkoa zaigu gaizki ikustea, izan ere EH Bilduk ere parte hartzen dut Zero Zabor Bizkaian plataforman. Mozioa ere bertatik helarazi zitzaigun, orain dela aurreko astean, mozioak erregistratzeko epea bukatzear zegoenean, ostegunean, ordu bete geratzen zen horretarako eta horrengo hilabetederako atzeratzea proposatu genien. Asmoa izanik mozioaren inguruko alik eta indar gehien batzea, zuekin partekatzea, lantzea, baina hemen daukagu eztabaidagai udalbatza honetan zuek aurkeztua, beraz gauzak horrela garrantzitsua iruditzen zitzaigun detaile hauek hemen ere udalbatzan azaltzea. Guazen bada mozioaren gaiari heltzera, eta mozioan adierazten den bezala, uste dugu plastikoaren erabilera gero eta baztertuago utzi behar dugula, horretarako neurriak martzan jarri behar dira, instituzio guztietatik, herritarren ohituretan eragin eta berrera bilgarriak diren beste ontzizen poltsak erabil daitezen, baina mezu hori zabaltzarekin batera ere, alternatibak ere eskaini behar zaizkie herritarrei. Egia izan udalerri honetan erronka garrantzitsuak dauzkagu Zero Zabor helburu, eta plastikoarekin bezala beste zenbait hondakin motarekin ere bide luzea dugu egiteko. Birziklapenaren tasa nabarmena igo behar dugu, Europatik datorren irizpidea errespetatu ahal izateko, bestalde organikoa besteak beste organikoaren tratamenduare gautu beharrean gaude, uste dugu neurri gehiago hartu behar direla udaletik hori sustatzeko, horregatik hondakinen foroan gure talde politikoak egindako proposamen konkretuak egin genituen, erabat bideragarriak eta beharrezkoak direna gure ustez, organikoa tratatzen duena saritzea, konposta gunearen sortzea, eta noski organikoa sustatzeko eta berziklapena oro har sustatzeko sozializazio kanpainak. Jakin badakigu ere, hondakinen foroan hainbat neurri lantzen dabiltzala, erronkei, aipatutako erronkei heltzeko, EH Bildutik zarrea adierazten dugun bezala, gai honetan atzeratuta gabiltza getxon, eta horrek eraman behar gaitu gaia seriotasunez hartzera eta egin beharreko urratsak sendotasunez egitera. Bitartean mozioan azaltzen diren neurriekin bat egiten dugu erabat, eta uste dugu bertan azaltzen diren proposamen neurriak, datozen hilabetetan martzan jarriko den ekintza planean agian zertatu daitezkela, plastikoaren erabileraren murrizketa helburu. Eskerrik asko, este norbaitek. Hola, Mieba. Eskerrik asko. Sí, Joseba, estamos... Bai, Joseba, Zero Zaborren lantaldean gaude, errespetu handia diegu, eta dakizunez zerrenda zabal txamarra egin dugu proposamenekin, baina ikusi dugu proposamen horiek ebaluatzen ari direla ekonomikoki eta teknikoki, eta talde horrek ezer erabaki baino lehen EAJak, PSek eta PPek akordio bat erdiotsi dute hainbat gairen gainean edukiontziak irisgarritasun hobea izatea, besteak beste. Eta oraindik ez gera hasi proposamenei buruz hitz egiten bideragarriak diren edo ez. Eta taldean hori esan izan zaigu beti, analisi teknikoa iritsi arte zain egoteko. Orduan, esan dugu, agian behar bada gauza hauetaz ere hitz egin behar da osoko bilkuran. Nola nahi ere,
talde horretan egiaztatu ahal izan dugunez, oraindik bide luzea daukagu egiteko talde guztien artean. Karpen asko daude, askotarikoak eta zabalak, eta hoiekin getxoko hondakinak kudeatzeko modua hobetu daiteke. Baina badago kezka bat, beti bildutako plastiko kopurua aipatzen da, eta zenbat eta gehiago bildu, harrotu egiten gara, ez? Baina hor, argi geratu beharko litzateke plastikoak gutxitu egin behar dela, erabilera gutxitu, eta ez bilketa areagotu. Eta poliki-poliki ekonomia zirkularraren funtzionamendu horretara hurbildu behar genuke, eta hor askoz eraginkorragoa da kantitateak gutxitu eta ez bilketa kantitateak areagotu. Eta hainbat gauza egin daitezke plastiko gutxiago erabiltzeko, eta adibidez gure taldean pleno bakoitzean ematen zaizkigun plastikozko botilatxoak erabiltzari uko egin genion koherentziaz, eta espero dugu gainentzako ordezkariek ere antzeko keinuak egingo dituztela, konpromiso hori agerian jartzeko. Ze akordioetan gauza ederrak idaztea eta gero koherentziaz ez jokatzea, uste dugu ez dela urrun heltzen. Zero zaborrek dioen guztiak, eta guk gure taldeak esaten duguna, pentsatzen dugu gobernu taldeak partekatzen duela. Eta zergatik ateratzen dugu ondorio hori? Aurrekontuen gainean, PP-rekin egindako akordio horretan, apoari dagokionez, adibidez hitz egiten da bioaniztasuna zaintzea eta klima aldaketari egokitu eta hondamendi arriskua gutxitu. Uste dut, gauza horietarako nahiko berandu goazela, adibidez ur baliabideak babestea. Baina beste batzuetan oraindik garaiz gaude, eta badago oraindik aukera zerbait egiteko, eta zero zaborren moduko kolektiboak eta taldeak eskintzen dituzten ekimenak hor daude. Eta zero zabor plataformak asaltzen dituenen artean, haiek ere kezka adierazten dute, sortzen diren hondakinak gora egiten ari baitira, naiz eta iaz beherakada bat somatu zen, baina hori krisiak eragina zen, eta ez da politikaren ondorio bat. Eta hori gure erakundeen helburu izan behar litzateke. Europarko batasunan ezarritako hierarkia errespetatu nahi balin bada. Aurrena, gutxiago erabili, berrerabili, birtziklatu, eta gero, bolioan jarri eta berrerabili, ez da? Baina, Zabalgarbiko erraustegia ere hor dago. Argi dago, Bizkaian, Foru Aldundian, zer gertatu dan, pigrup horretan ze jarrera egon diran, eta gainera iraungita dago 2016-tik. Eta plan horri gauzatu zenetik lortutako helburuak ezin dira ontzat eman. 2017an 32.000 tonatan hazi da hondakin kopurua, biztanleak gutxi gorara berdin mantendu diren arren. Esan bezala hor krisia dago, eta agerian uzten da ez gerala ezer egiten ari zabor gutxiago sortzeko. Eta horretan, deigarria egiten da, zenbat jasotzen dut, zenbat biltzen den, eta hori lorpentzat aurkezten da. Eta nik uste hor diskursoa aldatzen hasi behar dela barkatu. Kantitatea nola gutxitu, hori eztabaidatzen hasi behar dugu, nola sortu zabor gutxiago. Ea lortzen dugun hori iraultzea, eta argi daukagun denok lerro horretatik nahi dugula joan. Buenas tardes. Arratsaldeon guztioi berriz, lehenik eta behin guk esan nahi dugu guk aurkezten duen mozio hau pixkat zaharkituta dagoela, duela urtebete aurkeztu izan bazenute, ulertuko genuen eta baita babestu ere, segurazki. Jar gaitezen Europa hartzale eta ikus dezagun zer egiten ari den nazio mailan eta Europa mailan. Europako gizarteak urratsak eman ditu, plastikozko poltsak erabat bazter uzteko.
2007ko kontsumoak asko egin du bera, eta 2014an 154 jaitsi da. Eta, bueno, esan behar da, 2014an hasi zela, plastikozko poltsa gutxiago erabiltzeko ekimen hori. Eta Europar Batasunean 2015/720 legea onartu da, zeinetan aldatzen bada 84/62. Eta hor erregulatzen da plastikozko poltsen kontsumoa eta ekoizleen erregistroa. Eta hori ekainaren batetik aurrera hasiko da aplikatzen aurten. Behin hori esan behar da, Ciudadanosek baduela ingurumenarekiko konpromisoa eta plastikoen kontsumoa gutxitu nahi duela. Eta ekonomia zirkulara ere babesten dugula. Baina mozio hau iruditzen zaigu anbizio handikoa dela eta Europako ekimenei aurrea hartu nahi diela. Eta atalez atal joan behar da horretan, lehenik. Eskumenei dagokionez, getxotik gauza gutxi egin daiteke. Mozio horretan zera jarri behartzen, jaurlaritzei eskatu material birtziklagarrien erabilera sustatzeko. Eta baita, Europar Batasunari berari eskatu, legedi orokor bat ezar dezan Batasunaren barruko merkatuan plastikoen kontsumori dagokionez. Baina, halako tokiko ekimen batetik gauza gutxi egin daiteke. Eta gainera, aste honetan bertan, Europako Batzordeak erabilera bakarreko plastikoi buruzko lege bat atera du. Eta gainera, 2019an argitaratuko den lege berri batean lanean ari da, hondakinen gaikako bilketari dagokiona. Bigarrenik, 4 hilabeteko epea ematen diote, udalak neurri sorta bat eman dezan, eta horretarako ez du ideia bakar bat eskaintzen. Hirugarrenik, lehen esan bezala, astelehen honetan Europako Batzordeak neurri sorta bat iragarri du plastikoak gutxitzeko. Besteak beste, plastikozko ontziak, lastotxoak eta bar debekatzea, erabilera bakarrekoak. Eta Europako hondartza eta itsasoetan aurkitzen diren 10 plastikozko produktu ugarienak hartzen dituzte. Eta itsasoko zabor guztiaren 70% hartzen dute. Batzordearen proposamen hauek parlamentura eta kontseilura eramango dira, beraz, ez dugu lertzen mozio honen nondik norakoa, konpetentzia ez da tokikoa. Eta, portu eskumenei dagokienez, Eusko Jaurlaritzari egiten diozuen eskea, hor esan behar da, estatukoa ere badela, eta egin beharrekoa, estatuko eta Europako indarrean dagoen legedia bete beharko dela hor. Eta gainera, laster, direktiba berri bat onartuko da, hain zuzen ere, aurtengo urtarrilaren 16an onartua. Uste dugu mozioa gaizki planteatuko dagoela eta kontrako bozka emango dugu. Hola, Miba. Vale, eskerrik asko. Pensaba que iba a hablar Joseba, perdón. Bai, uste non Josebak hitz egin bertzuela, bai, barkatu. Beno, Santi. Ingurumenarekin konpromisoa duen taldea zaretela ados, baina Zero Sabor taldean ez duzue proposamenik egin. Eta esaten diguzue ez genuela termino hoietan idatzi behar mozioa, baina, guk horrela egiten dugu, Zero Saborek hala idatzi duelako, eta haiek asko dakite honetaz, hala ere zuzenketaren bat onar genezaken, nahi izan bazenun halakorik aurkeztu. Esatea, hemen ez dagoela eskumenik, nik ez dakit zertarako biltzen den tokiko hondakin taldea, zertarako dagoen Bizkaiko diputazioa, Bigrup taldea entzutea baduzu. Esatea ez dagoela eskumenik, eta dena Europa mailan erregulatu behar dela esatea, nik uste oso urru joatea dela, nik uste dut gauza asko dagoela egiteko, Josebak ere esan du lehen, taldea zerbaitegatik ari da lanean. Tokiko mailan izango dugu zer esanik, ez da, gai honetan.
Eta gaineretzako taldeek proposamen pilo bat egin ditugu gainera. Beraz, uste bazenun zerbait gehitu behartzela Europar Batasunari dagokionez, zuzenketa bat aurkezen ezakeen, arazorik gabe analizatuko genuken. Baina hemen eskumenik ez dagoela esateak, bueno, seguraski horren ardura duen zinegotziak erantzun hobea emango dizu. Bueno. Ez dut errepikatuko. Bueno, Santik lan asko egin du, dokumentaziorik dagokionez, eta Europar Batasuna zertan den argitu digu oso ondo. Maiatzaren 8an egindako aurkezpenaren PowerPoint horretan ikus daitekenez, Ciudadanos taldeak 3 proposamen ditu. Eta 12. horrian, gainera, ikusten da ze ekimen proposatzen diren, adibidez, edukiontzien irisgarritasuna, hobetzea, eta bar. Eta besteak beste. Eta aurrekontu akordioa dagoeneko zintzilikatuta dagoena, 3 taldeon artean erdietsi duguna, jartzen du errefusan pedala jartzea eskuarekin tapa altxatu beharrik ez izateko. Eta proposamen zehatza hiri hondakin solidoeak kudeatzen dituen taldera eramango da, eta orduan, ulermen arazo bat daukazula, iruditzen zait niri. Zure harridura arpegian hori ulertzen dut, baina argituko dizut arazorik gabe. Taldea ondo ari da funtzionatzen, nik uste dut filosofian hor dago jasota kontua da, lurrera jaitsi behar dela, nun, nola, zenbat, eta argi dago, jardunbide egokiak egon dira, eta ikusi behar da, nora eramaten gaituen, eta denborak. Europak bidea seinalatzen ari zatzaigu, hemen ekonomia eta enplegu ugari sortuko da etorkizunean. Ekonomia zirkularra da etorkizuneko ontzia, titularretan alageri da. Beraz, jarrait ezagun bide horretatik, getxo ez da posten gehiago jasotzen duelako. Ez dugu gainera gehiago jasotzen, gehiago separatzen dugu, eta hori da guk udal gisa daukagun eskumena. Bai, aipatzeagatik, ez? Esaten duzu Joseba, hori Bilduk planteatzen dituen oinarrikin eta bat eta, baina zehaztuago edo esan behar genituela gauzak. Nik uste dut, Bildu eta ez bakarrik udalerri honetan, Euskal Herri osorako behin baino gehiagotan argi utzi du zein den bere hondakinen politika, zero zabor da, beraien gure hondakinen politika nagusiena, eta horretarako neurri konkretuak eta neurri zehatzak herriz herri, eskualdez eskualde ere jartzen ari gara aukera daukagun lekuetan. Hemen, Getxorako hondakinen lantaldean gure ordezkariak behin baino gehiagotan proposamen oso zehatzak egin ditu, horiek ere zabaldu izan ditugu, behintzat gure asmoa izan da herrian barrena ere zabaltzea, zentzu diren proposamen horiek, eta 3 bakarrik uste dugu momentu honetan koiunturari dagokionez, koiuntura sozialari dagokionez, 3 beharrezkoak direla, berebiziko garrantzia daukatela, eta noski badaude beste batzuk ere, beharrezkoak izango direnak, baina momentu honetan proposatu ditugun 3 zeintzuk dira, organikoa indartu behar dugula. Kasu honetan, gure herrian badaukagu kontainerren bidezko organikoaren bilketa, eta hori, kasu honetan, aprobetzatu behar dugu organiko hori areagotzeko, bilketa hori areagotzeko, eta hori sustatu behar da. Herritarren artean sustatu behar dugu organikoaren bilketa, eta horretarako ere, obariak edo sariak eman behar zaizkio lanak ondo egiten duenari. Gainerakoek ere, eredu izan dezaten pertsona eta herritar hori. Eta horregaitik gure proposamena zen lehenik eta behin, organikoa tratatzen duena, organikoa biltzen duena horreri zaria emotea. Izan zitekeen tasetan edo izan zitekeen bestelako modu batzuetan, beste herri batzuetan egiten den bezala. Horrekin batera ere planteatzen dugu konposta gune bat. Ez da utopia bat eta zeo zerrolan
ezinezkoa, ezagutzen ditugu esperientziak Leartibain EH Bilduren eskutik martxan jarri dute eskualdeko konpostgunea, oso garrantzizkoa eta berebeziko eragina izaten ari dena eskualdeko ekonomian eta sozialki ere bai, eta uste dugu horrelako apostuak egin behar direla, ez dakigu eskualde mailan edo herri mailan, baina horrelako esperientziak jarri behar ditugu martzan ere gure herrian ikus dadila organikoak zenolako eragin positiboak dauzkan ekonomian, sozialki, ingurumenean, hainbat direlako azken finean ere eragina izaten dutenak. Eta horregaz batera ere uste dugu sozializazio kanpaina egin behar dela, eta sozializazio kanpaina iraunkor bat, hau ez da hilabete bateko kanpaina bat, hau da ohituretan eragitea, herritarren ohiturak aldatu behar dira poliki-poliki, eta horretarako herritarrek ez dituzte mehatxuak ikusi behar, baizik eta aukera hobeak. Eta horiek dira gure proposamenak noski beste asko ere izan ditugu, eta baditugu mai gainean, eta pres gaude ondakinen foro horretan ere horien inguruan hitz egiteko, noski ere orain ekartzen Zero Zaborrek ere planteatzen dituen plastikoaren murrizketarekin uste dugu beste hildo bat jorratu behar dela, murrizketan eragin ahal izateko, erabileraren murrizketan eragin ahal izateko, eta horrela jarraitu behar dela. Lanean, hau ez da hilabeteko edo 2 hilabeteko kontu bat, hau da eraldatzea gure jendartea. Eskerrik asko, beste norbaitek. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Azkenengo txanda. Sí, bueno, Bilduko Nereak esandako hainbat gauzarekin oso ados nago eta egin ditugun proposamen askotan bat etorri gera. Baina Joseba, ulermen arazorik ez dago. Ciudadanosek ez du proposamenik aurkeztu. Zuk 3 horiek aipatu dituzu, baina mahai gainean jarritako proposamenen artean batzuk lehenetsi behar ziren, eta hori da. Hori ikusi dezakezu. Talde bakoitzaren logoak non zeuden jarritan eta bar. Eta hor, lehentasunak eman behar ziren. Eta hor, Ciudadanosek bidali zuen mezu bat esanez, lehentasuna ematen ziela 3 neurri hoiei. Hala azaldu zuten taldearen barruan. Beraz, nola hitz egiten den beti, besteok ez dakigula irakurtzen edo ulertzen, hori bakarrik argitu nahi nuen. Mila esker. Santiago Sainz. Bueno, yo básicamente... Nik gauza bat gogorarazi nahi nuke. Guk 3 proposamen egin genituela. Eta eskatu zitzaigun lehentasun bat ematea. Eta mail batean esan genuen lan hildo horiek erabiliz hondakinen lantaldearen jarduna zentratu nahi genula. Eta noski, udalerriaren eskumeni dagokionez oso mugatuta gaude, bai, kontzientzazio kanpainak egin ditzakegu, eta saltokiekin adibidez, baina askoz gehiago ezin dugu egin. Orain, dekretu bidez Imanol Landak ezin du plastikozko botillatxoen erabilera galarazi, edo Coca-Colarenak, Insalusen botillak adibidez. Alakorik ezin dugu egin, eta Eusko Jaurlaritzak ere izan ere horretarako dago Europar Batasuna bere eskumenen barruan. Eta Europar Batasunaren sortze tratatuak argi eta garbi esaten du. Eta merkatu unitatera jotzen badugu, eta 20/2013ko legera jotzen badugu, non debekatzen den plastikozko botillak, esaten da, lurralde osoan komertzializatu ahal izango direla produktu horiek. Beraz, horrek mugatu egiten du, ze neurri mota har daiteken. Beraz, inork ez baldin badu hitzar eskatzen, bosketara pasatuko gineteke zuzenean, beraz, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu eta Alderdi Popularrak, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak aurka, Ciudadanos. Beraz, onetsita geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 85. puntuan guk udaltaldeak neguriko geltoki zaharreko kantina estankoari buruz aurkeztutako mozioa. Kike Prada. Eskerrik asko. Moción sobre la cantina.
Ez da lehen aldia udalbatzari geure kezka jakinarazten dioguna eraikin historikonen inguruan. Ura konpondu, kontserbatu eta segurtasuna hobetu beharra dela eta. Hainbat mozio aurkeztu dituzte hainbat talde politikok, aitzitik ez dute askorako balio izan. Eraikin hau itxi eta usteko egoeran baitago, erakunde arduradunek gutxi kontrolatu eta kudeatu dutelako. Horren guztiaren ondorioz, eraikina kudeatzen zuen familiak bere lana galdu du. Duela, aste batzuk jakin genuen negozio hau itxi egin dela dekretu bidez. Une hartan geure kezka agertu genuen han zegoen negozioaren zalantzazko etorkizunagatik eta pertsona hauen lanpostuengatik. Uste dugu getxotar hauekiko konpromisua erakutsi behar dugula eta udalak dagokion erantzukizuna bereganatu behar duela. Horrexegatik guk Getxoko udalbatza honi erabaki proposamena hau egiten dio. Bakarra, Getxoko udalak aspaldiko negozio honetako langile eta arduradunekin batera Getxotarrak eurak lan egingo du. Negozio hori ingurune berean behin-behinean irekitzea ahalbidetzen duen konponbide bat bilatzeko. Mila esker, Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. Nos gustaría hacerle una enmienda. Mila esker alkate jauna. Erdibideko zuzenketa bat aurkeztu nahi genuke. Señora secretaria, reparta. Déjame ir. Beraz Alderdi Popularrari dagokio zuzenketari irakurtzea. Bai, eskerrik asko. Bai, erabaki proposamena honekin ordeztea litzateke. Lehenengoa, behin udalak neguriko geltokiaren titulartasuna hartu eta prozesu parte hartzailea irekiko litzateke auzokideekin geltokiaren eraikinaren erabilera zehaztuko den eta bigarrena mozio honen berri ematea udal hedabideetan. Sí, aceptamos la enmienda. Bai, onartzen dugu zuzenketa. Bai, ordezteko zuzenketa. Irakurriko zenuke berriz, mesedez? Behin udalak neguriko geltokiaren titulartasuna hartuta, prozesu parte hartzaile bat irekiko litzateke auzokideekin non geltokiaren eraikinaren erabilera zehaztuko den. Bigarrena, mozio honen berri ematea udal hedabideetan. Arregi. Esto sí que me ha descolocado. Honek, pixka bat, lekuzkanpo utzi nau, eskara batek ez dauka zer ikusirik bestearekin. Ez da inondik ere. Baina, bueno, hau, honek, eten bat eskatuko luke. Hau, erdibideko zuzenketa bat baino gehiago, beste zerbait da. Hau da, udalari eskatzea, langileekin eskuz esku lan egiteko, soluzio bat bilatzeko, eta gero beste gauza bat da, eraikinaren jabetza eskuratu ondoren, parte hartze prozesu bat abierazteko, horrekin zer egingo dugun erabakitzeko. Ustut bietan abstentziora joko dugula. Pixkat argitzearren. Hasierako mozioaren zatia, pixkat irakurrita, pixkat paradogikoa iruditzen zaigu, ez da, udalari eskatzen diozu, ez dakit nor den zehazki udala zuentzat, arduradun politikoak, talde politikoak, teknikari arduradunen bat, bitartekarin bat, kanpotik hartua, jabetzaren eta alokairuan ustiatzen zutenen artean bitartekaritza lan egiteko, pixkat harrigarria da, ez da? Argitzeko eskatuko nizueke, eta nor daukazue buruan, nork egingo du lan hori udal gisa. Eta gero esango nizueke, eta ze alternatiba ikusten duzue partikularren arteko kasu batean udalak zerbait egin dezan. Zergatik kasu honetan bai, eta beste askotan urtean zehar udalerri honetan gertatzen diran, zergatik ez diguzu eskatzen parte hartzeko? Zein da hemen aldea, zer da? Ezagunak dira, lagunak dira, familiartekoak, edo nola egunkarian atera diren, besterik gabe ondo iruditu zaizue hau eskatzea. Baina, esan dezakeguna zera da, espedientearen atalean, hori da dagokiona, pertsona hoien segurtasuna bermatu behar dula beren lantokian,
Eta, alderdi horretatik informazio jaso dute udalaren aldetik, teknikariakin egon dira, badute legezko ordezkaritza bat, letratu bat ari da espedienteak eskatzen eta irtenbideak aztertzen. Badakigu baita ere elkarrizketan ari direla jabeekin ikusteko ze eskubide dituzten. Eta, esan dezakeguna da, badagoela maiatzaren 25-eko azken txosten bat, ETS arkitektoarena, eta udalari bidalia, eta hor ez du aholkatzen hobeto lanak egin artean aholkatzen du jarduera hori etetea. Eta, gainerantzean, proposamenari abstentzioa emango diogu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Kike Prada. Sí, eskerrik asko. Es que estaba con el dedo levantado. Bai, eskua jasotan nengoen eta lehenago nahi nuen esplikazioa, baina bai, irriparretxo bat atera da, eta daramagun arratsaldean freskura pixka bat, ondo. Gure intentzioa zen mozio hau erretiratzea, ze pertsona hauekin egon garenez, eta, eskertuta daudenez, eman diegun babesagatik, ez zuten osoko bilkurara ekartzea eztabaida hau, eta hori errespetatzen genuen. Baina, hala ere, Alderdi Popularraren zuzenketa eskertu dugu, ze, etzen akordio proposamenaren lehen intentzioa, eta berriro diot, interesatuek eskatu digutelako erretiratzea. Baina, interesgarria ikusi dugu. Eta mozioaren zentzuan jauzi bat dago eta beharrezkoa iruditzen zaigu. Ze uste dugu eraikin honen inguruan gertatu dena oso larria dela. Neguriko geltoki zaharrarekin gertatu dena uste dugu gure ondariarekiko udalak darabilen politika aldakorraren ondorio. Oso ados nago alkateak behin esan zuen gauza batekin Punta Begoñako galerietan. Hau da, bere oroimena galtzen duen herri batek izateko arrazoia galtzen duela. Horrek hainbat dimentsio izango lituzke, baina Punta Begoñako dimentsioekin lotuta balioa da, eta baita geltoki honekin lotuta, eta baita gure auzoekin lotuta, eta baita herrian oroar bizitzen ari garenarekin, ez da, Erromon gertatzen ari dena, Nagusien etxearen eraikinarekin. Eraikin hori memoria fisiko eta sentimentala da, zergatik ez da horrela baloratzen. Eta babes ofizialeko etxeen kontrapuntua ere hor dago, zergatik ez dira etxe bizitza horiek Punta Begoñan egin. Edo Algortako liburutegian, udaletxe zaharrean, liburutegiak etxo antzokira eramaten balin bada, udaletxea bota eta han egin genitzaken babes ofizialeko etxeak, baina ez da hori erabaki. Berriro diogu, gure ondariaren babes politika iruditzen zaigu arbitrarioa dela, eta ez daukala koherentziarak, zergatik hemen bai eta han ez. Eta une honetan, aprobetxatuko dugu, ez bakarrik posartzeko eta aprobetxatzeko geltoki zaharraren eraikinaz hitz egiteko, ze ez da ondo erabili. Eta ez da ondo kontrolatu eraikin horren egoera, eta ez da titulartasuna ere. Baina 2017an teilatua eta kanalon bat erori arte ez da hor esirik jarri. Eta eraikin horretan bai egia da, txosten tekniko bat behar da, baina denok ikusten genuen nola zegoen egoera kezkagarrian. Eta eraikin hori titulartasun municipalera pasatzen denean eta parte hartze prozesu horren bitartez zer erabilera ematen den erabakitzen denean, guk ospatu ingo dugu, egun handia izango da Getxorentzat, baina lehen gora bueltatuta, eta zergaitik ez sentsibilitate hori eraikin hauekin? Zergatik ez adibidez Nagusien etxearen eraikinarekin? Eta unea aprobetxatzen dugu errespetua eskatzeko auzoari eta batez ere gure nagusiei.
Ibon Rodríguez. Arratzaldon, ez dakit, azkenean zehazki zeren inguruan ari garen eztabaidatzen, hasierako mozioa, PPk aurkeztu duen hori, baina uste dut, azkenean onartu duzue, bale, orduan PPen, egia esateko PPren aurra aldatu izkigu gure bozkaren zentzua, abstentziotik baietzara pasatuko gara, baina bai, nolabait ere, kikekin duen kritikarekin bat egiten dugu askotan, hau da, askotan eskatu dugu ondare hau edo eraikin hau ondare bezala tratatzea, askotan eskatu dugu edo konpontzea edo garraio konsortziora eskatzea hori konpontzeko, eta, bueno, antza denez, orain bi gauza ona natozkigu ona. Hori bai, noiz ez dakigu. Batetik, antza denez, aurrekontu oraindik bozkatu ez diren eta etorkizuna ikusiko den zein den aurrekontu horien ondorioa, ondorio horretan ez du jartzen zenbat diru noiz egingo eta noizko, baina bueno, ondorioa, eta bestetik prozesu parte hartzailea, erabilera erabakitzeko. Beraz, gauza biak ontzat ematen ditugu, eta aldeko bozka emango diogu. Gustatuko litzaiguke ondare hori beste hainbat eraikinetan eta beste hainbat lekuetan martxan jartzea. Aurretik bozkatu duzue, ezetza beste bi eraikina konpontzeari, baina, bueno, zer egingo diogu, honek sorte izango du, antza, ikusiko dugu. Beraz, gu baiezkoa emango diogu, eta parte hartze prozesua egiten den ere zelatari egongo gara. Esan dugun bezala, parte hartze itzoien azpian badaoz konzeptzio ugari asko. Eta, bueno, susmo dauzkagu, baina momentuz baietza emango diogu. Eskerrik asko, Joseba Arregi. Barkatu. Edor Andrade, bai. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Nik mozio hau erabili nahi dut, eta lehenik eta behin guk taldeari esan nahi diot eskerrik asko emendakina onartzeagatik eta EH Bilduri onartzeagatik. Aurrekontu hitzarmena eta akordioa lortu dugu Alderdi Sozialistarekin eta Jeltzaleekin, eta bertan jaso dugun eguriko geltokia ondarearen parte izan dadin. Nik uste dut 2010-etik horrelako proposamenak egin ditugu Alderdi Popularretik eraikin hori mantentzeko, izan ere narriadura egoera lasgarrian dago, eta horretarako proposamenak aurkeztu ditugu, kesak eta bar, eta beti izan dugu erantzun berbera, esen udal jabetza eta ezin zuela ezer egin, baina azkenik lortu dugu, ez dakit askotan esan dugulako edo oso astunak garelako, baina esan bezala lortu dugu gobernu taldeak eta sozialistek, getxoko sozialistek, hori onartzea eta aurrekontu akordioan onartzea hori, neguriko geltokia atontzea. Behin getxorena denean, hau da, getxoren titulartasunekoa denean, gure bete beharra da hori berreskuratzea eta hori nabarmentzea. Eta horretarako gu badaukagu gure proposamena. Izan nuen lehenengo tentazioa izan zen gure emendakina egitea eta proposamen berria egitea ere bai proposatu dezakegu, beheko solairuan komun publikoak egiteko, hori zen gure proposamenetako bat, irakurketa eta ordenagailu gela bat esartzea, interneterako konexioa eta lehenengo solairuan 150 metro karratu ingurukoa, ikasteko eta bilerak egiteko gela batzuk jarri nahi genituen eta negurin hori aurkeztu genuen eta auzokide askok ekarpenak egin zituzten, hori hobetu genuen eta proposatu genuen. Bertan daukagu gure webgunean eta hauteskunde programan jaso genuen proposamen hori. Hala ere, ez ginen gure proposamenarekin obsesionatu nahi eta behin definitzen denean edo titulartasuna udalarena denen, txukun proposamen bat egin daiteke negurin eta galde diezaiekegu zer nahi duten. Nik uste dut kantina beharrezkoa izango dela, estankoa beharrezkoa izango dela, zerbitzua ematen diolako auzokidei, erabilgarria delako, eta nik uste dut hori izango dela euren eskaeretako bat. Guk hori jaso dugu, baina beno, ez dakit behartu ahal ditugun hori esartzera, baina esartzen bada beharrezko formula juridikoak aplikatuko ditugu. Eta, Joseba, ez dut uste abstenitu behar zarenik zen honeko gauza bat da. Behin, gurea denean herritarrei galdetuko diegu zer egin horrekin, oso normala da, ezta? Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek, Joseba Arregi. Bueno.
Azkenengo taldearekin hastearren, bai, errekerimenduak daude 2010-tik, bai. Une hartan, denok geunden ados ere bai, eraikinaren egoera narriatuta zegoela. Agian mozioa aurkeztu zenuten eta aktibatu ginen, edo alderantziz errekerimendua ikusi zenuten eta mozioa aurkeztu zenuten, baina bai, dirudienez asmo asko dituzue eta gero prozesu parte hartzailea proposatzen duzue eta horrela konponbidea lortuko dugu. Oso bitxia da, baina beno, ados. EH Bilduri gustatuko litzaidake esatea gu oso ados gaudela Bentaranoa proiektua bezalako proiektuekin, ez daukagu inolako arazorik ez da eragozpenik ere. Izan ere ekipamendu hori oso txikia da eta kudeak eta ezin da izan zuzenean publikoa bere ezaugarriengatik. Beraz, bai, ondo iruditzen zaigu hori da etorkizuna eta horrekin ados gaude. Eta alderdi politiko gizan ikuste dut guztiok daukagula hori oso argi, baina Kike, ez duzu erantzun. Espero dut taldeak edo plenotik kanpo erantzutea eta zein da gure politika babestutako ondariari dagokionez, lehenik eta behin babestea. Eta hori babesteko lehenengo urratsa da erabiltzea. Eta gure eredua da Punta Begoña galeriak. Eta argi dago horrek aitortza handia lortu duela eta gero zehaztu behar dugu zein den babestu beharreko ondarea. Beraz, eztabaida hori ez da zentzuduna, gu ez gaude ikaratuta, ez gaitu beldurtzen, babes maila desberdinak daude eta bakoitzak iritzi bat izan dezake, baina realitatea hartu behar da kontuan, aurretiazko diagnostikoa egin behar da, eta horretarako teknikarien iritzia oso garrantzitsua da, askotan horien iritzira jotzen duzu eta orain ematen du ezetz, beraz, diagnostiko teknikoa behar da, eta gero hortik abiatuta ondare ukiezinari dagokion diagnostikoa egingo dugu, eta hori portu zaharrean egiten ari gara. Beraz, ez dago arazorik horretarako eta birgaitzeko ekintza zuzeneko beste eredu bat, bakeder, adibidez, eraitzita zegoen, ruina bat zen. Babestu behar da, bai, baina erabilera proiektua argia izan behar da. Bestela, ondarean arriatzen jarraitzen da, adibidez, Galeako gotorlekuan, bai, dorrea birgaitu genuen, baina oraindik ere hori berreskuratu behar dugu. Ez dugulako lortu erabilera bat esartzea, zeinak mantentzen duen eraikina. Ez dugu alde boskatuko, ez duzuelako aurretiaz esan, hori egingo zenutela. Kike. Eskerrik asko. Bueno. Ez ditut zuk esandako edo egindako galderak apuntatu, ez ditut gogoratzen, baina kontua da, ematen duela, bai, zuen hitza ardezakegula, bai, apoa dago hor, beraz gustatuko litzaiguke EAJaren edo sozialisten ereduaz izatea soilik. Uste dugu denon artean egin beharko genukeela eredu hori eta denok izan beharko genukeela aukera ondarearen ukiezina edo ukigarriaren inguruan erabakitzeko. Denok izan beharko genuke eskubidea bakoitzak ideia batzuk dituelako, ideologia desberdina daukagulako. Baina apoa irekia bada oso askar bururatzen zait. Nagusien etxeak orain erabilera bat dauka, argia da. Zergatik ez dugu partida horretara itxaroten eraikin hori izan daiteke, guretzat oso argi dagoena, bai, ondareari dagokionez ez da oso nabarmena, Punta Begoña edo Zugasarteko jauregia bezalakoa, baina guretzat horiek bezain garrantzitsua da. Eraikin horiek bezain garrantzitsua nagusien etxea. Eztabaida horretara zabaltzen badugu, apoaren inguruko eztabaida horretan hori aipatzen badugu, nik erronda bat ordainduko dizuet hurrengoan. Santiago Sainz. No sé si son las mismas. Ez daki galdera berberak diren, narregik egin zituen galdera berberak diren, baina nire hildo berean jarraituko dut. Kuriositatea daukat, zergatik mozioaren amaieran, mozio honetan zuek nahi duzue, negozio honen arduradunak, Getxoko herritarrak direnak aukera bat aurki dezaten bertan negozioa irekitzeko, zergatik proposamen horretatik, erabaki proposamen horretatik esaten duzue, udalak titulartasuna hartzea, onartzea. Ez dakit zer gertatu den bien bitartean, ez dut ulertzen. Horrez gain gustatuko litzaidake esatea, ez dakidala egokiena den benetan udalak eraikinaren edo ondasun horren titulartasuna bere gain hartzea. Nik uste dut hori berreskuratzeko eskatu behar dela, baina oraingo jabeari eskatu behar zaio hori, hain zuzen ere. Izan ere, lehen aipatu dut arau bat, hain zuzen ere bi
2016 legeak esartzen du lehenengo artikuluan lursaien jabeek eta eraikinen jabeek segurtasun, osasungarritasun eta apaingarritasun baldintzetan bermatu eta mantendu behar dituztela eta horretarako dagozkien obrak egin behar dituztela. Bertan bizitzeko egokiak izan daitezen eta hori da inzuzen ere nagusien etxearen inguruan esan duguna, baina berriz ere esan nahi dut, ez dakit hori den egoki eredua, ez dakit guk hartu behar dugun gure gain eredu hori. Bitxia delako niretzat, zuek emendakin hori onartzea ez dugu aurka bozkatuko, baina esan bezala ez dugu lertzen. Bosketara pasten gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo Bildu, Alderdi Popular abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da mozioa. Eta urrengora pasatzen gara, guk eta Bildu udaltaldeek elkarren batean aurkeztutako mozioa hondartza garbitzaileen lan baldintza duinen alde. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Las y los limpiadores de la playa han Hondartza garbitzaileek astebeteko greba egin dute eta antza oraindik ez dute ezer konpondu. Astelenean mugagabeko grebari ekin zioten euren eskariak justuak eta ukaezinak dira. Soldata duina nahi dute, lanbaldintza duinak nahi dituzte edo nork nahi duena. Osoko bilkura honetan eserita gauden guztiok onartuko dugu eskatzen dutena bidezkoa dela, baina gero gure ekintzak, gure jokamoldeak esango digu benetan zein den bakoitzaren autua. Gure hondartzak txukun eta garbi mantentzen dituzten langileak ez dira 1.000 euroko soldatara heltzen, aparteko prorrateatuta izan arren. Ez dute subrogaziorako eskubiderik, ez dute babesten dituen hitzarmenik eta hori da eskatzen dutena. Hain zuzen gutxieneko hitzarmena euren lan baldintzak bermatzea. Hala, Getxoko udalak hitzarmena du Foru Aldundiarekin eta horren arabera Getxoko udala da hondartza garbiketaren arduraduna. Aldundia da, dirua jartzen duena, baina udalak egiten ditu kontratazioak. Udalak esartzen ditu kontratazio plegoetako baldintzak, enpresek egin behar dutena eta ondorioz langileek izango dituzten eta batzuetan pairatuko dituzten baldintzak. Indarrean dagoen kontratuan eskakizun gehiago sartu ziren, beste kontratu batzuetatik ateratakoak, garbiketaren alegia eta kontratu honetan sartu ziren enpresaeko bari bezala eskaintzeko. Udal zerbitzuak eskaintzen dituzte langileen lan baldintzen arduraduna da. Udal honek garrantzi handia ematen dio turismoari eta gure hondartzak turismo eskaintza horren parte dira. Bandera urdinak izango algenituzke hondartza garbitzaileek beraien lana ondo egingoz balute? Hondartzak zaintzen dituzten beharginek gure aitortza beharko lukete eta aitortzarik onena lan baldintza duinak izatea da. Aurreko guztiagatik honako akordio proposamena egiten diogu Getxoko udalari. Bat, Getxoko udalak bat egiten du hondartza langileek egin dituzten eskariekin eta euren lan baldintzak bermatu behar direla aldarrikatzen du. Bi, Getxoko udaleko ingurugiro zinegotziak egun indarrean dagoen kontratua nola hobetu aztertuko du langileen lan baldintzak bermatzeko. 3. Getxoko udaleko ingurugiro zinegotziak enpresa eta langileen artean bitartekari lanak egingo ditu lan hitzarmena lortzeko helburuarekin eta horrek Getxoko udalari eragiten dizkion beharrak betetzeko konpromisoa hartuko du. 4. Getxoko udaleko ingurugiro zinegotziak 6 hilabeteko epean hondartzak garbitzeko zerbitzua eskaintzeko erarik egokiena aztertuko du. Kontuan izango ditu horretarako zerbitzuaren kalitatea, langileen lan baldintzak eta udalarentzat eraginkortasun ekonomikoa eta horren arabera planteatuko dio osoko bilkura honi zerbitzua era zuzenean edo enpresa pribatuen bitartez ematearen aukera. 5. Azterketaren arabera, zerbitzua era zuzenean egitea egokiena dela erabakitzen bada, kasu honetan, udaletxeak momentuan zerbitzua ematen duten langileen zerrenda eta lanpostuak bermatzea erabakiko du. Mila esker. Ibon Rodríguez. Bueno, zorionez, mozio aurkeztu genuenetik ona, gauzak nahikotsu hobetu dira gatazka honetan, eta egun greba deialdia indarrean baldin badago langileek ez daude adibidez greban egiten ari dielako, negoziaketetan ari dielako, ezta? Langileekin hitz egin dugu eta eskatu digute eskari bat itxeko, azken finean negoziaketa horietan sartu da azken momentuan oztopo bat, gainditu beharreko oztopo bat, eta hori badago, omen dago udalaren esku. Kontua da, greba deialdia dagoenean, antzadenez kontratuan, udarako, udalak, edo kontratuaren arabera, enpresa kontratatu behar zituen langile gehiago, zerbitzua indartzeko, eta horretara ekin dio, eta horrek langileek ez dute ontzat ikusten, momentuz behintzat orain negoziaketan ari diren bitartean. Beraz,
egingo genuke eskaria, eta eskaria baietza baldin bada, fidatu beharko gara, eta fidatuko gara azkenean ere uste dugulako gatazka honetan ingurugiro zinegotziak aurkeztu duen jarrera oso desberdina izan dalako, eta behintzat ingurugiro zinegotxioari edo udal gobernu taldeari eskatzea indartzeko kontratazioien beharra atzeratzea. Rodríguez jauna, ez dut ezer ulertzen. Mozio bat irakurri izan da, eta mozio hori zuk hartu zu hitza, eta orain bideratzen ari zera udal talde gobernuari zuzendutako proposamen batera, ez dakit, edo mozioa hitz egiten dugu, edo zure gogoeta amaitzen du komentatu indidaten ondorio batean, eta orduan igual galdera egin dezakegu, zebestela ez dugu lertzen. Amaitxean, Joan, orduan kontua da, eskatzen diogula, langileek ala eskatuta, eta enpresa nola ere bai, udalak ez dezala eskatu errefortzu kontratazioiek egin daizela enpresa, behintzat akordioa lortu arte. Horrek ez dezala izan akordiorako oztopoa. Hori horrela egiten baldin badu, eta gobernu taldeak egiten baldin badu hori ingo duela, guk, bai guk taldeak eta bai Euskal Herria Bilduk, mozioak enduko genuke. Udalak ez du inongo erabakerik hartuko hemen batean. Aztertuko du proposamen hori eta erantzungo dugu. Baina hemen, orain batean, ez dugu erabakerik hartuko. Bueno, ordean mozioa segituko dugu. Azken finean, mozioaren asmoa zan gatazkarra konponbidea albidetzea, eta... Edo ingo dugu oso bat, egingo dugu tartetxo bat 15 minutukoa, aztertuko dugu udal talde gobernuaren baitan, eta erantzuna emango dugu. Bale? Konforme.
Non dago alderdi popularra. Alderdi popularra faltatzen da. Itxoin beharko dugu. Berreskuratzen dugu berasoko bilkura, Ibon Rodríguezek zeukan hitza eta bideratu nahi zuen proposamen bat mozioarekin lotuta egin zuzen. Ibon Rodríguez, zure da hitza. Bai, kontua da, bakarri jakitea, akordioa nahi duguna. Orduan, udalak esaten baldin badu ez dituela inolako oztopoa jarriko akordioa lortzeko eta hori akordio albidetuko duela, nahikoa da, eta guk mozioa kenduko genuke. Bai. Txeforanda? No, me parece muy bien y muy oportuno, ¿no? Oso ondo iruditzen zait eta komenigarria mozioa alde batera ustea. Izan ere, geldiarazita dago greba hori, bai moduan dago, negoziazioak egiten diren bitartean. Nik uste dut, komeni dela hori erretiratzea, negoziazioak ondo joan daitezen. Nik esan nahi dut, baietz, ez garela inolako oztopoa izango negoziazioetan, are gehiago, ahal dugun guztia egingo dugu akordio hori albidetzeko, errasteko.
Hitz egiten ari den zinegotzi hau orain dela 2 aste bilera batean egon zen lan zuzendariarekin eta aldeekin eta harrituta zegoen. Berarentzat oso bitxia zen zinegotzi bat ikustea bertan. Ni teknikariarekin egon nintzen bertan gutxiengo zerbitzuak esartzeko, baina ez nuen inolako eskakizunik esarri. Izan ere nire helburua zen akordiora heltzea eta berriz ere esan nahi dut orain ez garela izango inolako oztopoa akordio bat lor dadin bi aldeen artean. Mila esker. Geratzen da mozioa eta hurrengo puntura pasatzen gara, 87. puntuan guk EH Bildu eta Ciudadanos taldeek elkarrekin Romoko nagusien etxearen jarraipena bermatzearen alde aurkeztutako mozioa. Ez dakit nork irakurriko duen. Oier Iturralde, zurea da hitza. Eskerrik asko. El pasado día 18 de mayo, el Maiatzaren 18an udaleko gobernu taldeak Romoko nagusien etxearen funtzionamendu normala abandonatu zuen. Ilea paindegi, podologia eta fisioterapia zerbitzuak lekuz aldatu baitzituen, baita udalatezainen kokalekua ere, Romoko kulturetxearen eraikin berrira. Horrela, eraikinenen eta erabiltzaileen segurtasunak kolokan jarri du. Aldaketa hori irizpide ororen kontrakoa da, udalerriko adineko pertsonen iritziaren kontrakoa, nagusien etxeko bazkide gehienen eta zuzendaritzaren iritziaren aurkakoa, eta udal honek gehiengo oso sartutako erabaki askoren aurkakoa. Ibar nagusien etxea elkarteko zuzendaritza batzordeak, Romoko auzo elkartearen, Romo plataformaren eta adin guztietako romotar askoren babesarekin, itxialdia hasi du lokaletan bertan, manifestazioak eta bestelako protesta ekintzak antolatu ditu, eta behin eta berriz esan du ez direla euren borondatez joango Romoko kulturetxearen eraikin berrira. Udaleko gobernu batzordeak udalerriko adineko pertsonen ordezkariekin hitz egin beharrean, tematuta jarraitzen du zerbitzu guztiak eraikin berrira eraman nahiarekin, eta ahalik eta lasterren auzoko eraikin historikoak eraistearekin. Haiek mantentzeko eta adineko pertsonen eguneko zentro bat sortzeko behar dienen izapideak hasteko eskatzen duten herritar mordoari entzungor barkatu eginez. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. 1. Getxoko udalak bitarteko material eta gizabaliabide nahikoak eta egokiak bermatzea eta aurrekontua egitea. Romoko nagusien etxeak bere jarduera arrunta, gimnasioa, liburutegia eta bar, gaur egungo Lope de Vega 12ko kokalekuan egin dezan, azken 30 urtean egin duenez. 2. Ilea paindegi, podologia eta fisioterapia zerbitzuak aurreko kokalekura bueltatzea. Romoko nagusien etxean, hau da, Lope de Vega kaleko 12ean. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Mozioa, Romoko nagusien etxearen jarraipena bermatzeko. Maiatzaren 18an, udaleko gobernu taldeak Romoko nagusien etxearen funtzionamendu normala abandonatu zuen. Ilea paindegia, podologia, fisioterapia zerbitzuak leku aldatu baitzituen. Baina udal atezainek kokalekua ere Romo kulturetxearen eraikinak berrira. Horrela, eraikin eta erabiltzaileen segurtasunak kolokan jarri du. Aldaketa hori irizpide ororen kontrakoa da. Udalerriko adineko pertsonen iritziaren kontrakoa, nagusien etxeko bazkide gehienen eta zuzendaritzaren iritziaren aurkakoa, eta udal honek gehiago osoz hartutako erabaki askoren aurkakoa. Ibar nagusien etxeko elkarteko zuzendaritza batzordeak Romoko auzoko elkartearen, Romo plataformaren eta adin guztietako romotar askoren babesarekin itxaldia hasi du lokaletan bertan, manifestazioak eta bestelako protesta ekintzak antolatu ditu. Eta behin eta berriz esan du ez direla euren borondatez joango RKaren eraikin berrira. Udaleko gobernu batzordeak udalerriko adineko pertsonen ordezkariekin hitz egin beharrean tematuta jarraitzen du zerbitzu guztiak eraikin berrira eraman nahiarekin eta ahalik eta lasterren auzoko eraikin historikoak eraistearekin haiek mantentzeko eta adineko pertsonen eguneko zentro bat sortzeko behar diren izapideak hasteko eskatzen duten herritar mordoari entzungor eginez. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko udalaren osoko bilkurari. 1. Getxoko udalak bitarteko material eta giza baliabide nahikoak eta egokiak bermatzea eta aurrekontua egitea.
Romoko nagusien etxeak bere jardueko arrunta, gimnasioa, liburutegia eta gaur egungo Lope de Vega 12ko kokalekuan egin desan. Azken 30 urteetan egin duenez. Bigarren puntua. Ilapandegia, podologia eta fisioterapia zerbitzuak aurreko kokalekura bueltatzea. Romoko nagusien etxean, Lope de Vega kaleko 12garrenean. Eskerrik asko, hau da guzti. Eskerrik asko. Boala mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. Eras una vez un pleno municipal. Behin, udal osoko bilkura batean, 1985ko osoko bilkura batean erabaki zuten eraikin bat erostea eta adinekoen erabilerarako bideratzea eta berretsi egin zen erabaki hori 1985ko osoko bilkura. Beste osoko bilkura batean, irailean hain zuzen ere, normaltasunez funtzionatu zuen guztiak orain arte. Izan ere, orain udalak zerbitzu batzuk kendu ditu eta hori garrantzitsuak izan dira nagusientzat. Orain, maiatzaren 30ean gaude eta euren eskubidea defendatzen dugu. Bertan egoteko eta mantentzeko eskubidea daukate. Izan ere horiek defendatu zuten eraikin hori izango zela bere etxea. Zergatik gehiengoen erabakiak orain ez du balio. Zergatik gobernu taldeak ez du besteen iritzi desberdinak kontuan hartzen. Pista batzuk ditugu, baina horiek nahazten gaituzte. Hortik irakurri dugu, ez dakit ezagunak egingo zaizkei zuen. Errastea, babestutako ondarearen kontserbazioa, hori bideratzen duten erabilerak bideratzea eta irisgarritasuna bermatzea. Eta praktikoak izan daitezken eraikin guztiak, eraikitako eraikin guztiak, neurriak esartzea eta sustatzea, erabilerak uztartzeko, ekipamenduak eukitzeko, bizia sustatzeko, euren segurtasuna eta bizi kalitatea bermatzeko, topaketarako guneak, hau da topaguneak sortzea, pertsona guztien autonomia sustatzeko eta horrela kolektibo ahulenen beharrak asetzeko. Eta horrez gain, esaten du, sustatuko dela hurbileko hiria, distantzia hurbilak dituena, garraiobide publikoko sistema on batekin, ekipamendu ezak eta bestelako arazoak ekartzen dizkietelako ahulenak diren kolektiboei. Horrez gain esaten da, lurzorua eraldatuko dela urrengo belaunaldien bizimodua ez narriatzeko eta horrela ezarri zen ezela etorkizuneko belaunaldien etorkizuneko proiektua oztopatuko, ingurumena zainduko zela ezarri zen eta bar. Horrez gain, aipatu zen birgaitze eta hiri birgaitzerako gune batzuk esarriko zirela gabeziak antzematen direnean edo azpiegiturak zaharkituta daudela antzematean. Eta hori atera zen EAJaren, sozialisten eta alderdi popularraren arteko erabakitik. Eta hau, bai, denok esan genezake, ekipamenduen alde gaudenok hori esan genezake, baina ez orain dagoena eraitziz. Askotan esan diguzue, batez ere azkenengo informazio batzordean, errespetatzen zela Ibar Nagusien etxean hartutako erabakia, izan ere bazkideei kontsulta bat egin zitzaien, eta eurek erabaki zuten ez zutela nahi beste kulturretxera joan, baina hori ezin da egin zerbitzu guztiak kenduz eta ezer gabe utziz. Eta hori esan nahi dut, gaur bertan helarazi digutelako telefono linea kendu dietela, eta hori jadanik aipatu da osoko bilkura honetan, baina oso bitxia da. Haiei gertatu zaie. Bai, deitu dute, eta Romoko kulturetxean esaten zuten nagusien etxea zela, baina hori gezurra da. Esan didate hori urraketa bat zela, elkartearen izena hartu dietela, horrela urratzen dela nagusien etxearen identitatea, eta nola da posible Romoko kultur etxetik esatea haiek direla telefonoa hartzen ez dutenak. Hau da, ordesten dituztela pertsona horik, nola esan dezakete hori? Benetan errespetatzen bada jendea lekuz aldatu nahi izatea, guk nahi dugu espazio hori errespetatzea, eta batez ere pertsonak errespetatzea nahi dugu. Mila esker. Beste norbaitek. Elena Coria. Bai, eskerrik asko, arratsaldeon. Bien, la asociación... Elkartea ez da lekuz aldatuko eta eraikina ez da eraitziko.
osoko bilkuran horren inguruko akordiorik lortu ezean. Hori bagenekien guztiok. Aurrekoa esan da, udal politikak garatuko ditu adinekoentzat. Getxoko adineko pertsona guztientzat Romoko kulturetxean, izan ere legegintzaldi planean eta programean hori zegoen jasota. 3. solairuan, 60 urte baino gehiagoko pertsonentzat izango da, eta hori jaso genuen 2016-2019 legegintzaldirako. Izan ere, Romoko kultur etxeko instalazioek oinarrizko zerbitzuak eskaintzen dituzte, bilar aretoak, joko mahaiak eta lantegiak eta tailerrak egiteko aretoak. Horrez gain, dinamizatzaile soziokultural bat egongo da, eta horrek babesa ematen die getxostar adinekoen 3 elkartei. Izan ere, instalazio berri horiek adinekoen aldeko udalerri, hau da, Getxo Lagunkoia proiektuaren alde dago, eta udalerriaren egoeraren inguruan egindako diagnostikoari erantzuten dio, 2017 urtean egindakoa. Horren bidez, udalari eskatzen zitzaion, udalerriko adineko pertsona guztiei bermatzeko horiek bazkide izan edo ez, aisialdi eskaintza bat erakargarria eta horien interesetara egokitutakoa parte hartzea sustatzeko eta baliabideak bereiztea adinaren arabera eta funtzionaltasun aniztasuna kontuan hartuta. Izan ere, Romako kulturetxeko 3. solairua irekitzearekin batera ordutegia zabaldu egin da, eraikinean, hain zuzen ere 8:00 10:00 astelehenetik ostiralera eta 9:00 gaueko 9:00 arte larunbatetan eta jaiegunetan. Data berean, helduentzako liburutegiak ateak ireki zituen etengabeko ordutegian, 8:00 gaueko 8:30 arte eta 9:00 ordubatak arte larunbatetan. Horrez gain, ikasketa aretoen eskaerari erantzuteko astegun guztietan gaitu egin dira aretoak horretarako. Noski, Romoko kulturetxean programatutako beste jarduerek albidetzen duten einean. Beraz, ez da isolatutako erabaki bat. Guk bilatzen duguna da, getxostar guztien premiak asetzea. Izan ere, Ibar Nagusien etxearen elkartea Lope de Vegan dago. Irekita dago eta soilik itxi dira zerbitzu zehatz batzuk. Hain zuzen ere, Nagusien etxe berrira leku saldatu direnak, podologia, masajeak eta ileapaindegia esan bezala. Hortaz, bazkideek badute aukera jarduera horiek burutzeko zentroan. Bilera desberdinetan helarazi diegun bezala. Batzar berriak hauteskundeak irabazi zituen eta bildu eginda teknikariekin eta alkatearekin ere bai. Hortaz, zuzendaritza batzarrak bazekien eurek nahi ez bazuten ezela lekualdaketa hori burutuko. Romoko kulturetxea proiektua EAJaren hauteskunde programan jasota zegoen, sozialistekin egindako akordioan ere jasota zegoen eta legegintzaldi planean ere bai. Beraz, Romo biziberritzeko beste aukera bat da, beste proiektu bat da, eta hori positiboa da Getxo udalerri osorentzat. Bertan, eragile desberdinak, sozialak eta kulturalak uztartuko dira, eta horrela, harreman berriak sortuko dira, eta horiek aberastu egingo dute bakoitzak egiten duen lana. Bakoitzak bere eremuan, noski. Erakunde desberdinetatik, hau da, osasunarekin lotutako erakunde desberdinetatik, adibidez, osasunaren munduko erakundeak adierazi egin du oso garrantzitsua dela adinekoen integrazioa bultzatzea, partekatutako jardueretan eta horrela albidetu behar dela isolamendua ekiditea eta gizarteratzea sustatu behar dela. Horretarako Romoko kulturetxea leku egokia da. Romoko kulturetxea ekipamendu berria da eta beste proiektu ospetsu batzuekin batera doa. Hori ikus daiteke Santa Eugeniako plazako jokaslekuan. Izen ere, disiplina anitzeko gune bat da. Ekipamendu berritzailea gainera, irisgarria eta energetikoki eraginkorra. Eta Getxoko adinekoak ez dira espazio horretatik kanpo geratuko. Naiz eta errespetatzen den elkartearen erabakia, hau da, lekuz esaldatzeko erabakia. Gauza batek ez du bestea baztertzen. Asko sentitzen dugu Ibar elkarteak ez parte hartzea, eta baina beren erabakia egindako kontsulta batean oinarritzen da eta errespetatzen dugu. Beraz, mozio hau ez dugu babestuko, ze eraikina zabali dago eta erabiltzen jarraitu daiteke. Partido Popular llama
Perdón. Gracias. El Partido Popular va a ser... Alderdi Popularra argi hitz egingo du. Guk foreo guztietan hala adierazi dugu. Guk babestearen alde gaude eta nagusietxeak dauden lekuan mantentzearen alde daude. Beraz, kulturetxe berrira joan nahi duten edo nagusien etxean geratu nahi duten pertsonen erabakia errespetatzen nahi dugu. Eta ez dugu uste gatazka iturria izan behar denik eta alderdi guztiak errespetatu beharrekoa dela. Mozio honetan planteatzen dena zera da, eraikin hori eta zerbitzu duin minimo batzuk eskaintzea, uste dugu ez dela zuzena, gobernu taldeak esatea, kulturetxeaen onurak aizatzea, zegu badakigu gauza hon asko dituela eta dudarik gabe auzoa hobetuko duen elementu bat izango dela, baina bi gauzaiek ezin dira kontra jarri. Ez da... Uste dugu kulturetxe berria ez dela gatazka iturri izan behar, eta ez da anbigotasun horiekin jolastu behar, baina gobernu taldeak esan dituenen artetik gauza bat azpimarratu nahi dugu, eta exigitu egingo dugu, argi esan du ez dela leku aldatuko, horrekin geratzen gara, eta ez da eraitsiko horretarako osoko bilkurako akordiorik ez dagoenean. Hori horrela den bitartean, guk hitz hori errespetatzeko eskatuko diogu gobernu taldeari eta nagusien etxea mantentzeko. Baina ez litzateke zuzena izango, hitz hori mantenduz, ez leku aldatzea eta ez eraistea, nagusien etxeko zerbitzuak ustea. Nagusien etxea erabiltzen jarraitzea erabekitzen dutenen pertson horiek izan behar dituztela baldintza minimo batzuk. Eta nik uste dut hori gobernu taldearen zeregina dela. Hori bermatzea, mila esker. Beste norbaitek? Txefo Aranda? Sí, para... Gure jarrera ezartzeko. Sozialistek aspaldian babestu genuen ekipamentu berri bat erromoraka. Bagenituen nabardurak, volumetriak, altuerak, hoiek iritzi desberdinak genituen. Ezkin dituen hauzituen jarri han ezarri behar ziren jarduera eta zerbitzuak eta orain ere ez dugu egingo. Hainbat arrazoiren gatik, Helenak esan duen bezala, erromok behar zuen ekipamentu bat zelako eta bigarrena, eta esan nuke gainera garrantzitsuagoa kasu honetan, ze lurzoru bat libre uzteko aukera ematen du. Eta hor, etxebizitzak egiteko aukera nolabaiteko babes batekin. Mesedes, hay un portavoz. Bozera maile bat bere taldearen iritzia azaltzen ari da eta errespetua eskatzen dut. Leku aldatzea, lehenengo euskaltegiarenak eta horren aurretik baita ere lehengo kulturetxea. Etorkizunean egingo den leku aldatzea, Ibarren gelditzen diren zerbitzuena. Ibar nagusien etxe horrena. Eta horrek lurzoru bat utziko du. Eta osoko bilkura honetan esan da, eta gobernu taldea konpromisoak hartu du, eta nik meintzat konpromiso hori hartu dut, eta ez dit beldurrik ematen esatea. Operazio bikaina eruitzi zaidala, ez espekulazio operazio urbanistiko bat. Pido silencio, por favor. Mesedez, isilik. Babes ofizialeko etxeak, alokairu sozialekoa edo ez. Horrekin ezin da espekulaziorik egin. Kitxo. Gainera bada beste arrazoi bat. Sektoreko ikuspegi hori, nagusien ikuspegi hori oso errespetatzekoa da. Getxok batez besteko adina 45 urtekoa da, milaka pertsona daude 65 urtetik gorakoak, zinegotziak esan duen bezala, baina bada beste datu bat aintzat hartu beharrekoa. Eta gobernu taldeak aintzat hartzen duen. Hau da, 10 eta 30 urteko biztanleen galera.
40%an jetxi da. 89-tik 17 bitartean. Hau ez da eztabaida bat. Zuek izango duzue aukera plenoa amaitzen denean hitza hartzeko, mesedez, bozeramaileei errespetatzeko eskatzen dizuet. 3. aldiz eten duzue bozeramailea. Izango duzue aukera hitza hartzeko osoko bilkura bukatzen denean araudiak ezartzen duen moduan. Baina ordura arte mesedez errespetatu ezazue gizalegez hitza erabiltzen ari denarekin. Gizalege oinarrizko kontua da. Hamar mila 300 gazte joan egin dira, eta guk uste dugu sektore horrek ere atentzioa behar duela, eta beraz defendatzekoa iruditzen zaigu. Eta, bai, loturak eta errebindikazio aldarrikapen guztiak respetatzekoak iruditzen zaizkigu, badakigu mobilizazioak egon direla, baina gobernu taldearen jarrera defenditzeko modukoak iruditzen zaizkigu, Elena Koriak ondo azaldu duen bezala. Amaieratik gazteko, txefo, gazteak aipatu dituzu oraintxe bertan, gazteentzako etxe bizitzak aipatu dituzu hain zuzen ere. Gazteak eurak ari dira mobilizatzen erromon bertan, bere nagusien alde, bere nagusien aldarrikapenen alde. Noski, ez gazte guztiak, baina gazte asko bai. Eta nola etxe bizitzak aipatu dituzun, eta udal gobernu honek bertan eraiki nahi dituen etxe bizitza horiek babes ofizialekoak izango omen direnez, jaikineko gunuke zenbat izango diren, zen proiektu daukazuen hor, ze gertatzen den gero etxe bizitza horiekin, eta beti leporatzen diguzue gainontzeko alderdi hori, ez daukagula bat ere argi erromo hori ze eskaintza egin nahi diogun arlo horretan. Hau da, erromoko edo areetako auzokidei etxe bizitza, babes ofizialeko etxe bizitzaren arloari dagokionez, ez daukagu eskaintzarik gainontzekok, eta hori gezurra da. Behin eta berriro errepikatzen duzuen gezur bat da hori. Izan ere guk, gure hauteskunde programan bertan, askotan ikusi eta hemen errepikatu dugun bezala, etxe bizitza utzen zentsu egin eta horiek babes ofizialeko alokairura bideratzea eskatu izan dugu. Beraz, aipatzea eta guri leporatzea, ez daukagula inongo alternatibarik arazo horri, gezurra da. Berri hori, pleno honetan zehar askotan aipatu den hitza. Gezurrutxa. Behin hori esan da, eta mozioan gaudenez, gogoratu nahiko nioke hemen dagoen jendeari, mozioek ez daukatela inongo izaera loteslerik, hemen aipatzen dena eta hemen erabakitzen dena ez dela loteslea. Bai ordea aurrekontuen akordioa. Eta lehen, horren inguruan eztabaidatzen egon garenean, gure atzean dagoen talde politikoa, Alderdi Popularrak, aukera izan du mozio honetan jorratzen ari garen gaiaren inguruan bere postura tinko eusteko. Aurreko urteetan zehar, Alderdi Popularra pankartaren atzean agertu da, erromoko nagusien etxeari bere babesa adierazten, eta behar ziren bitarteko guztiak babestuko zituela esanez. Orain ere, mozioa antza, babestuko omen du. Baina ez du uste, diru gehiago jarri behar denik, erromoko nagusien etxea erromoko nagusien etxearen mantenurako, eta ez bakarrik mantenurako, baizik eta eraberritzeko ere. Hor dauden gabezia guztiak, arestian Santik berak aipatu dituen gabezia guztiak, konpontzeko. Beraz, ez guri leporatu gure gabezirik, ez baitakogu alde horretan gabezirik, eta bai, neurtu ondo, zer ari zareten egiten, eta ze hitz ari zareten ukatzen herriari. Eskerrik asko, beste norbaitek. Santiago Sainz. Bueno, después de escuchar las... Bi alderdiren parte hartzeak entzun ondoren, gobernu taldearena eta Alderdi Popularrarena pixkat lasaiago geratzen naiz. Baina lasai geratzen naiz esan dezagun epe motzera begira. Nik galdera bat luzatu nahi nioke gobernu taldeari. Esaten ari dira, errespetatuko direla, errespetatuko dutela nagusien etxea, ez eraistea osoko bilkurak hori onartu ezean. Baina hemendik urte betera gehiengoa lortuko baduzue, eratxe ingo duzue?
Bestalde, posik entzuten dut Alderdi Popularra bazkideen leku aldatzearen kontra dagoela entzutea. Baina, duela gutxi, neguriko geltokiaren gaineko eztabaida egin dugunean, eta zentzu horretan ia erortzeko zorian dagoela, ezin dugu onartu, ez da, historia errepikatzea Nagusien Etxearen eraikinarekin. Eta ez dut berriz errepikatu nahi, eta lurzoruaren legearen 189. artikulua, baina uste dut baditugula bete behar batzuk. Eta guk administrazio moduan etxe bizitza batzuen titularrei balin badokagu eskumena behartzeko euren jabetzak balintza honetan mantentzeko, guk udal gisa zergatik ez dugu egiten gauza bera eta uzten dugun udal ondarea eror dakigun. Bestalde, eraikin horren, multzo horren eraikina proposatu zenean, ez zitzaion konsultarik egin Erromori, Nagusien Etxeko bazkideei, eta hortik gatoz. Argi eta garbi, hortik gatoz. Eta orain, ez datozenean bat, eraikin berrira leku aldatzeko zuen proposamenarekin, orduan, historikoki, egungo eraikinetan eskaintzen ziren zerbitzuiek kendu egin dizkiezue. Eta Nagusien Etxekoak dagoeneko erabaki dute dauden lekuan geratzea, hor jarraitzearen aldeko apustua egitea, orain arte bezala bizitzen jarraitzea. Eta hemen gauden guztiok hori errespetatu inberko genuke, baina badirudi batzuek ez dutela hori egiten. Hala ere, normaltasun eta segurtasun hori pertsona horiek izaten aritu dira, eta ezin dugu gauetik goizera horrela eten. Eta oposizioaren hiru taldek ezetz esaten ari dira, eta laugarren bat ere etorriko da jarrera horretara, nik uste dut horrek jarrera aldaketa bat eskatzen duela, eta batez ere etzazue mesedez jolastu pertsonen sentimentuekin. Eta Erromoko auzoan erabat errotuta dagoen eraikin batekin. Ez bakarrik Nagusien artean, baizik eta gazteen artean bertako izaeraren ikurra delako, eta horregatik eskatzen dizuet bertan mantentzeko gaur egun dituen zerbitzuak, mila esker. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. A ver, se está hablando... Badirudi orain getxo lagunkoia dela Nagusiekin, hor zer esan asko izango genuke, baina 60 urtetik gorako pertsonentzat zerbitzu batzuk daude eta espazio publiko bat badute, baina nik uste dut Nagusien Etxean ere ematen zirela zerbitzu horiek eta ara sartu nahi zuen edo norentzat, etzen beharrezkoa bazkide izatea, ara sartu alizateko eta espazio erabili alizateko. Baina orain badirudi Erromoko kulturretxeak badituela abantaila handiak eta Nagusien Etxeak ez zituen gauza batzuk, abantaila batzuk eskaintzen dituela. Eta Erromo kulturretxeko ordutegiaren onurak aizatzen dira. Eta Nagusien Etxean jarraitu dezakete bazkideek eta kulturretxera joan erabakitzen dutenean, gainentzako biztanleak bezala. Getxoko biztanle guztien onura bilatzen dela esaten denean, eskerrak. Ze 3. solairu horretan argi eta garbi esaten ari da ez dela horretan ari. Gutxienez, hiritarren zati baten onura ez dela bilatzen ari. Eta Oierrek esan duen bezala, orain gazteak gehitu zaizkio eta askoz jende gehiago gehituko da. Ze hau, belaunaldi arteko protesta bihurtu da. Eta indartze, oneratze eta abar horrelakoak aipatzen dira, baina badaude beste txosten mediku leku aldatze horren kontra hitz egiten dutenak, aditu batzuek aztertu dute egoera eta egin dituzte txostenak eta zuen eskura jar daitezke. Beste taldeekiko integrazioa erraztea eta ikusten dugu eta eguneko tratamentu zerbitzua hor goien dagoen erresidentzian dagoela. Eta ez da oso egokia, oso urrun dagoelako.
jarduerak eta hitzaldiak ezeztatzea, aretoak ixtea, eta horiek pertsonak zaintzea baldin bada, oso irizpide desberdinak ditugu. Bestalde, alderdi sozialistari. Bere jarrera zilegia da, noski, baina, lurzorua libratuko litzateke batzokia eraitxitare ere. Getxon piloa dago, eta erromon eta areetan bilatzen hasten bagara, lurzoru asko libratu genezake. Nik neu ere badut zailtasuna etxe bizitza lortzeko, baina ez nago nagusin etxea eraiztearen alde. Eta jende gazte eta nagusi asko dago horren kontra. Que cuando se habla de que es defendible su posición, le hemos echado en falta en el debate que se ha tenido. Eta talde guztien artean izan genuen eztabaidan hori faltan bota dugu. Beste norbaitek. Elena Coria. Arratsaldeon, berriro. Bueno, sí había que ser socios. Bazkide izan behar zen Ibarren zerbitzuak erabili ahal izateko, eta hitzaldiak eta jarduerak ez dira bertan bera utzi, ez da bat ere. Bestalde, mozioan agertzen diren baieztapen batzuk ez dira zuzenak eta gustatuko litzaidake hobeto azaltzea. Lehenengo parrafoan mozioak dio funtzionamentu normala zaindu gabe uzten dela eta eraikinaren zerbitzu arriskuan jarri dela. Zerbitzu horiek instalazio berri batean ematen dira eta hala deserosotasun arazoak gainditu egingo dira. Berriz ere isiltasuna eskatuko dut, uste dut pertsona ondo eziak zaretela eta baduzuela konpromiso zibiko oinarrizko bat. Eta jendeari hitz egiten utziko diozuela, etengabe, eteten aritu beharrean. Izango duzue gero aukera hitz egiteko, errespetatu ezazue hitzaren erabilera daukana mesedez. Eraikinaren segurtasuna eta erabilerarena ez da arriskuan jartzen, ze zerbitzu horiek Lope de Vegan ematen dira dagoeneko. Eta zerbitzu horien leku aldaketa zuzendaritzari jakinarazi zion Erromoko Kulturetxea zabaldu aurretik, baita haiekin izandako bilera ugarietan ere. Izan ere, 2013an juntak berak eskatuta onartutako baldintza bat zen zerbitzu horiek leku aldatzea. Horregatik ondu zen 3. solairu hori zerbitzuak hartzeko. Bilar zona bat, gimnasiorako lekua eta kafetegiak jatetxe zerbitzua ere eskaintzea onartu zen. Eta atezaintza zerbitzua eta telefonoa ez da elkartearen zerbitzu bat, baizik eta udal zerbitzu bat. Eta zentru horiek, basuen zerbitzu hori, beste udal zerbitzu batzuekin batera, adibidez, oinarrizko gizarte zerbitzuak. Eta elkartearen jardueratik haratago doaz zerbitzu horiek. Ulertzen dugu ez dutela arazorik izango batzordeko kide diren pertsona horiek gainentzakoek bezala egiteko. Ez baldin baduzu urrengo txanda. Urrengo txanda gortuko dut. También en el primer... Lehenengo parrafoan baita ere mozioak esaten du erabaki hau udalerriko nagusien borondatearen aurka doala. 2017an aukeratutako batzordea kontsulta bat egin zuen bazkideen artean eta 540 pertsonak parte hartu zuten eta horietatik 453 pertsonak ez lekualdatzearen alde agertu ziren. Horregatik, jarduera horiek aurrera ematen jarraituko dira. Nola nahi ere, 500 pertsona horiek ez dira gehiengoa, 5.000 bazkide baititu elkarteak, gizarte zerbitzuetan aurkezutako dokumentazioaren arabera. Eta ez dira
25.000 pertsonen artean gehiengoa ere, eta horiek dira Getxon 60 pertsonatik gorako pertsonen kopurua. 60 urtetik gorakoak. Baina berriro diot, ez dira leku aldatuak izango, euren jarduerak han egiten jarraitzeko aukera izango dute. Zuzendaritza batzordeak erabaki du koro, gimnasia, pintura eta halako jarduerak Lope de Vegan egiten jarraitzea. Eta hainbat aldiz esan dugun bezala erabaki hori errespetatzen dugu. Eta zentroa ez da itxiko, irekita jarraituko du eta elkarteak han jarraituko du. Barkatu. Jarraituko duzu? Bai. Los servicios que se están prestando. Romo Kulturetxean ematen diren zerbitzuak Getxoko nagusientzako zerbitzuak dira. Eta zerbitzuak emateko materialak Getxoko udal egoitzara eramango dira. Beraz, Ibar elkarteak Lope de Vegan jarraitzen du eta kultur etxeko 3. solairua Getxoko nagusi guztientzat ireki da. Gracias, señor alcalde. Elena, errespetu osoz, nik hemen tren talka bat sumatzen dut. Zergatik ezin da bateragarri egin kultur etxea eta nagusi etxea? Udalarentzat koste txikia duten zerbitzu ezari gara, pelukeria eta bar. Norbaitek esan duen bezala, nagusien etxea topagune izan behar da. Denontzako topagune bat. Naiz eta 4 talde egon nagusi etxean mantentzeko, gure artean ere topagune bat egotea eskatzen dut. Ze badaude 4 talde gara, hori eskatzen ari garenak. Ze bat ikusten dut EH Bildu ez dagoela eroso Alderdi Popularrak hau babestearekin, baina guk babesten jarraituko dugu. Baina, bai, esango dut, guk ez dugu gure artean gatazkan hasi behar, nagusien etxeko kontua babestu nahi balin badugu. Fronte komun batekin behar dugu. Oier, gaur onartu da 200.000 euroko aurrekontu partida bat, Alderdi Popularrak gobernu taldeak adostua, lehendik bazeuden 200.000 euro hoiei gehitzeko. Eta hor borrokatuko gera, partida horretatik behar dena nagusien etxera bideratu dadin. Gauzak diren bezala esan behar da. Gutxienez zerbait lortu dugu. Gaur zerbait badugu osoko bilkura honetan. Eta hori da guztion artean eskatzen dudan topagune hori. Eta arerioak ez gara gu, baizik eta gobernu taldea. Eta ez dugu, tren talka hori erabili behar, baizik eta ongietorria nagusien etxea eta ongietorri kulturetxea. Norbaitek? Paula Mieba. Eskerrik asko. Nik pentsatzen nuen, askotan hitz egin dugunez eta EAJak esan duenez kolektiboak zaindu behar direla, diru laguntzak handitu behar direla, autonomia sustatu behar dela, hau da elkarteen egitura indartu behar dela, esaten du EAJak eta askotan izan dugu hori izpide, jarduera sustatu behar zela kolektibo horiengan, eta kasua da, oraingoan alderantziz egiten ari garela, guztiz alderantziz. Izan ere, beheranzko berdinketa bat egiten dugu, hau da, baliabide gutxien dituztenak izango ditugu abia puntutzat, eta hori bada elkarteak zaintzea, bakoitzak atera ditzala bere ondorioak. Nik uste dut horrela, elkarte baten autonomia zurgatzen dela izan ere horiek askatasun osoz dirua jasotzen zuen eta zenbait jarduera kudeatzen zituen. Eta horiek bazkide gehiago izan ditzaten sustatzea, bizia izan dezaten sustatzea albidetu beharrean, beste batzuekin egiten den bezala, izan ere beste batzuk animatzen dira, bitarteko asko ematen zaizkie aurrera jarrai dezaten, eta beti egongo gara horren alde, baina kasu honetan ematen da, Ibar nagusien etxean aurkakoa egiten dela, izan ere eraikin horretara doazen guztiak besterekinera joan daitezen lortu nahi da, zergatik inork daki.
Hau da, zerbitzuak kenduko ditugu, hori da teoria, horrela bertara doan jendeak ikusten duenean ez daudela, beste eraikinera joango da. Horrela ikusiko du Ibar Nagusien etxea ez daukala inolako eginkizunik, eta bestera joango da. Eta horrela elkarteen eginkizuna hartzen dugu bere gain. Eta ez da bidezkoa, izan ere injustu ari gara jokatzen horiekin, izan ere gutxiengo bat dira eta gainera kolektibo horiek manifestazioak aurkitzen dituzte kaleetan eta hedabideetan. Beraz, ez dakigu zergatik daukazuen jarrera hori, izan ere ez daukala inolako zentzurik esateko errespetatzen dela eta gero telefono linea mosten da. Guk uste dugu bitarteko horrekin ez dugula lortuko getxo lagunkoiagoa izan dadin adinekoekiko. Besterik gabe, osoko bilkurak erabakitzen badu eraikin horrekin zer egin jendeak erabaki behar badu, mesedez, utz ezazue horrela dagoen bezala. Itzuli berriro haien jarduerak eta hortik aurrera euren baldintza horietara itzultzen direnean, erabaki dezakegu zer egin eraikin horrekin eta hala badagokio lurzoru horrekin. Tiago Sainz. Creo que esta va a ser mi última. Nik uste dut hauze izango dela nire azkenengo txanda. Creo que me queda otra, aparte, pero bueno. Nik uste dut beste bat daukadala, baina beno. Nik uste dut, Iñaki esan duzula unitatea behar dela oposizioko lau alderdiekin eta eskerrik asko hori egin beharko genukeelako, baina ez bakarrik hitzekin, azkenean haizeak hitzak eramaten dituelako. Gaur hemen bi proposamen egin ditugu eta hau da mozioa eta zuek ez duzu sinatu eta emendakin bat egin dugu kreditu gehigarrian eta hori EH Bilduk, Ciudadanosek eta gukek sinatu dugu. Hori da konpromisoa eta batez ere ez mozio bat babestea lekukotxa bat besterik ez delako, baina kreditu gehigarriaren kontua betearazlea zen eta gauzatuko zen. Beraz, esaten duzunean Alderdi Popularrak babestu dituela 400.000 euro horiek udal eraikinetarako, oso ondo, bale, Santa Clara dago, udaletxea dago, eta bertako baranda orain dela urtebete erori zen, eta oraindik ere horrela dago, ezetasunak daude teilatuan, sabaian, bean adibidez, galdarek ez dute gaitasun nahikorik, eta hotza daukagu, ezetasuna dago bulegoetan, eta San Martin eraikinean ere, esan beharra dago, abandonatuta dagoela, eta denok nahi dugu hori berreskuratu. Horrez gain getxo antzokia daukagu, oraindik ez dena amaitu, Algortako liburutegia ere badaukagu, eta gizarte zerbitzuen bestelako eraikin batzuk hor daude, eguneroko gauza batzuk ezin dira konpondu 400.000 eurorekin, eta beste 300.000 euro proposatzen ditugunean, Lope de Vega 12ko eraikina birgaitzeko ekartzen dugu arrazoi batengatik, badakigulako nola dagoen nagusien etxeko bazkideek, erabiltzaileek esan digute, birmoldatu behar dela, egokitu behar dela eraikina, eta guk uste dugu zenbateko horrekin ezela nahikoa, eta diruzaintzan bazegoen soberakin nahikoa hori egiteko, baina nik ez nuen arreta guztia jartzean horretan. Besterik gabe eskerrik asko mozioa babesteagatik. Eskerrik asko. Oier Iturralde, azkenengo txanda. Bai, eskerrik asko. Bueno, beste bat daukatu dut, baina uste dut honekin amaituko dudala. Ez, honekin amaitu. Hirugarrena? Xe, hirugarrena. Bueno, berdin diozu uste dut honekin amaitzeko aukera daukadala. Alderdi Popularrari erantzun nahi diot, eta lehenengo eta behin berriro ere eskerrak eman mozio hau abestuko duelako, berriro ere gogoratu nahi diot, lehenen gogoratu dio dana, eta oraintxe bertan Santik esan duen bezala, mozioak ez direla lautesleak, eta beraz hemen aipatzen dena aipatzea nolabait erraza izan daitekela, baina gero benetan erabakitzen diren esparruetan postura beste bat izatea, arriskutsu esan daiteke egiari zor. 400.000 euro nahiko omen dira udalerekin guztiak mantentzeko. Santiago aipatu ditu hainbat behar izan daudela, hainbat udalerekin daudela. Alderdi Popularrak pleno honetan bertan 300.000 euro hori uko egin dio, 300.000 euro gehiago hori uko egin dio udalerekinak mantentzeko. Alderdi Popularrak pleno honetan bertan eguneko zentroari, ez esan dio, eguneko zentro bati, erromoko eguneko zentroari, eguneko zentro horri 500.000 euro esleitzeko proposamenari ezezko eman dio. Beraz, ez dakigu oso argi zein den Alderdi Popularraren benetako postura. Benetan lotesleak diren esparruetan jarrera bat dauka,
eta deklaratiboak diren beste esparru batzuetan beste bat. Eskatu nahiko genioke hori argitzea. Baina, kasu honetan ez dugu uste gure arerio politikoa, Erromoko nagusien arerio politikoa Alderdi Popularra denik, baizik eta Getxoko udal gobernua. Eta Getxoko udal gobernuak berak daraman politika. Elena Koriak berak aipatu du, nahiko espazio izango dutela Erromoko kulturetxe berriaren 3. solairuan normaltasunez aritzeko. Aurrekoan ere, batzordean, antzeko gauza bat esan zuen. Normaltasunez jarraitzeko aukera izango zutela, orain dauden lekuan bertan. Nola da posible normaltasunez aritzea, espazio gutxiago izango badute. Nola da posible normaltasunez aritzea, zerbitzuak kendu egin badizkizue. Nola da posible normaltasunez aritzea, ez baldin badaukate, orain arte izan duten azpiegitura guztia. Hori da gure zalantza, eta hori da Erromoko nagusiek daukaten kezka. Eta amaitzeko, aipatzen direnean, 500 bozka ez direla nahikoa erabaki ahal izateko elkarte baten izenean, 500 pertsona horiek benetako erabiltzaileak dira. Gainontzekoak agian ere bai, baina 500 horiek gaitasuna izan zuten mugitzeko eta bozka emateko. Eta horiei errespetua zor zaie, beste guztiei zor zaie bezala noski, baina hauek hitz egin zuten. Eta bozka eman zuten, bertan mantentzen alde. Bere momentuan, udal gobernuak aukera izan zuen bozketa hura babesteko eta laguntzeko. Ez bere gainartzeko ardura guztia, baina bai laguntzeko. Eta orduan ja, erabaki zuen udal gobernuak ez zuela lagunduko eta bere hildoa zein izango zen. Udalen nagusien etxea jausten ustea, jendean ekatzea, eta etorkizunean bertan etxe bizitzak eraikitzea. Ez da hori gure postura, eta Euskal Herria Bilduk gainontzeko, hemen dauden gainontzeko alderdi askorekin batera, gure nagusien defentsan jarraituko dugu. Eskerrik asko. Iñaki Gamero, azkenengo txanda. Gracias, señor alcalde. Mi esker, alkate jauna, ez nuen gatazka sortu nahi mozioa babesten dugun alderdien artean, baina oier, ez nago ados horrekin. Mozio batek ez duela esertarako balio, horrekin ez dago ados, izan ere osoko bilkuraren adierazpena da, auzokideen adierazpena da, eta hitzaldi hori etengabe ematen duzue, gobernu taldeak egiten duen gauza bera egin duzue, baina ez dut eztabaidatu nahi. Izan ere, gobernu taldeak erantzun behar dio honi, baina kuriositatea memoria oso ona da, eta arrazoiak kendu eta ematen dizkigu. Izan ere, honetzitako aurrekontuetan, orain onartuta dauden bakarrak, 2016koak, EH Bilduren babesa izan zutenak, eta kasualitatez Ciudadanosen abstentzioarekin aurka bozkatu zuten horiek. Izan ere, kreditu gehigarri bat proposatu zuen Alderdi Popularrak 200.000 eurorekin eta horrela ez genuen ezer gehitu mantentzeko partida horretan. Baina EH Bilduk aurka bozkatu zuen, aldaketa horren aurka bozkatu zuen, baina ez nuen horretan sartu nahi. Baina esan bezala, oier, memoriak arrazoiak kendu eta ematen dizkigu, baina uste dut ez dela egokia gure arteko gatazka sortzea. 200.000 euro lortu ditugu eta zuek ez duzue hori eskatu eta gainera beste batzuetan hori ukatu egin duzue. Nahiko humilantea da hori, babesten dugu nagusien etxea, naiz eta talderen batek adostasun honetatik baztertu nahi gaituen, eta hori da esan nahi genuena. Bosketara basten gara beraz, Txef Holanda, bai. Bi ohar esan nahiko nituzke hitzaldi batzuetan gauza asko aipatu dira. Lehenik eta behin Paulak babestutako ondarea aipatu du. Eta zalantzari gabe, aipatzen ari garen nagusien etxeak badauka balio sentimentala. Ez dakit jatorrizko nukleoa den, baina argi dago auzoarentzat badaukala balioa, baina ez da babestutako ondarea, ez dauka inolako babesik. Horrek ez du eraistea justifikatzen, baina nahi dut hori argi geratzea balio sentimentala badauka, referentzia bat da auzoan, zalantzarik gabe, bai. Baina ez dauka babesik, esan bezala. Bestalde, 3. paragrafoan uste dut mozioan, aipatzen da gobernu taldeak ez duela elkarrizketarako jarrerarik izan, eta niri gustatuko litzaidake argi geratzea gauza bat. Aipatu da berreskuratu behar direla zerbitzu eta jarduera guztiak. Hau da, Lope de Vegan ematen ziren guztiak berreskuratu behar direla. Baina, kontua da, batzarrak proposatuta zerbitzu batzuk Romo Kultur etxe berrira
aldatzea eskatu dela, adibidez Sevillanak eta bailes de salon edo saloiko dantzak deritzonak. Mesedez, isiltasuna eskatzen dizuet, mesedez, isilik, mesedez, heziketa apur bat eskatzen dizuet. Heziketa eskatzen dizuet, badaukazue gero hitz egiteko txanda. Beraz, mesedez, errespetua apur bat, errespetatzeko eskatzen dizuet, heziketa izan dezazuen eskatzen dizuet, heziketa. Bien. Paula Amiebak esan du, ez nintzela egon eztabaida horretan eta sozialistak ez ginela bertan egon gure jarrera saltzeko. Orain dela urte bete, eztabaida bat egon zen eta antolatzaileari, hemen dagoena esan nion. Uste dut eztabaida gaizki orientatuta zegoela teknikariak zeuden, politikariak eta orduan abutxeo batzuk jaso genituen eta berriz ere esan nahi dut. Aurreko egunean, bezperan, 3 pertsona horietako bati esan nion bezala, arrazoia berbera da eta begibistakoa da zerbait esaten dudan bakoitzean, abutxeoak jasaten ditut, eta hemen etxean nago. Ez dakit zer gertatuko litzateken Lope de Vegako eraikinen, eta hori da arrazoietako bat. Beti jasotzen dut gauza berbera, jarrera berbera. Eta bestetik, eta gaizki irudituko zaizuen arren, ez ditut berriro emango datuak. Ezagunak dira, gutxi gora berakoak dira, baina bai, niretzat bada raroa, batzarrari, Ibar Nagusien etxeko plataforma berriari, gaizki edo gutxi iruditzen zaiola, ekipamendu berria, 3. solairuko ekipamendu berria, nahikoa ez dela iruditzen zaio. Gainera Lope de Vegan jarraitzen dute eta gainera eskatzen dute horrez gain Euskaltegi zaharra eta kulturetxe zaharra. Beraz, nik uste dut lursail publiko bat bereganatzen dutela. Sektore bakar batentzat, izan ere beste sektore batzuk daude eta interes desberdinak daude eta kasu batzuetan bateragarriak izan daiteke, baina espazio guztiak kolonizatzea, hau da, libre dauden espazio guztiak kolonizatzea, niretzat gehiegi da sektore bakar batentzat. Azkenengo txanda, Santiago Sainz. Yo es que nuevamente vuelvo a decir, no. Berriz ere esan nahi dut ez nuela hitz egin nahi, baina Iñaki behartzen nauzu hitz egitera. Nola baztertu zaituztegula? Zergatik esaten duzue hori? Ez zaituztegu baztertu nahi akordiodatik, etengabe esan dizuegu, irekita geundela, prest geundela zuekin sinatzeko, ez dakit zergatik ezenuten gurekin sinatu nahi. Gure idazkiak sinatu ditugu eta zuek ezenuten nahi. Ez da sinatu behar, bestearekin nahikoa da, bai, esan duzue mozioa babestuko duzuela eta zoriontzen zaituztet, baina aukera egon da benetan gauzatzeko hori. Esan duzuena gauzatzeko funtsak hornitzeko eta gero egikaritzeko eta hori islatzen zen guken eta Ciudadanosen emendakinean abstenitu zarete eta horrela ez da atera. Beraz, zuek baztertzen duzue zeuren alderdia. Nik uste dut oso erraza zela aurrekontu eztabaidatik kanpo hori egitea. Izan ere, hau emendakin bat da eta emendakin bat da Nagusien etxeari baliabideak emateko, baina zuek aurka boskatu duzu eta teilatuak birgaitzearen aurka. Abstenitu zarete, baina albidetu duzue aurrera esa ateratzea. Izan ere, ataskoak daude komunetan, ateak konpontzeari ezetz esan diozue, patioko arazoak konpontzeari ezetz esan diozue, iragazgaitzeari buruzko proposamenari ezetz esan diozue, teilatuko plaka solteak birgaitzeari eta atontzeari buruzko proposamenari ezetz esan diozue, sarrera nagusiaren inguruko proposamena aukatu duzue, eta bar. Abstenitu zarete, eta zuek albidetu duzue gobernu taldearekin batera aurrera ez ateratzea. Beraz, zuek egin duzue hori, zuek baztertu duzue zeuen alderdia, zuen kabuz. Bosketara juten gara, mozioaren alde, guk Getxo EH Bildu, Alderdi Popular eta Ciudadanos, mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 88. garren puntuan, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioak gizarte langileak. Nerea Ijarrubia. Kaixo.
88. getzoko, irakurrita dagoia. Udalak eskaintzen dituen zerbitzuen artean, gizarte langileek eskaintzen dutena, gizarte zerbitzuak alegia, inolako zalantzari gabe garrantzitsuenetakoa da. Izan ere, gizarte zerbitzutako langileak pertsonekin aritzen dira egunero, gure herrian behar gehien duten pertsonekin, laguntza behar dutenekin. Beraiek dira hain zuzen ere, gizarte desberdintasunak eragiten dituen ondorio lasgarriak arintzen dituztenak edo behintzat laguntzen dituztenak. Langile horiek behin eta berriro esan dute arazoak dituztela euren zerbitzuan. Bajak ez direla behar den prestutasunarekin betetzen eta horrek atzerapenak sortzen dituela. Atzerapenak zerbitzuan. Kasu honetan, baina premia baten aurrean dagoen herritarrak ezin du itxaron. Hala, bajak ez badira betetzen beste langile batek bere gain hartu beharko du lankarga gehiago, eta egunek eta orduek ez dute guztirako ematen. Gobernu taldeak esan digu askotan zailtasunak dituztela bajak epe laburrean betetzeko. Baina jakin badakigu horrelako konpromisoa hartua duela langileekin. Ez ditugu zalantzan jartzen gobernu taldearen esfortzuak, baina hauek argi adierazten dute beste konponbide batzuk aztertu behar direla. Horrelako egoera ez daitezen behin eta berriz errepika. Mozio honen helburua arazoaren irtenbidea plazaratzea da, talde politiko guztien adostasuna bilatzea, premia daukan getzozar bakar batek ez dezala itxaron behar. Bitartean bizi duen egoera larriagotzen uzten, langile bat bajan dagoelako. Hori dela eta honako adostasuna proposatzen diogu osoko bilkura honi. Lehenengoa, udal gobernu taldeak 15 eguneko epean lantalde interdisiplinarra eratuko du. Gizarte zerbitzuko pertsonal arloko eta kontratazio arloko teknikariekin eta aipatu arloietako arduradun politikoekin eta 6 hilabetetan arazoari irtenbide egonkor bat emateko proposamena egingo du udalbatza honi. Bigarrena, aipatu taldeak bere lana egin bitartean udal gobernu taldeak gizarte langileen lanpoltza berria irekiko du ahalik eta lasterren. Ignacio Uriarte. Gabon, haueko marrak dire beti indira. Alkatea una, eskerrik asko. La fecha de hoy. Gaur egun, gizarte zerbitzuen lanpostu guztiak beteta daude. 100% hain zuzen ere. Gainera, gizarte zerbitzuen sailak administrari gehigarriak ditu, lan gainjarri hori edo lan sama hori burutzeko eta horri aurre egiteko. Hala, zerbitzu hori jasaten dituzten pertsonek badaukate ahultasun arrisku handia. Horregatik, udalak badauka asmoa eta asmo irmoa gainera, excedentzia, baja eta utzik daude lanpostu guztiak betetzeko. Hain zuzen ere, gizarte zerbitzuen langileen kategorian horretarako lanpoltsak behar ditugu eta eskuragarri dauden langileak behar dira. Baja horiek edo lanpostu horiek partzialak izan gora bera. Izan ere, giza baliabideen sailak lan handia egiten du eskuragarritasun hori bermatzeko eta eskuragarritasuna merezimendu giza kontuan hartzeko. Horrela, gure helburua da zerbitzu publikoa ahalik eta onena izatea. Eta espero dugu horren helburuak eta horren emaitzak ikustea epe laburrean edo epe ertainean. Izan ere, alkatetxaren dekretu baten bidez, nik sinatutakoa lanpoltza bat osatu zen 16 pertsonekin, eta IBAPI ere poltsa bat eskatu genion. Aurrekoa agortu zelako 40 pertsona zeuden bertan, eta aldi baterako ezgaitasunagatik beteta zauden 2 lanpostu bete behar genituen, baina baja bat zenez, inork ez zuen onartu gure lan eskaintza. Geroago, gure eskaera zerrenda handitu zen eta 30 dei egin ostean pertsona bat hasi zen lanean. Gogorarazi beharra dago plantillan dauden gizarte langileak 16 direla. Hori baino lehen, eta denboran atzera egiten dugu, lanpoltsa guztiak agortu ostean Bilboko, Barakaldoko, Portugaleteko eta Basauriko udaletara jo genuen, eta eurek ere ez zuten berezko poltsarik. Horregatik jo genuen IBAPera, deskribatu dudan bezala. Horrez gain, lanbidera jo genuen ordezkapen zehatz bat egiteko. Gaur egun,
giza baliabideetako eta antolakuntzako teknikariak badaki eta aginduta dauka lanbidera jo dezakeela lanpoltsak hornitzeko. Eta horrez gain antzeko prozesu bat egin behar da, eta aldi baterako hautespen prozesu bat burutu behar da. Hori egiteko izan ere, sailek badute konpromisoa eta horrela helarazi didate, hori egiteko konpromisoa daukatela alden neurrian eta beti ere zerrendetan eta lanpoltsetan dauden pertsonen eskubidea bermatuz eta errespetatuz. Izan ere, horiek eskubidea daukate deia jasotzeko eta lanpostu horiek betetzeko aukera izateko eskubidea daukate. Mila esker. Eskerrik asko, beste norbaitek. Susan Andoio. Mila esker, alkate jauna. Guk uste dugu akordiorako proposatutako puntuak eskasak direla. Faltan botatzen dugu zerbait. Adibidez, lehenengo puntuan uste dugu beste gauza bat proposatu beharko litzatekeela. Da, zeintzuk diren zerbitzuaren egiturazko beharrak. Uste dugulako ez dagoela pertsona nahikorik zerbitzu hori asetzeko. Hain zuzen ere, pertsonengana bideratuta eta pertsonetara bideratuta dagoena. Oso egoera larrietan daudelako eta ahultasun egoera nabarian daudelako. Horrez gain, gaur egungo egiturarekin ez dugu uste prebentzio lanik egin daitezkeenik, ez da erkidego lanik ere, eta hori gizarte zerbitzuen zorroan dago jasota. Erabakiaren bigarren puntuari dagokionez argi dago lanpoltsa berri bat irekitzen bada, kontratazioa erraztuko liratekeela, horrela ordezkapenak betetzeko oporraldietan eta bajeta, baina ez da zehazten zeintzuk izango diren ordezko pertsona horiek bete beharreko baldintza horiek. Ez da aztertu beharreko beste alderdi batzuk ere, horiek lantaldean aztertu beharko liratekeelako. Beraz, proposamenaren bi puntu horiek kontrajartzen dira edo gain jartzen dira, gure ustez. Bestalde, gobernu taldeak gero eta prekarietate handiagoa sortzen du kontratazio faltagatik edo aurreikuspen faltagatik. Izan ere, udalaren prentsa oharrean, arazoari buruz emandako prentsa ohar horretan, Inazio Uriartek hauxe esan zuen hitzez hitz. Horren beste esan dezakegu ez dagoela erantzunaren faltarik, baizik eta erantzun atzeratua edo berandu datorren erantzuna askotan ez dagoelako gizarte langilerik eskuragarri. Ematen du ez dagoela lanik bilatzen duen gizarte langilerik. Guk uste dugu ez dela behar bezala aurreikusi eta ez dela ezer egin egoera hori zuzentzeko. Izan ere gizarte langileak ordezteko lanpoltsak utzik daude ia bat zahartasunagatik, azkenengo opean ezelako poltsik sortu eta antzeko arazoa dago beste alderdi batzuetan gobernu taldeak ez duelako neurririk esartzen horretarako hori esaten duen arren. Zenbat denbora pasa behar da arazoa konpontzeko, benetan nahi duzue arazo hori konpondu? Eskerrik asko. Inazio Uriarte. Gabon berriz. Bueno, yo sí quiero remarcar lo que he dicho al principio. Hasieran esandakoa errepikatu nahi dut eta nabarmendu nahi dut. Zaila da. Gizarte langileen kategoria, hau da, poltsetan dauden horiek administrazio publikoetan nahi zuzen ere, esan bezala, asko eskatzen da, eta administrazioek eskari handia daukate horretan, baina egia da eta azpimarratu nahi dut guk konpromisoa daukagula lanpoltsak sortzeko eta bat sortu genuen 2017an esan dudan bezala. Beste administrazio batzuetan bilatu dugu eta bat sortu genuen 16 pertsonarekin orain dela urtebete eta esan dudana da beste bat sortzen ari garela orain eta lanbideren laguntza eskatu dugula horretarako. Hala ere, lehenengo paragrafoan esandakoa oso garrantzitsua da. Gaur egun eta atzor arte eta erain egun arte, gizarte langileen lanpostu guztiak zeuden beteta eta daude beteta 100% eta gainera gizarte zerbitzuen sailak baditu beste administrari batzuk atasak pilatuta daudelako. Beraz, ezin da langile gehiagorik egon daitezken guztiak daude. Bai, proposa daiteke beste gauzaren bat, eta arazoak konpontzeko irtenbideak eman daitezke, eta arazoak egon dira lanpostuak betetzeko, baina horretarako eta horren arrazoia azaldu da, baina hemen kudeatu behar dena sail juridiko espezifikoen kontua da, arazoa da, eta hori konpondu behar dute. Eta kasu honetan giza baliabideen sailaren atasa da.
Nerea Gijarrubia. Bai, bueno, labur ia lortzen dugun erantzutea. Lehenik eta behin, Susanari komentatu duenaren arira, esatea, bueno, bai, egia ezan gure proposamenak badira arazo konkretu bat irtenbide emateko. Izan ere, esan dugun bezala, eskari bat egonda hor, hainbat alroetatik, hainbat bideetatik, eta uste dugu ezinbestekoa zela eskari hori ona ekartzea. Bai, noski, konpartitzen dugu gizarte zerbitzuetako egitura osoa agian hankaz gora jarri beharko litzatekeela eta beste modu batean gestionatu hainbat gauza batek daki, ez? Badaude eredu mota asko eta gurea EH Bilduren eredua gizarte zerbitzuen inguruan ere bada gaur indarrean dagoen ezberdina. Baina horrek ez du ezan nahi, kasu honetan neurri konkretuak ekar ez ditzakegunik, eta hoien inguruan edo momentuan egon diren arazoi irtenbide bat eman ez diezaiekegunik. Eta jarraitzeko, guk ekarri dugu esan bezala, mozio hau eta eskaria uste dugulako ez, badakigulako arazoak egon direla, Inaziok esan duen bezala, ordezkapenak, egon direlako denbora asko ordezkapenak egon barik, arazoak topatu dituzte batzordean ere horrela azaldu zen, orduan uste dugu irtenbide bat eman behar zaiola. Eta bai, jarrai dezakegu zerrendatzen zenbat lanpoltzetan ez dugun topatu langilea, edo langileak ez ditugun topatu, baina uste dugu alternatibak ere udaletik etorri behar direla. Eta horietako bat da, edo horietako batzuk dira guk hemen mozionetan batzen ditugunak. Ziur gaude, eta ez daukago inolako zelantzatik, gizarte zerbitzuetako profesional asko badirela gure inguruan, langabezian, eta presengo liratekenak lanpoltza horretan edo lanpoltza hori irekiz gero izena ematera, ez? Eta horrek bai lagunduko lukeela noski lanpostuak edo lana sustatzen eta aldi berean ere erantzungo lioke ere behar sozial bati, ez? Batzuetan ere egon den arazoari. Beraz, guk uste dugu bai, galdu gaitezkela zerrendak egiten eta ikusten zenbat gauza egin ditugun eta ez dugun lortu, baina uste dugu alternatibak eta konponbideak eman bar zaizkiela arazo konkretuei. Dagoenean, gainera, eskari argiak egon dira herritarren aldetik, eta aurrekoan ere komentatu genuen batzordean, askotan esan izan digut herritarrek atzerapenak jaso izan dituztela, hainbat zerbitzu, gizarte zerbitzutan hainbat kudeak eta bideratu alizateko, eta bestetik ere, hor daukagu ere gizarte zerbitzutako langileek orain dela ezain hain asko argitaratu zuten prentza oharra eta eskatu zutena eta azaldu zuten arazoa. Beraz, baditugu hor alde argiak, badaukagu arazo bat identifikatuta, gerta daitekeena aurrerantzean ere errepikatzea, eta uste dut, garrantzitsua dela horreri erantzutea. Eta besterik gabe. Eskerrik asko, Inazio Uriarte. Riesgo de que se convierta, a veces tenemos... Batzutan gorren elkarrizketa izaten dugula ematen du, baina erantzungo dut. Gutxi gora behera, zifrak ez dira zehatzak, baina gutxi gora behera kontratatutako lanindarraren 25% batzuetan ez dago. Ez dut absentismoa aipatzen, baina baimenak daude, bajak daude, eta 1% hori nahiko handia dauda. Ordezkapen asko behar dira udal honetan indartzeko, zerbitzua indartzeko, eta batzuetan utzik daude lanpostuak betetzeko, eta beti ez gara garaiz heltzen aipatutako arrazoiengatik hain zuzen ere. Baina, berriz ere esan nahi dut gauza bat. Denok aitortzen baditugu zailtasun horiek eta gaur atzo edo erain egun 100%, hau da, langilean 100% badaude langilean, bai, egia da, batzuetan denbora behar izan dugula, lanpostu horiek betetzeko, bai, zailtasunak daudelako eta horiek gainditzen dira, funtzionarioen lana burutzen denean, izan ere, lan handia egiten dute giza baliabideetatik, eta euren esfortzu guztia jartzen dute sail horretako lanpostuak betetzeko bajak daudenean, absentziak daudenean, esan bezala asko direlako. Horrela delako, absentziak daudelako, eta horiek ordezkapen asko sortzen dituzte, eta askotan ez da erraza
eskaintzen delako 150ko jardunaldia, 20 egunetarako baja bat, ez dakigu zenbatekoa izango den baja hori, eta askotan horrek egiten du erakargarria ez izatea, gure lan eskaintza izan ere lan poltsetako kide edo pertsona horientzat ez da erakargarria eskaintza hori. Bakante bat badago, utzik dagoen lanpostu bat betetzeko, bai, hautagai asko daude, badakitelako denbora luze egongo direlako. Ez badakigu baja hori zenbaterako izango den, pertsona horrek zalantzak ditu, askotan galdetzen digute zenbaterako izango den, eta erantzuten diegunean askotan ez dute nahi, ez dute onartzen gure lan eskaintza, bai, egia da, lanpoltsak arinagoak izan daitezkeela, baina horrek ez du esan nahi, errealitatea ezin edo ez dela horrela izango, bakoitzak bere interesak defendatzen ditu, eta ohikoa izaten da batzutan, 60 eta 70 egiten ditugu. Eta askotan horiek ez dakite esan bezala zenbat denbora egongo diren, eta kategoria honetan absentziak asko dira, ugariak dira, baimenak eskatzen dituzte, horiek errespetatu behar dira, noski, babestu behar ditugu eta defendatu behar ditugu, baina horrek kudeaketari dagokionez, zailtasunak eragiten dizkigu pertsonak aurkitzeko lanpostu horiek ordezteko, eta esan bezala, 100% dago beteta eta zenbait administrari daude atasak, hau da pilatutako atasak eta eginkizunak burutzeko, 100%. Gaur hori da egoera. Mila esker. Susana Andoyo. Pues yo también voy a intentar. Ni ere saiatuko naiz labur hitz egiten, Ignacio, etengabe errepikatzen ari zara egoera zein dan, eta prentsa oharrean bezala errepikatzen zera, zein den egungo egoera, baina ez balin badugu neurririk jartzen egoera hori konpontzeko, bajak daudenean berdin egongo gara. Eta gainera, ez dakit, irudiluk estratosferetik jaitsitakoa izatea, hori, gizarte langileen zerrenda hori, enpresa guztietan egoten da langileriak bajan eta ordezkatu egin behar dira. Gauza batean, ados egongo zera zuek, zerate kudeak eta txukuna, bikaina egiten duzuena, horretan ados zaudete, ez da? Egoera hori ez da hobetzen, ez delako neurri egokerik jartzen, eta ez balin bada egoera hobetzen, orduan horrek esan nahi du, kudeatzaile on hoiek horrela mantendu nahi dutela egoera, ze bestela ez dute egoera ulertzen. Hain kudeak eta ona, eta ez dago proposamenik egoera konpontzeko, hori izango da, ez zaiela komeni, zer nahi arrazoirengatik egoera aldatzea. Bozketara pasatzen gara orduan, bai, Nerea Ijarrubia. Bakarrik ezatea, hori, ados, momentu honetan 100% badago ja beteta, baina etorkizunean gertatzen baldin badira bajak, zein izango da? Zein saiakera egingo du dal gobernuak egoera horri aterabide bat emateko? Bai, ezan duzu, baina ez duzu zehaztu, ezan duzu bakarrik arintasuna, horrek zer ezan nahi du? Irekiko dituzuela poltsak, lanpoltsak irekiko dituzu eta utziko duzue sartzen jende berria, langabezian dagoen jende berria utziko duzuela sartzen, arazoak dituzue lanpoltsetan dagoen jendea lotzeko, ez? Orduan, bai, ari zarete horrela konkrezio barik edo, baina, besterik gabe ezatea, ze ari gara batzutan entzungor elkarrizketa, beraz, zein izango da, bat egiten duzu hemen planteatzen den neurriarekin, bai ala ez, hori da. Bozketara pasatzen gara, beraz, mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popularra, Ciudadanos eta guk getxo mozioaren aurka, jeltzaleak eta sozialistak bertan bera geratzen da, mozioa eta beraz urrengo puntura pasatzen gara, urrengo mozioaren zuzen, 89. puntuan, Ciudadanos talde politikoak, barkatu, explicación de voto. Vale, Raquel González. Gizarte zerbitzuen antolaketaren desastrea aurretik iragarrita zegoen, batzordeetan hitz egin da horretaz, baina gobernu taldearentzat beti ondo dago dena, eta oposizioan gaudenak arduragabekeriaz jokatzen dugu, akatsak kritikatzen dituzunean. Guretzat prebisio txarra da, antolakuntza txarra, eta alderdi askotan betikoa gertatzen da udal honetan.
Beraz uste dugu mozio hau, arreta deitzeko bide nabarpen bat dela eta gobernu taldeak, gauzak hobetu egin behar ditula. Mozio honetan erabiltzen den formula arazoa konpontzeko gure ustez ez da oso egokia eta mantsoa da, horregatik jo dugu abstentziora. Pasatzen gara, Ciudadanos Udaltalde Politikoak herriko komertzioaren laguntzei buruz aurkeztuko mozioa. Santiago Sainz, zurea da hitza. Gracias, señor alcalde. Hemen gauden alderdi guztiok badakigu zein den herriko merkataritzaren egoera. Merkataritza mota hori gainera kasu ugaritan familiarteko negozioek osatzen dute eta lokal horiek bizitza osoa egin dute gure kaleetan. Beste zenbaitetan lehenengo negozioaren ateak zabaltzen zituzten pertsonez maiz gazteez hitz egin dugu, baina beldur dira, isteko beldur, egunen batean establezimenduko pertsona jaitsi eta sekula ere zabaltzeko beldur. Gure udalerriko auzoetan zehar oinez ibiliz gero ikusi ahalko dugu kalean bertan ditugun longetariko asko itxiri daudela. Norberaren ahaleginetatik bizitzeko ilusioa egon zen tokian proiektu pertsonal ilusionagarria ezur mamitzeko ilusioa desagertu eginda. Horregatik eta egoera horiek saihestu nahian proposatzen dugu gure udalerrian sustraiturik dauden edo getxon jarduera garatzeko orduan nolabaiteko errotzea duten negozioen naiz ekintzaile berriei zuzentzeko moduko laguntzak zuzentzea. Sustraiturik daude negozioekin izan beharreko gaiak honako hauek dira. Bat, oinarri hauetan araututako laguntzak zuzenduko dira instalazioko inbertsioetan eta enpresa horien irudia, lehiakortasuna eta kalitatea hobetzera bideratutako inbertsioetan gastuak finantzatzera eta merkataritza enpresak modernizatzera. Bi, enpresa txikiaren aintzatespena izan beharko da. Zentzu honetan eta Europar Batzordearen 2003/371/EE gomendioari jarraikiz, enpresa txikitzat hartuko dira getxon egoitza soziala dutenak eta salbuespen gisa egoitza soziala bestelako udalerrietan dutenak. Baldin eta haien enpresa garapenak berekin badakar getxon kokaturik egotea. Plantilla 50 langiletik gorakoa ez izatea eta urteko negozio volumena edo balantze orokorra 10 milioi eurotik gorakoa izatea. Enpresaren datuak zehazteko kontuan hartuko da ea enpresa autonomoa den edo gomendioak ezarritako irizpideekin bat etorriz ea enpresa elkartua edo lotua izateko baldintzak dituen. Kasu horietan datuak zehazteko kalkulua egingo da 2003/371 EE gomendioaren 6. artikuluak ezarritakoarekin bat etorriz. 3. Getxon egoitza soziala izatea eta salbuespen gisa egoitza soziala bestelako udalerrietan dutenak. Baldin eta enpresa garapenak berekin badakar getxon kokaturik egotea. 4. Zerga bete beharrak ordaindurik izatea zerga eskakizunak dituzten herri administrazio desberdinetan, bai eta gizarte segurantzarekiko bete beharrak ere. Getxoko udalarekiko zerga egoera ofizioz egiaztatuko du udalak berak. 5. Eraturik egotea eta merkataritza jarduerak gutxienik 2 urtekoa izatea. Horretarako hasierako datatzat hartu beharko da jarduera ekonomikoen zergan alta hartu zuenekoa. 6. Kasu berezietan izan ezin izango dute laguntza plan honetan parte hartu beste erakunde batzuen laguntza programetan parte hartzen ari direnak, Bizkaiko Foru Aldundia edo Eusko Jaurlaritza. Zehatzago, erroturik dauden negozioi dagokienez, honako hauek hartuko dira diruz laguntz daitezkeen gastutzat. 1. Egokitzapenari, merkataritza azaleraren banaketari edota lokalaren irudiaren hobekuntzari eragiten dioten merkataritza lokalen barne naizkanpo egokitzapen obrak. Ondorio horietarako bakarrik kontuan hartuko dira obra edo instalazio lizentzian agertzen diren kopuruak. 2. Mugikortasun urriko pertsonen irisgarritasuna errazten duten eta ondorioz oztopo arkitektonikoak kentzen dituzten erreformak. Ondorio horietarako bakarrik kontuan hartuko dira obra edo instalazio lizentzian agertzen diren kopuruak. 3. Establezamenduen segurtasun eta irisgarritasun neurriak ezartzea. 4. Makineria elektroniko edo mekanikoa. 5. Altzariak eta merkataritza ekipamentua erostea. 6. Ekipo informatikoak eta softwarekoak, establezamendurako erabilera esklusibokoak direnak, hau da, TPV-erako edo antzekoetarako erabiliko direnak. Gainera, premia justifikatu edo argudiatu beharko da. 7. Aholkularitza ekipoen kontratazioa merkataritza lokalean kalitate arauak ezartzeko edo araua egiaztatzeko.
8. Argiztapenari, erakusleioen teknika berritzaileen ezarpenari, diseinuari eta salmenta puntuaren girotzeari zuzendutako baliabideen optimizazioa. 9. Negozioaren kudeaketa gaietan gaitzera zuzendutako prestakuntza, bai jabeena, bai pertsonalarena, baldin eta egiaztatutako esperientzia duen erakunde edo entitate ofizialak ematen badu. Bestalde, getxon ere ekintzailetza eta berrikuntza ere bultzatu behar dira. Ekintzaileen ideiak eta haien egonkortzea babestuz eta haien garapen kompetentzial eta teknologikoa ahalbidatuz. Helburu horiek gauzatu nahian bestelako laguntza oinarriak egitea proposatzen dugu, ekintzailetza babesteko eta negozio berriak sortzea ahalbidetzeko. Oinarri horiek prestatzeko aintzakotzat izan beharreko gaiak honako hauek dira. Mikroenpresen edo enpresa txiki eta ertainen definizioa izatea. Beti ere, Europar Batzordearen 651 2014 araudiak ezarritakoarekin bat etorriz. Eskatzaileak ekintzailetza proiektua duten pertsona individualak izan ahal izango dira, baina emandako diru laguntza eratu eta ordain dadin jarduera martxan jarri eta hori guztia agiri bidez egiaztatu beharko da. B. Jarduera ekonomikoen zergan altarturik egotea edo negozioa getxoko lokal batean ireki izana eta negozioa indarrean eta funtzionamentuan egotea. C. Lokala sestra mailan egongo da. Era berean, aintzat hartuko dira merkataritza zentroetan edo udal merkatuetan integratutako bestelako establizimentuak. D. Ezinbestekoa izango da negozio plan bat egin izana sustapen ekonomikoaren atalaren zerbitzuen bitartez. Gainera, plan horrek udal teknikarien oniritzia behar izango du. E. Zerga bete beharrak ordaindurik izatea, zerga eskakizunak dituzten administrazio desberdinetan, bai eta gizarte segurantzarekiko bete beharrak ere. Getxoko udalarekiko zerga egoera ofizioz egiaztatuko du udalak berak. Zehatzago honako hauek hartuko dira diruz lagundu daitezkeen gastutzat. A. Merkataritza lokaletako jarduerekin zerikusia duten ekipamentu, altzari eta makinen erosketak. B. Merkatua ikertzeko eta aztertzeko zereginen ondorioz sortutako gastuak. C. Komunikazio, publizitate eta merkataritza sustapeneko gastuak eta antzekoak. D. Proiektua eta negozioa martxan jartzearekin zerikusia duten bestelako gastuak. E. Proiektuaren aholkularitzarekin edo egitasmoa martxan jartzearekin zuzeneko zerikusia duten bestelako gastu edo inbertsioak getxoren irizpide teknikoaren arabera eta baldin eta horrek merkataritza establezimenduaren lehiakortasun posizionamenduaren hobekuntza argia badakar. Kasu horretan ezin izango dira sartu lokala modernizatzeko, handitzeko edo egokitzeko obra edo erreformarako egindako gastuak. Labur bilduz, gure enpresa ekosistemari eutsi behar diogu, berritu, negozio proposamen berriak erakarri, eta getxoko enpresen lehiakortasuna hobetu, batez ere enpresa txiki eta ertainenak eta merkataritza lokalenak. Hori dela eta getxoko udalbatzari honako erabaki proposamenak egiten dizkiogu. Erabaki proposamenak lehena, udalerrian nolabait sustraturik dagoen merkataritza getxotarraren aldeko laguntzak sortzeko oinarriak onartzea, beti ere gorago ezarritako irizpideak eredutzat hartuz. Bigarrena, getxoko merkataritzaren aldeko laguntzak sortzeko oinarriak onartzea, ekintzailetza babeste aldera. Negozio berrien sorkuntza bultzatzeko eta sustatzeko, beti ere gorago ezarritako irizpideak kontuan hartuz. Hirugarrena, laguntza hauei buruzko oinarriak prestatzeko lantalde bateratzea, baldin eta udaltalde guztiek hurrengo ogasun batzordean parte hartzeko borondatea azaltzen badute. Eskerrik asko. Sainz jauna, beste norbaitek. Eduardo Andrade. Gracias, señor alcalde. No simplemente... Mila esker alkate jauna, bakarrik esan nahi dut, 3 mozio geratzen direla, guk boto erabakita dukagu 3etan, biztale asko hitz egin nahi du, eta espero dut, pixka bat denbora aurrezteko modua izango dugula. Kolaso, zure da hitza. Solabur, guztiok ados gaude komertzioaren egoeraren kezka, guztiok ados gaude gauzak egin behar direla, gaur bertan 2 proposamen agertu dira, gure ustez proposamen zerrendak batzen dituen mahai bat adostu genuen uste dut PPk proposatuta orain dela 4-5 hilabete, hori noiz jarriko den martxan galdetuko genioke udal gobernuari, eta gero kezkatuta gaude bertan dauden, momentu honetan indarrean dauden ekimenen jarraipenaz. Adibidez, heldu egin jaku, igual izango da puntuala edo, getxo modan parte hartu duten persona batzuk ikusten dute eragin
ez almentan, ez komunikabidetan, ez erosle kopuruan ez dela eragin positiborik izan. Beste batzuk egongo dira, beste barik, baina gauza guzti hauek aztertzeko mahai bat adostu genuen, hori da egin behar dena. Iván Rodríguez. Labur, Santi. Hau iruditzen zaigu como la Thermomix de las ideas. Hartu dituzu hainbat diru laguntza horti dozenak eta batu dituzuenan. Gure eredua ez da diru laguntzena, diru laguntza hauek aspaldikoa daude, batzuk ketxolanen bitartez egiten dira, eta gure ustez ez dute erakutsi inolako eraginkortasunik, edo gutxienez beharko genuen eraginkortasun beste. Beraz, gure eredua diru laguntzena ez denez, ezetxa emango dizugu, eta gainera badakizu esaten den, gauza desberdinak edo emaitza desberdinak nahi badituzu, etxazu egin gauzak beti bezala baizik eta gauzak itxeko eraldatu. Zer gehiago. Eskerrik asko. Ignacio Uriarte. Gabon. Santiago, gracias. Ideas aportadas. Bi esker, Santiago, aurkezten dituzun ideiengatik. Ni pixkat gehiago luzatuko naiz, nire hitzartzean. Sentitzen dut. Lehen utzitakoan berriro heltzearren, orain dela ordu batzuk, zuzenketa hartan. Ze zailtasun ditu merkataritzak joera orokor moduan. Garrantzitsua da aintzat hartzea, ze, joera orokorrak direnez, ez dira udalerri batean konpontzen edo lurralde batean, naiz eta, saiatu behar den, gauzak konpon daitezen. Saiatu behar dugu eta udalerriak egin ditzake gauza batzuk identifikatuta ditu eta merkatariekin bat egin ditu. Ziklo ekonomikoa. Errekuperazioan dago, hazkunde ziklo zati bat falta da, baina oraindik ez gera iritsi zikloaren parte horretara, soldatako betzera, langabezia hobetzera, naiz eta getxon 110%tik bera gauden. Baina oraindik langabeziak gehiago jetxi behar da, soldatak gehiago igo behar dira, eta zikloak gehiago aurreratu behar du, kontsumoa areagotu dadin, horrek eragin zuzena baitu merkataritzaren gain. Udalerri honetan ditugun 950 saltokietan, eta esan bezala gehienak familiarteko negozioak dira, edo bestela enpresa txikita ertainak. Beraz, zikloa oraindik ez da heldutasunara heldu. Luze egiten ari da, ziklo ekonomikoak eragin positiboa du beste sektore batzuen gainean, baina merkataritzari oraindik ez zaio heldu. Heldutasun aro hori, ziklo ekonomikoaren baitan. Beraz, argi dago oraindik ez direla une ekonomikorik onenera heldu. Eta gainera, atzetik une zailak izan dituzte itxiera ugarirekin. Baina gainera, hortxe daude saltoki handiak, eta horiek kontsumitzailea hirigunetatik atera egiten dute. Getxon ez dago bat ere, eta hemen getxon gaude. Eta getxok ez du apustu hori egiten, eta ez du halako apusturik egin azken 10 aldi hauetan. Beraz, behar bada beste udalerri bati leporatu dakioke hori, baina getxori ez. Arrakala digitala ere hor dago, eta ez badugu ezer egiten gero handiagoa da, ze kontsumoa modu esponentzialean bideratzen da kanal horretara. Ez bakarrik erosketetan, baita presentzia bera ere leio garrantzitsu bat da hori, eta hor ez bazaude eskuratu zenezaken kontsumitzaile potentzial horiek ez zaituzte ikusten, eta hori egia da gero eta gehiago, eta gero eta altuagoa da portzentaje hori. Eta diagnostiko hori egitea, garrantzitsua da, denok ideia berak maneja ditzagun. Eta gero, saiatuko naiz, ahalik eta modurik laburrenean. Baina horrenago, baina gogoratzen bai dazu 5 minutu bete ditudanean, hobetu. Mila esker, alkatea hona. Posible las medidas que ya se toman desde...
Ekonomia sustapen alderditik hartzen diren neurriak, prestakuntza, aholkularitza eta hobekuntza kapazitazioan, batez ere tokiko merkataritzan. Dinamizazio ekonomikoari laguntzak 220.000 euro. Eta hoiek lehia arloan egiten dira. Batzuk ez dira diruz laguntzen puntuaziorik onena lortzen dutenak lehenestan dira. Eta nire ustez tresna hori bikaina da eta elkarteek hala onartzen dute. 100.000 badira merkataritzen jarduerak eta 100.000 horietatik 40.000 getxo bonora bideratzen dira. Eta getxo modak, adibidez, buelta bat behar du, 20 urtetik gora da, egiten dena, eta, baliokoa da, baina buelta bat eman behar zaio. Saldo merkatua urtean bitan, getxo lanek bultzatuta, eta udal ordenantza, kantolatua, eta 80 merkatal gunetik gorak erabiltzen dute. Eta ondo ordenatuta, eta ondo egina da, eta emaitza onak dituena. Bizkaia Digital Market plataformari laguntza. Arrakala digitalaren arloan. Hau epe luzekoa da eta fruituak emango ditu. Eta hala dio baitare Bizkaiko Foru Aldundiak. Arrakala digital hori gainditzeko tresna eraginkorra da, eragin handikoa eta koste txikikoa. Eta tokiko merkatu virtualaren kontzeptua barne hartzen du. Ez duzu eukatuko ona denik. Getxo aktibatu, gero Gabonetako kanpaina, gero lankidetza, merkataritza ganberarekin, Foru Aldundiarekin, Eusko Jaurlaritzarekin eta beste elkarte batzuekin. Gabonetako argien kanpaina. Obariak obra tasetan, batez ere merkataritzetan. Eta aspalditik algortako merkatuaren eraginkortasuna eta iraunkortasuna hobetzea. Eta otako 15 minutu doanekoak. Eta gainera akordio bat egin dugu, EAJ, PS eta PPrekin 2018an. Eta hor sartzen da adibidez, zonalde komertzial batzuk bultzatzea. Ezaugarri bereziak dituztenak, eta hori garatu eta ezaugarretu egin beharko da. Baina badaukagu akordio gune garrantzitsu bat horrek aurrera egin dezan. Gero, laguntza ekonomiko gehigarria, merkataritza elkarte 100 horri. 950 saltokitik gora ditugu getxon, eta 150 gutxi gorera elkarte bate kide dira, baina gehiago izan behar lirateke hoiek, eta estrategia bateratuak egin. Eta horretara 50.000 euro bideratuko ditugu aurten bertan, eta diruz lagunduko ditugu, diru horrekin elkarte 100 hori. Elkarteetan bildutako saltokiak dituzten hoiei eta etorkizunean bertan egoteko borondatea erakusten dutenek. Eta laguntza lerro bat ezarriko da, getxon merkatal saltoki berriak irekitzeko. Hau garapen teknikoaren zain dago. Eta getxolan eta turismok aspaldin ari dira merkataritza eta turismo mailak elkartzeko proiektu batean. Eta ordezkaritza politiko, komertziala, turistiko eta tekniko izango lukeen foro bat eraikitzeko. Eta hor neurri zehatzak hartuko lirateke merkataritza sustatzeko eta baita turismoa ere. Eta udaren ostean, udazkenean, foro horren deia egingo dugu, eta hor hasiko gera proposatzen nola funtziona dezakegun foro horren baitan. Beste norbaitek. Santiago Sain. Bueno, decirle al concejal de Hacienda que, bueno...
Ogasun zinegotziari esan nahi diogu Getxoko merkatarien elkarteekin hitz egin dugula, eta haiek esan digute dinamizazio ekonomikoa ondo dagola, gobernu taldeak egiten duena balioan jarri nahi dutela, baina laguntza zuzenak faltan botatzen dituztela, eta gure emozioan horrelakoak proposatzen genituen. Bestalde, nabaritu dut, nolabaiteko porrot tonu bat, behar bada orduagatik da. Uste dut gehiago egin behar dugula. Ze batez ere, badirudi, errua beti bestena dela, ziklo ekonomikoa, zergak altuak dira, Madrilen horrela ezartzen dute eta niri eragiten dit, pixka bat horrelakoak. Baina gero esaten da baita ere, ez dagoela saltoki handirik Getxon, baina ondoko udalerrietan bai, eta horrek kalte egiten die Getxoko saltokiei. Eta beraz gehiago inbertitu behar dugu lehiakortasuna hobetzeko. Eta zentzu horretan zerga zama jeistea bide ona izango litzateke. Ez bakarrik zuzeneko diru laguntzen bitartez. Eta, gure mozioan ez zegoen sartuta, baina ideia berri hau orain plazaratzen dut. Bestalde aste honetan, jakinarazi digute, presio fiskalaz nekatuta daudela merkatariak, eta ekintzak ez direla iristen, ez dela saltokien ehuna zaintzen, baina zuek kexa horiek guztiak ezagutzen dituzue, baina espero dugu zerbait egingo duzuela horiek konpontzeko. Gure babesa izango duzue, neurri egokiak hartzen balin badituzue tokiko merkataritza sustatzeko. Hala egin izan dugu, ona ekarri dituzuenean, badibidez, arrakala digitala apurtzeko neurriak aurkeztu zen dituztenean. Baina esan behar dugu, alderdi horretan ere, kexatu zaizkigula webgune hori ez dela oso intuitiboa. Eskua luzatzea eta espero dut lantalde famatu ura Getxoko merkataritzari eragiten dion ordenantza eta oinarrien multzo hori landuko lukeena ea gauzatzen den eta ea aurrera egiten duen. Hori baita demokrazia desberdinen arteko akordioak erdiestea. Asko, beste norbaitek, Ibon Rodríguez. Bai, eneukan itzeiteko asmori, baina, por detallar, grande superficies, no hay ningún... Getxon ez dagoela saltoki handirik, baina etzen duten Berangoko alkatearekin hitz egin nahi. Eta Getxo inguruan dauden saltokiagunak zuen partiduak erraztuak dira. Laguntzak, diru laguntza, bale? Diru laguntza batzuk beharrezkoak izango dira, baina beste batzuk ez dira horren beharrezkoak. Eta diru laguntzak batzutan erabaki dute, zuek egiten zuena da, diru laguntzak emon, baina zein da horren eraginkortasuna? Esan duzu hemen gauza asko egiten dituzuena, eta hoien emaitzak, zeintzu dira emaitzak? Lonja hutsak dira emaitzak. Aipatu dituzu, adibidez, merkado de saldos, oso ondo gongo da, baina ni ziur nago, dendariek nahiago lukete rebajetan ezaltzea, hor gutxiago irabazten dutelako. Adibidez, Bizkaia Digital Market, nik ez dakit askotan sartu zaren horretan. Ez dakit askotan sartu zaren horretan, baina hori, espero baldin baduzu, etorkizun hurbila edo ertainean nolabaiteko laguntza izateko Getxoko dendarientzat, nik uste oker zabiltzala. Agian erratutan abil, baina nik uste oker zabiltzala. Luces abiertas, tasas de obras, bueno, tasa de obras horrekin gabiltza beti. Tasa obrak eskatzeagatik, ez zerga bera. Voluntad centros comerciales urbanos, bale, ikusiko dugu, baina nun geratzen den hori. Orain arte horrek ez dauka esarre konturik, eseperik. Beste 5.000 euro diru laguntzetan. Udazkenean etorriko dien beste gauzak. Gauzak, emaitzak kalean ikusten dira. Eta bukatzeko, esan duzu, askotan esan diozula, Getxo modari, eredu horrek buelta bat behar duela. Askotan, zuk igual ematen duzun gomendi hori, zeure buruari, edo gobernu taldeak ere bere buruari eman beharko liokela. Hau da, igual egiten diren gauza batzuk onak dira, baina gauza guztiak ez. Eta igual gauza desberdinak egin daitezkela.
Eta hori da, behin eta berriro ukatzen duzuena. Egiten duzue zerrenda bat, eta hala, bota zerrenda. Zein da emaitza? Emaitza dira orain arte lonjautxak. Agian ez da zuen errua, baina zaiteztek ateatu betiko erantzunetan. Erantzun horiek, antza denez, eta kalean ikusten denez, egokiak ez direnean. Aipatu dituzu ota 15 minutu doainik, baita ere. Badakizu zer nahi duten ere getxo algortako dendak adibidez? Utxik dagoen parkina zabalik izatea, ezate baterako. Osea, beti kateatuta zaudete gauze berdinetan, lehen esan dizuet. Eredu, emaitza desberdinak egiteko, lortzeko, agian gauza desberdinak egin behar dira, eta gomendioak ematen badiezu batzuei eta bestei buelta bat eman behar diotela euron ereduari, agian zeuen ereduari baita ere. Agortu duzu azkenengo txanda. Azkenengoa, 3. Bale, venga. Eskerrik asko alkate jauna. Bueno, EH Bildu, engetxone grandes centros comerciales. EH Bildu, mesedez, esan nahi dut, Berangon, EH Bildu esela egon horren aurka. Berango da, baina EH Bildu esen horren aurka egon Berangon, eta bai, Berango da, zuk atera duzu gai hori, baina getxon ez dago Merkatal Zentro handirik, eta esan duzun bezala, EH Bildun ez zuen aurka bozkatu, agian getxon aurka bozkatuko zenukete, baina Berangon ez zuten aurka bozkatu esan bezala. Eta iraunkortasun gai bat badago. Eta hori oso garrantzitsua da. PEMUS planak hori adierazten du, eta hori ere islatu beharko litzateke apoan. Izan ere, ordaindutako lana duten pertsonen 80%ak udalerritik kanpo egiten du lan. Irteten dira eta gero itzultzen dira gure udalerrira. Lurzoru gehiago behar dugu eskuragarri jarduera ekonomikoa sustatzeko, eta hori egiturazko oinarrizko kontu bat da, horrela zuzenean hobetzeko kontsumoa. Hain zuzen ere tokiko saltokietan, eta hori oso argi izan behar dugu. Argi ez baditugu egiturazko gai garrantzitsu horiek ezin dira konpondu, ezin dira ebatzi. Eta hori bai, konpondu behar da, hori ebatzi behar dugu. Badaukagu iraunkortasun, ingurumen iraunkortasuneko arazo bat, eta horrez gain badaukagu horrek eragindako beste arazo bat. Hau da, ezin dugu nahikoa kontsumitu saltokietan, tokiko saltokietan, gehienok, 80%ak kontsumo hori egiten duelako hemendik kanpo, eta jarduera ekonomikoa sustatu behar dugu hemen getxon, eta 80% horretatik 70%ra jaitsi behar gara, eta horrela orekatuagoa izango da gure udalerria, eta ingurumenari dagokionez orekatuagoa egongo da, sozialki, eta gainera osasuntsuagoa izango da. Orekak bilatu behar ditugu, eta PEMUS horretatik apora pasatuko gara, eta hori ere egiturazkoa da, eta eragin zuzena dauka udalerrian egiten den kontsumoan hain zuzen ere aipatutako arrazoiarengatik. Eta horregatik uste dut denok izan behar garela koherenteak eta ondorioak hartu behar ditugula horren inguruan hitz egiten dugunean. Ñabardura bat, EH Bildu aurka egon zen Berangon, ez genuen honetzi erbide bat eraikitzeko proiektua, baina bai, aurka egon ginen Merkatal Zentroaren aurka. Eta zu ez zinen horren aurka agertu hemen pleno honetan, eta ordaindutako lanaren 80% kanpo, 80ak kanpo egiten dula, baina 80% oso ondo ordaindutako erretiratuak dira, baina PGOU, APO edo PEMUS aipatzen baditugu, horrela erritmo honetan, idazteko erritmo honetan 500 denda itxi daitezke. Orain behar dugu konponbidea, ez 20 urte barrurako konponbidea. Bosketara pasten gara, beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta guk etxo aurka, Alderdi Popularra eta EH Bildu beraz honetzita. Barkatu, bertan behera geratzen da mozioa eta aurrengora pasatzen gara. 80. puntuan Ciudadanos udaltalde politikoak merkatariak udaltzaingoarekin harremanetan sartzea arrasteko aurkeztutako mozioa. Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para facilitar el
Ciudadanos udaltalde politikoak merkatariak udaltzaingoarekin harremanetan sartzea errazteko aurkeztutako mozioa. Korporazioa osatzen dugun guztiok eta Getxoko herritarrak jakiten gaude, merkatariak lanaldian zehar aurre egin beharreko arriskuetariko bat lapurretarena, erosoena edo arriskua dakarren egoerena dela. Merkatari horien segurtasuna bermatu nahian, Getxoko Ciudadanos udaltaldeak eskatu nahi du app bat, aplikazio bat sortzeko udaltzaingoaren zentralitarekin harremanetan azkar eta zuzenean jar daitezen. Baldin eta arriskua dakarren egoeraren batean badaude. Era berean, horrek balio izango du udaltzaingoa ere erabiltzaileekin harremanetan jar dadin. Gauzak horrela, hain eraginkorrak eta praktikoak ez diren bestelako metodak saihestuko dira. Horrela, egoera horietan barkatu aplikazio hori baliabide zuzen eta arinago baita harremanetan jarri alizateko. Hitz egiten ari gara alertei buruzko aplikazio bati buruz eta izuaren botoiari buruz. Gure ustetan halako egoeretan abisua ematea ez litzateke nahikoa izango. Izan ere, aplikazioaren bidez arrisku egoeran jasaten ari den erabiltzailea identifikatzea albidetuko da. Merkataritza lokalaren telefono zenbakia eta albidea poliziaren esku egongo baitira. Getxoko Ciudadanos udaltaldeak uste du aplikazio hori martxan jarrita udalerriaren segurtasuna hobetzen lagunduko litzakeela, kostu handirik eragin gabe. Hori dela eta Getxoko udalbatzari honako erabaki proposamena egiten diogu. Erabaki proposamena, bakarra. Merkatarien eta udaltzaingoaren arteko harremanak zuzenean erraztuko dituen aplikazio bat sortzea, arrisku egoeretan erabiltzeko alerten eta izuaren botoiaren bidez. Aplikazio hori programaturik egongo da, gaur egun indarrean dauden sistema operatibo mugikor guztietan erabiltzeko. Mila esker. Susana Andoio. Bai. Vale, nosotros muy breves. Guk oso labur esango dugu pentsatzen duguna, ez dugu uste beharrezkoa denik, saltokiek ez digute eskatu eta ez dugu uste segurtasuna hobetzen duenik, hortaz aurka bozkatuko dugu. Keltze Iguren. Eskerrik asko, alkate jauna, Gabon. En respuesta a la moción... Ciudadanos udaltaldeak aurkeztutako mozioari erantzunez, joan den apirileko informazio batzordean APP horren inguruan emandako erantzun berbera emango dut. Getxon badaukagu SMS zerbitzu bat udaltzaingoaren eta saltokietako erabiltzaileen eta merkatariek erabiltzeko. Eta horien artean harremanetan egoteko. Izan ere, udaltzaingoak alerta bat egiten die saltokiei alertaren bat daukatenean eta delituren bat egin daitekela uste dutenean. Adibidez, bilete faltsuak erabiliko direla pentsatzen dutenean, erasoak egon daitezkeela pentsatzen dutenean, lapurretak. Horren helburua da prebenitzea batetik eta bestetik lankidetzan aritzeko horien artean telefono bidez. Horrelako egintzak prebenitzeko eta salatzeko. Era berean sistema honen bidez, SMS sistema honen bidez, edozein alerta meteorologiko jakinarazten zaie eurek dagozkien neurriak arditzaten. Zehazki, 2017 urtean zehar, 14 alerta egin ziren eta orotara 16.000 saltoki inguruk jaso zuten mezu hori. Horrez gain, Getxon badago merkataritzaren unitate bat udaltzaingoan eta esan bezala merkataritzaren unitate dauka izena eta bertako agenteak dira udaltzaingoaren eta merkatarien arteko harremanak kudeatzen dutenak. Beraz, horiek dituzten zalantzak, galderak, kesak edo salaketak delitu baten ostean eta euren merkataritza jarduerarekin lotuta badago horiek kudeatzen dute zuzenean eta establezimenduan bertan horrela nahi bada. Zehazki, 2017 urtean merkataritza unitateak guztira 3.000 bizita inguru egin zituen saltokietan. Beraz, uste dugu udaltzaingoaren eta merkatarien arteko harremanetarako sistemak ondo funtzionatzen duela eta nola nahi ere, argi dago lanean jarraituko dugula hori hobetzeko. Hala ere, proposatzen den aplikazio informatiko bat sartzea ez dago aurre ikusita eta guretzat hori ez da egokia zenbait arrazoiengatik. Lehenik eta behin hori esartzekotan, hau da aplikazio hori esartzekotan, gure ustez ez litzateke bakarrik esarri beharko Getxoko udaltzaingoaren eskutik, baizik eta ertzaintzaren eskutik ere. Izan ere, delitu bat egiten denean eta udaltzaingoaren eta ertzaintzaren arteko hitzarmena kontuan hartuta eta besteak beste delituaren larritasuna edo izaera kontuan hartuta, polizia
kidego batek edo beste batek jarduten du. Beraz, ez dauka zentzurik aplikazio hori bakarrik udaltzaingoarena izatea. Hortaz, uste dugu Ciudadanosen proposamena udal eskumenetik arago doala, udal eremutik kanpo dagoela, eta hori proposatu beharko lukeela beste foro batean. Horrez gain gustatuko litzaiguke esatea, izuaren botaia ez dela existitzen gaur egun. Ez dagoela zuzenean konektatuta poliziarekin merkataritza jardueretan. Ez da banku erakundeekin ere, eta azkenik gustatuko litzaidake esatea, poliziaren 2017ko memorian jasotzen den bezala, Getxon joan den urtean udaltzaingoak 2 salaketa jaso zituen eta erregistratu zituen lapurreta gatik, hain zuzen ere merkataritza ordutegian, bat Algortan eta bat Romon. Urte honetan 2018an udaltzaingoak oraindik ez du salaketari jaso horrelako egintzengatik. Horregatik guztiagatik gure bozka aurkakoa izango da. Mila esker. Beste norbaitek. Oier Iturralde. Oso labur, guk Getxokek bota dituen argudioekin bat egiten dugu erabat, ez ditugu errepikatuko, baina horrez gain, uste dugu aplikazio honek salatarien lan erreztu dezakela eta horregatik ere gure ezezkoa. Eskerrik asko. Bai, Santiago Sainz. No, básicamente decir que, bueno, Besterik gabe gustatuko litzaidake esatea ez ditugula ekimenak proposatzen bakarrik herritarrek esandakoarekin, guk eri esandakoaren arabera, guk ideia batzuk ditugu eta foro egokietan proposatzen ditugu, kasu honetan merkatariei azaldu diegu Getxo enpresari eta Algortako dendak elkarteari eta zentzu horretan ez dute aurkakorik adierazi eta gainera babestu gaituzte ekimen hauetan eta babes guztiarekin ekartzen ditugu ona. Horrez gain, gustatuko litzaiguke esatea, SMS teknologia hori 2000 urteen hasierakoa dela, beraz arkituta dagoela. Esan nahiko genioke izan ere, zerbitzu hori interaktiboagoa da, hurbilagoa da, eta informazioa hobeto partekatzen da udaltzaingoaren eta saltokietako merkatarien artean, gainera izuaren botoi interesgarria da, eta aplikaziotik bertatik kudea daiteke, poliziarekin lapurretarik balego, salaketarik balego, eta horiek intimidaziorik jasaten badute. Diskretoa da, gainera, eta sartzen den pertsona horrek ezin du jakin alarma hori aktibatu denik eta udal segurtasun zerbitzuak, hau da, udaltzaingoak hori dakiela. Zuek hori konektatu nahi baduzue ertzainarekin, bale, egin dezagun. Baina ertzainarekin lankidetzan gaudenean, interesgarria izango da horiekin harremanetan jartzea, tokiko arazoa konpontzeko, hau da, segurtasuna konpontzeko eta horri konponbide bat emateko. Esan bezala, segurtasun pertzepzioa hobetzen du horrelako aplikazio batek. Hori azkenean esarriko bagenu. Udalerrian eta bestalde gustatuko litzaidake esatea horrelako sistema batzuk esarri direla beste udalerri batzuetan. Mila esker. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde. Ciudadanos, kontra, aurka barkatu, Jeltzaleak, Sozialistak, EH Bildu eta guk Getxo abstentzioak Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara, 91. puntuan, Ciudadanos udaltalde politikoak Lucia Lamemur obraren emanaldiaren aurkeztutako mozioa. Bai. Moción teatro, exposición de motivos. El Teatro Real de Madrid celebra... Madrilgo errege antzokiak aurten bere 200. urteurrena ospatuko du. Urteurren honen ospakizunen testuinguruan eta 1986an berrirek izenetik 20. 2016-2018 errege antzerkia orain dela urte batzuk hasi zen aurrera eramaten opera herritarrei hurbiltzeko eta arte molde honetarako oztopo tradizional batzuk hausteko programa bat garatzen. Horrela, haren produkzioetariko batzuk ikusi ahal izan ditugu Espainia osoko erakunde eta zentro kultura eta artistikoetan izandako nazio mailako emankizunetan bai eta plazetan, kaleetan eta toki publikoetan jarritako pantailetan ere. Iazko ekainaren 30. Errege antzokiak munduko eszenatoki guztietan gehien antzesten den operetadiko bat jarri zuen martxan, Madame Butterfly. Marko Armiliato, Maizuaren zuzendaritza musikalarekin eta Mario Gas zuzendaritza artistikoarekin. Ia
120.000 pertsonak ikusi zuten Pucciniren opera Espainia osoko 250 gorako emisio gunetan. Opera hau zuzenean emateko prestatutako museo, entzutegi, antzoki, plaza, lorategi, kulturzentro, zezen plaza, zineklub eta bestelakoetan. Beste 800.000 ikuslek emankizuna jarraitu ahal izan zuten plataforma digital irekien bidez. Aurten, uztailaren batean emateko aukeratu izan den lana, Lucia di Lammermoor izan da, Gaetano Donizetiren maizulana, Sir Walter Scott, Gil Eskoziar handiaren novela batean oinarritutakoa. Modu informalean ezagutzen den La Lucia, errege antzokiaren lehen denboraldian antzestutako azken lana izan zen, eta 200. urte hurren honen denboraldia ere itxiko du. 1885an estreinatu zen Napolin eta ospe handia lortu zuen berehalakoan. Gauzak horrela, 19. mendeko novela handietan aipatua izan zen, Flauberten Madame Bovary eta Tolstoiren Ana Karenina. Trama gazte maitemindu baten inguruan bilbatzen da, Lucia. Etxipenik handienean murgiltzen dena, maitaleak traizioa leporatzen dionean bere borondatearen kontra beste gizon batekin eskondu izanagatik. Berez duen balio musikaletik arago, lan honek pertsonaien irudikapen psikologiko aparta eskaintzen du. Tarte ezagunak ditu, ala nola, Tximifrena intal momentos seikoa, Dolce suono soramenaren escena edo Bel alma innamorata unkigarria. Gauzak horrela, Donizetiren Lucia gehien antzestutako operetariko bat da, eta behar bada, 19. mendean hain ohikoa zen melodrama erromantikoa ondoen irudikatzen duena. 3 zati dituen drama trafiko honetan, English National Operaren produkzio batek, Daniel Oren zuzendari musikalak eta David Alden zuzendari eszenikoak eta errege antzokiaren orkestrak eta abesbatza titularrak ikusentzuleak eramango dituzte Eskozia hotz eta esera. Antzesleen artean honakoak azpimarratu behar dira besteak beste, Lisette Oropesa, Benera Gimadieba, Javier Camarena, Ismael Jordi eta Roberto Tagliavini. Errege antzokiak seinalea emango die doan horrela eskatzen duten udalerriei, ekainaren 4tik aurrera. Interesaturik dauden udalerriek pantaila eta toki egokia jarri beharko dituzte pantaila instalatzeko edo emankizuna eskaintzeko kultur zentro bat edo antzeko bat opetzi. Emankizuna goi bereizmenean eskainiko da eta satelite eta internet bidez jasoko da. Errege antzokiak horretarako beharrezko den babes tekniko osoa emango du. Aukera paregabea da produkzio hau eta etorkizunean beste batzuk ere, gure udalerriko herritarrei hurbiltzeko eta gure herrialdean aurten izango den kulturgetakari handienetariko batean parte hartzeko. Hori dela eta Getxoko udalbatza honi honako erabaki proposamen hau egiten diogu. Erabaki proposamena bakarra udal gobernuari eskatzea, beharrezko gestioak egin ditzala, ekimen honetan parte hartzeko eta beharrezko baliabideak esar ditzala datorren uztailaren batean gure auzokidek Lucia di Lammermoor en zuzeneko emanaldiaz gozatu ahal izateko. No me resisto a preguntarle si podía entonarnos. Ez dakit obraren piezaren bat abez dezakezun izan ere pasio itxela adierazi duzu opera honen inguruan. Beraz, kanta dezakezu? Kitza, hartu nahi baldin badu. Bai, Koldo Iturbe. Bai, gabon guztioi eta labur, aste honetan zatirekin itzegin dudalako gai honen inguruan, ideia ona irutzen zaigu, baina zaila da momentu honetan aurrera eramatea, uztailaren baterako dagoela iragarrita emisio hori, batez ere guretzat arazo teknikoak, ekonomikoak edo lekurik ez dagoelako, ez daukago momentu honetan egiteko gaitasunik. Dana egokia litzateke Getxo Antzoki berrian holako ekimen bat bideratzea, eta horregaitik abstenitu egingo gara, hartzen dugu mezua. Baina ere, Jarrubia. Labur. Ez da ez dugula baloratzen Lucia di Lammermoorren balio artistikoa, baina opera bultzatzeko asmoa baduzu. Santi, ez dugu lertzen zergaitik ez diren ere beste antzerki batzuk edo beste espazio batzuk ere opera Bilbon Euskaldunan egiten da, edo opera beste leku garrantzitsuak daude, La Scala de Milán, El Palau de la Música Bartzelonan, La Fenice Venezian, Metropolitan Opera House New Yorken, eta beste hainbat. Orduan ez dugu lertzen zagaitik ekitaldi horiek edo urterren horiek ezin ditugun ospatu ere bai, ez? Eta, ekartzen diguzu Madrileko antzerkirralaren urterren ospatzeko proposamen bat, ez dugu katzen Madrilen ekitaldi garrantzitsua izango dela, baina, hemen ere ez diogu arrazoi edo zentzu handirik topatzen. Ez
zakigu zer nolako oihartzuna edo presentzia izango zuen zerbait, Madrilen ospatutako zerbaitek hemen. Uste dugu ez lukeela oihartzunik izango, baina, bueno, orduan, gero ere harritzen gaitu bestalde batetik ere, ondo dago proposamenak egitea, baina ez dakit ze punturaino gauden hemen edo udalbatza honetan programatzaile lanak egiteko, ze irizpide erabiltzen ditugu kultura ekitaldi batzuk abiatzeko eta beste batzuk ez udalbatzan bertan, bakoitzak izango ditu bereak. Iradokizunak ondo egon daitezken arren, uste dugu horretarako irizpide partekatuak dituzten langileak edo profesionalakoa direla, hortaz lekuz kanpo ikusten dugu aurkeztutako mozioa eta ezezkoa emango diogu. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara, beraz. Ez? Santiago Zain. Bueno, me... Niri gustatuko litzaidake eskerrak ematea, eskerrik asko Koldok esandakoagatik, eskerrik asko esateagatik hori aztertuko duzuelako, eta nik uste dut udal instalazioetan aukera dugula horrelako ekimenak garatzeko, eta hori esan da gustatuko litzaidake Bilduri esatea hau ona ekarri dugula, doakoa delako, errege antzokiak eskaintzen digulako, eta bai, beste opera edo antzeslan batzuk ekarri alditugu, baina horretarako suskripzio berezia beharko genuke, eta eskaera hori ere helarazten diogu eta genion kulturetxearen azkenengo informazio batzordean hori posiblea izango litzatekeen azter zitzaten instantzia hauetatik, eta horrez gain gustatuko litzaidake esatea, sentitzen dudala, baina bai, interesgarria izango litzatekeela, hori getxora ekartzea, izan ere uste dut askotan ez daukagula aukera English National Operaren antzeslanak gozatzeko, edo Jamier Kamarenaz gozatzeko, hemen getxon, espero dut etorkizunean aukera hori izatea, baina gaur egun ez da posiblea, eta getxostar askori gustatzen zaie antzokia, baina batzuek ezin dute ordaindu Frantziarako edo Ingalaterrako bidaia, beraz, ona izango litzateke getxora ekartzea, eta horrela denok izango genuke askatasunez gozatzeko aukera, eta horrela kultura muga horiek handituko genituzke eta pertsona horien barnean sartzen naiz. Ni neu horrez gain Euskadin udalerri bakarra izango ginateke horrelako ekimen bat burutzen duena, gainera eskaintza kulturala areagotuko litzateke eta kalitate handiko materiala izango litzateke hori, eta esan genezake saltokiak ere barne hartuko genituzkela, gainera kostua oso txikia da udalarentzat eta udal espazio batzuk baliatu halko genituzke horretarako, horregatik guztiagatik eta opera eta antzeslan handiak hurbiltzeko eta kultura eskaintza aberasteko udalerri honetan mesedez babestiko eskatuko nizueke, eta gustatuko litzaidake esatea edo hitzez hitz aipatzea komedia berriaren hitz hauek. Y el almacén de las extravagancias. Así lo definía uno de los personajes. Hori definitu zuen pertsonaietako batek. Mila esker. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatzen gara, mozioaren alde. Ciudadanos eta Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak eta guk getxo aurka, EH Bildu, beraz, honetxita geratzen da mozioa. Eta urrengo puntura pasatzen gara, galde esken apartadora edo puntura, norbaitek nahi baldin badu alkateari zinegotzien artean galderaren bat edo eskeren bat bideratu ese da momentua. Ez baldin bada horrela, amaitutzat ematen dugu osoko bilkura, eta beti egiten dudan bezala osoko bilkura amaituta egonda, eta idazkaria eta kontu hartzaitza liberatu egiten ditugu, jun zaitezkete lasai, etxera, ze bada garaia. Eskerrik asko zuen lanagaitik. Eskerrik asko ere streamina martxan jartzen duten langilei nola ez, eskerrik asko itzultzaileei, eta eskerrik asko hemen zaudeten auzokide guztiei, hauek ez dira orduak egoteko hemen. Eta horregaitik nik uste asmatu indugula osoko bilkurak goizean jartzeko erabakiarekin. Bete egiten doa moduan, galdetu egiten dut, pregunto siempre a los vecinos y vecinas que están con...
Beti galdetzen dut nork hitz egin nahi duen apur bat antolatzeko, interbentzioak, hitzaldiak eta orain esaten ez duenak ezingo du gero hitz egin. Beraz, norbaitek hitz egin nahi badu, mesedez esku altxatu. Eta horrela hitz egiteko aukera izango duzue bi pertsona daude, bai zuek hitz egin nahi duzue, inork gehiago ez du hitz egin nahi, ados 10 minutuko atsedena eta hitz egingo aukera izango duzue.
Hasiko gara beraz, las dos personas que han querido tomar la... Hitza hartu nahi izan duten bi pertsonak, mesedez hurbil daitezela. Esan mesedez izen abizenak. Zaitezu, nik ez daukat arazorik. Nahi duzun bezala. Baina aldez aurretik esango dizut, beti egiten dugula atsedenaldia. Ikusi dezakezu streaming bidezko bideoetan. Osoko bilkura bukatzean 10-15 minuteko etenaldi bat egiten dugu, eta gero hiritarrei hitza eman argi izan dezazuen, beti egiten dugu etenaldia. Udal oraudia, 85ean onartutakoa, eta orain berrikusten ari garenak ezartzen du mekanika zein dan. Niri zuzendu behar zatzaizkit, beste zinegotziei ezin diezu hitza zuzendu, haiek ezin bai dizute erantzun. Beraz, babes gabe geratuko lirateke orduan. Nigana zuzendu behar duzu, zuk esaten duzuna, alkate moduan, eta galde edo eskea izan behar da. Nire hitzartzea sentimentuei dei eginez izango da. Nik uste dut ez dakizu zenbaterainoko kaltea egiten ari zaren nagusien etxearen kontu honekin. Gaur gizon bat negarrez ari zenik hemen hil nahi dut esaten zuen. Eta badaude txosten medikuak esaten dutenak pertsona nagusien lekualdaketak oso traumatikoak direla. Bizitza guztia hor eman dute pertsona batzuek eta hor dute bere ingurune guztiak. 80 gora urte dituzte batzuk eta esaten dute ni ez noa inora, hau da nire etxea. Hori kontuan hartu duzu, alkate jauna? Ze nolako suntxipena ondamendia egiten ari zaren pertsona batzuen artean. Zenik osoko bilkuran entzun dudana, kulturetxea berriak zerbitzu batzuk emango dizkiola getxo osoko pertsona nagusiei. Ezakitze kalkulu egingo zenituzten, baina gure jarduerekin bakarrik ja ez dago lekurik han egiteko. Getxoko nagusi guztiak, pertsona nagusi guztiak jungo balira jarduerak egitera, kolapsatu egingo litzateke. Hendik ez dakitzen bateraino pentsatu duzuen zer egiten ari zareten. Oso ondo iruditzen zait jarduerak eskaintzea. Baina hori da pertsona nagusi ematen zizkien zerbitzu sorta bat. Hori oso ondo dago. Eta adin guztietako pertsona eman bertzaizkio gainera. Baina kontua da, oraingo nagusien etxeak usten ari direla. Orduan, zer ari gara? Udalak, eraikin publiko bat, utzita lagadu. Ateak itxi dizkigute. Ileak moztu, masaiak eman, eta podologoaren zerbitzua eskaintzen zituzten lekuen ateak itxi egin dituzte. Gimnasioan genituzten 4 bizikleta zarroiek eraman egin nahi dituzte beste nunbaitera. Zer gertatzen ari da orain? Nik 71 urte ditu eta ezkerreko belaunak kenduta gainentzeko guztia nahiko ondo daukat. Baina zuek egiten ari zaretena zera da, nire moduko pertsona nagusiak gauez han lotan gelditzen gara. Esaten dugu, 24 orduz egon behar dau irekita, hemen egongo gara, ez gira joango. Hor, erresistentzia numantino bat eramango dugu. Ez dakit noraino helduko garen, ze gure erresistentziak badu muga bat, baina zuek baloratu aldezue ze suntxipen emozionala eta sentimentala egiten ari zareten. Adituek esan digute, medikuek, psikologoek, hau astakeria bada jende honekin egiten ari direna. Auzoko pertsona batek esango balu, hor hil nahi lukeela, ez daukala beste lekurik, hori aski litzateke neurri hau ez hartzeko. Beraz, ustezue lehen zegoen bezala.
masajista, ilapaindegia, podologoa, lehen zegoen bezala ustazue. Nik ez dut ulertzen zergatik nahi duzuen, egin nahi duzuen aldaketa hori. Zetiruagatik ez da. Nik uste dut, akuri gisa hartzen ari gatzaizkizuela, ze bia zer gertatzen den gurekin. Ez dauka esankarik ez bururik. Hori kultura etxe bat izango da, baina ez da nagusien etxe bat. Kultura etxe bat egiten denean, kultur proiektu bat egoten da, epe motz, ertain eta luzera begira. Bai, 3 horriko triptiko bat eman zidaten. Eta hori astakeri bada, sekulako dirutza behar izan da eraikin hori egiteko, nire bilobek ordainduko dute dirutza hori. Uste dut, erabateko hankasartzea egiten ari zaretela, eta ez dut ulertzen zergaitik. Eta gainera, auzoan gertatzen ari dena, orain, kontra zeuden euneko 10, hau da, gu geratzearen kontra zeudenak, izango dute arrazoiren bat. Baina, uste dut, modu nahiko zikinean kanpaina egiten ari direla, beste leku horretara joateko. Gaur, adibidez, elizan zeuden, sinadurak biltzen, handik pasaeran ziren nagusien sinadurak biltzen, beste aldera joan nahi ote zuten. Nola ezar daiteke zatiketa hori nagusien artean? Elkarren kontra jarriko gara, joan nahi dutenak eta joan nahi ez dutenak. Joan nahi duena, joan dadila eta erabili ditzala zerbitzuak, nahi duen guztiak. Baina gu uzgaitzazue gauden lekuan. Eta gero, prozedura oso argi ikusi da. Euskaltegin eta lehengo kultur etxean, hori induzue, giltza zitxi, eta hori bera egiteko asmoa izango duzue gurean ere. Eta zer gertatuko da hor, arratoiek jango dutela. Eta behar asko dago nagusientzat, gazteentzat, guztientzat. Beraz, sentimentuei egin nahi nien deia. Ez dakit zuk edo zurekin batera dagoen gobernu taldeak sentimenturik baute duen, baina nire ustez, decepzionatzen ari gatizkizue. Eta uste dut pertsona nagusien artean oso importantea direla sentimentuak. Mila esker zuri. Ez zaitez, mesedez, ez da baidarik zen ez egongo, uste dut erosoago egongo zarela. Biztan da, alkate honek eta gobernu talde honek ez dauka sentimenturik, alakoak gara, sentimenturik gabeak. Alakoak gara, zer egingo zaio ba? Hori zure arabera. Zen nik ere zut ulertzen zure gogoeta, zen inork zaituzte Lope de Vegako lokalak ustera behartu. Ze esaten ari gara, behin eta berriz, eta hainbat bileratan esan dizuegu zuekin, lehendakari jaunarekin, udal teknikariekin, eta argi eta garbi esan dizuegu zein dan gure ikuspegia. Aurreko batzordearekin lan egin dugu, ilusioz betetako proiektu batekin, eta Erromoko kulturetxean gauzatzen zena. Eta elkarrekin egindako lan horretatik, hortik akordio bat atera zen, eta hortik sortu zen eraketa hori. Ez da bakarrik 3. solairua, zuek oker adierazten duzuen bezala, ez da 3. solairua bakarrik. Udal, gizarte politiketako udal teknikari adituek gomendatutako proiektu bada. Hau ez da gogoeta politiko batetik sortua, baizik eta udal teknikarien gogoeta batetik. 1000 aldiz esan diogu lehendakariari eta harekin etorritakoei. Esaten ziguten, aukera zoragarria zela, jendea, 3. adineko gure jendea, auzoaren jardueraren epizentroan bertan kokatzea, hau da, Erromoko kultur etxean. Eta interrelazioa eta komunikazioa irekitzeko aukera bada, gazteekin, elkarteekin, inertziak eta sinertziak ireki denen artean.
alako moldez non, etze bakarrik 3. solairua. Akordio hartan, Ibar Nagusien etxean, zuzendaritza batzordearekin adostu zen gainerako 4.000 metro karratuak erabiltzeko aukera ere. Ze Ibar Nagusien etxeako koroak nahiko du hango lokaletan entsaiatu, nahiko du liburutegian dagoen egunkaria irakurri. Eta Ibar Nagusien etxeko askok nahiko dute bilobeekin bebetekan egon. Ibar Nagusien etxean askok nahiko dute liburutegira joan eta liburu bat irakurri. Hori da proiektua. Ez bakarrik 3. solairukoa, kulturetxe osokoa. Jartzen baita Ibar Nagusien etxearen esku. Zeinak zuzendaritza batzorde berriak, eseskoa eman baizion. Guk hori errespetatzen dugu eta esan genizuen, inork zaituzte botako hortik. Baina guk jarraituko dugu proiektu horrekin Getxo Lankoia programaren testuinguruaren baitan. Eta aurreko zuzendaritza batzordearekin egindako zerbitzu akordioan ikusten da zerbitzu batzuk ematea. Lope de Vegan ematen zirenak, baino hobeak, eta ematea Erromon. Eta lokal berriekin oso gustora daude. Beraz, herritarren esku jartzen ditugu lokal hoiek eta zerbitzu hoiek. Zuek, zilegitasun osoz erabaki duzue ez leku aldatzea eta lokal horretan jarraitzen duzue. Inork ez dizue ezer esan. Zeinak esan dizue joateko hortik? Inork ez dizue ezer esan. Zuek hor zaudete hor jarraitu nahi duzuelako eta zilegitasun osoz. Beste kontu bada eraikinaren etorkizuna, horretaz gero hitz egingo dugu, baina inork ez dizue esan lokala uzteko, Orain, esan genizuen guk gure nagusientzat onena den proiektuarekin jarraitu egin nahi dugu. Beraz, zerbitzuak Romoko kulturetxean, espazioak kulturetxean eta herritar guztientzat. Eta zuk esaten duzu, asko gara eta horregatik behar dugu. Ez baita bakarrik 3. solairua, besteak ere bai. Beraz, jarraituko dugu. Joan zaitezte 3. solairura eta ikusiko duzuen nola dagoen jende nagusi asko espazio horiek erabiltzen eta gozatzen. Inork ez dizue esan lokal horiek uzteko. Inortxok ere ez. Bigarrena, guk gure bidetik jarraituko dugu. Eta zuek elkarte moduan jarraitu ezazue zuen bidetik. 52.000 euroko diru laguntza bat eskatu diguzue. Jarraitu ezazu zuen bidetik. Guk Getxo Lagunkoiaren proiektuarekin jarraituko dugu herritar guztietan pentsatuz. Eta sinetsi dazu, gero eta jende gehiago dator Romoko kulturretxera, baina ez bakarrik horra. Gorarazi nahi dizut, aurreko legegintzaldian proiektu horrek ere piztu zituela auzoaren izenean altxatzen diren mugamendu horiek, herritar guztien izenean altxatzen diren mugimendu horiek. Baina Romoko kulturetxeak arrakasta bada. Jendea sartzen da, liburutegia, gaztelekoa, areto polibalentea, entsaiotarako lokalak erabiltzen ditu, liburutegia, eta bar. EAJak proiektu horrekin aurkeztu zen azkeneko 2 hauteskundeetan eta bazen Erromoko auzoaren bozeramaile papera hartzen zuena. Eta oraindik indar handiago irabazi genituen hauteskundeak. Ze guk hainbat gairi buruz interpretazioak egiten ditugu, herritarrek nola ulertzen dituzten. Eta uste dugu 3. solairuko zerbitzu horiek harrera ona izango dutela. Beraz, zuei inork ez dizue esan lokal horiek uzteko, hori ez da egia, jarrai dezakezue zuen jarduerak gauzatzen lokal horretan. Eta guk, udal gisa herritar guztiei eman behar diegu zerbitzu. Baina gauza bat eskatu behar dizuet. Kudeatu eta koordinatu ezazue modu egokian. Ze
Ibar Nagusien etxeko batzuk esan digute Romoko kultura etxean gauzatu nahi dituztela bere jarduerak. Nire iruditzen zait normala, zuek jarraitu nahi izatea, adibidez, Areto dantzekin edo Sevillana dantzekin zuen lokaletan. Barkatu ez da entzuten. Ados, orduan, hitz egin dezala gizonak, bai. Bueno, Gabon guztioi, imagino que la mayoría me conoce. Gabon guztioi, Rafael Martin naiz eta Ibar Nagusien etxeko presidentea naiz momentuz. Eta momentuz esaten dut urrengo aste artean urtero egiten dugun batzarra daukagulako eta horrek berretsi behar dituelako batzarraren karguak. Eta horien artean dago nire kargua, hau da, presidentearena. Eskerrik asko guztioi, mozioa babestu duzuen hoi, zehazki, babesa emateagatik. Une honetan horrek berezia den balioa daukalako orain udal hauteskundeak aurbil daude eta normala da arazoak sortzea. Beraz, eskertzen dizuet benetan babes hori mantentzea kontu honetan, baina gaiaren muinera joz, norbaitek plan bat egiten duenean, baliteke oso plan zoragarria iruditzea, baina batzuetan gauzak ez dira argazki finkoa. Lehen zoragarria zena, gaur agian ez da zoragarria. Beraz, bi gauza egin ditzakezu, hori manten dezakezu, hau da, aguanta dezakezu, eta apur bat ere ez mugitu, edo egin daiteken beste gauza bat da, pentsatzea agian jendeak arrazoia daukala. Txinatarrak oso jakitunak dira, eta horiek esaten zuten zuhaitzak indartsua ematen du, baina haizeak eramaten du. Belar bat, humilea dena junko izenekoan gaztelaniaz, batzuetan ez ditu ondorio larrienak jasaten, ez naiz filosofiko filosofiko moduan arituko, baina nik uste dut pentsatu behar dugula honek nola eta nora eramaten gaituen. Informazio arazo bat izaten dugu, batzuetan daukagun daturen bat ez delako egokia eta nik gauza batzuk zuzendu nahi ditut. Gaur aipatu diren gauza batzuk ez direla zuzen esan uste dut. Norbaitek esaten badu Pedro gaur ez da Moskor etorri lanera, baina argi dago ulertzera ematen du egunero etortzen dela Moskor. Beraz, modu inozentean esaten den gauza bat, askotan ez da inozentea. Gaur oso gauza bitxia entzun dut hemen. Ez dela gure jarduera bat ere ez indargabetzen. Goizean, adibidez, asko haserratu naiz, enteratu naizelako, askotan eta urte askoz egin dugun arrakastatsua izan den osasun hitzaldi bat, Romoko kulturetxeko eragile batek erabaki du hori indargabetzea eta medikuekin hitz egin du ez etortzeko eta iragarrita geneukan hitzaldi hori ez da egingo. Ildo beretik, bai, abisatu zitzaigun jarduera horiek lekuz aldatuko zirela, baina guk uste dugu arrazoi desberdinengatik, batzarrarekiko erabaki batengatik edo dena delakoagatik, erabaki da hilapaindegia edo podologia eta fisioterapia eragitzea Romoko kulturetxe, baina nik uste dut horrek ez daukala kosturik eta ez dakit zergatik indargabetu den gure artean funtzionatzen duen zerbitzu horrek. Beraz, sozioen, bazkideen asmoa errespetatzen bada ez du ematen logikoa denik. Hau da, geratu nahi baduzu, baina podologia zerbitzua izango duzu beste lekuan. Beraz, esan bezala ez dugu ulertzen zergatik itxi nahi diren funtzionatzen duten zerbitzuak Ibar Nagusien etxea apurka hiltzeko. Horrez gain, esan da hemen leku aldaketa horren berri eman zigutela aurretik, baina hori ez da egia. Adibidez, gizarte zerbitzuekin izandako azkenengo bileran zenbait gauza aipitu ziren eta ez genuen ezer negoziatuko, esparru horretan ezin zelako negoziatu, baina informazioa nahi genuen. Eta sorpresa handia hartu genuen, ez dakit, zergatik, baina sorpresa handia hartu genuen, hortik geroztik, esan zidatelako irakurri duzu webgunean dagoena,
gauza batzuk ez ziren bilera horretan aipatu. Adibidez, gimnasia makina zahar horiek eta bilar mailak eraman nahi zituztela, baina galdera da, hain da udal honen likidatasun arazoa larria non hori egin behar duen kirolakera eramateko, edo soilik egin dena da gure jarduera boikoteatu eta horrela jarduera horiek kentzean leku aldaketa hori bultzatzea eta indartzea, errespetatzen baduzue nagusien etxea, utz jesaguzue gure modura funtzionatzen. 16% nahi zuten, bai bazkidek nahi zuten, batzuek nahi zuten Romoko kultura etxera joatea, baina euren jarrera nirea bezain zilegia da. Ez diet galetuko zergatik nahi duten joan, bakoitzak bere arrazoiak izango ditu, baina gehiengoak geratu nahi badu, geratu ahal izateko aukera izan behar du, baina horretarako oztoporik gabe, eta nik uste du gizarte zerbitzuen jarrera eta goragoko jarrera hori dela, eta ozen esango dut. Palitoak edo makiltxoak jartzen dizkiguzue gurpilan. Txuleta kontsutatuko dut, agian zerbait usten dudalako esan gabe. Nik uste dut telefonoaren kontua ez dela zuzen esan guk, badaukagu telefonoa deitzeko kontua da, norbaitek gure telefonora deitzen duenean, nagusien etxearen betiko telefonora deitzen duenean, orain Romoko kultur etxean erantzuten dela eta bertatik esaten dutela nagusien etxea direla. Eta niretzat hori nahiko kuriosoa da. Batez ere kontuan hartuta ez dugulako jakinarazpenik jaso, eta niretzat esan bezala bitxia da, eta hori boikota egiteko beste modu bat da, eta zaizkigu gainera deiak sartzen esan bezala. Horrez gain gauza bat esan nahiko nuke, eta hori figura bat izan daiteke. Adibidez, orain dela urtebete enpresak esaten badizu kaleratuko zaituela, kaleratzen zaituenean esango dizu, ezin zara harritu esan nizuelako, hau da, zuk niri ez badidazu nire jarduera garatzen usten, ez nauzu errespetatzen, eta hori da nire iritzia. Ez dut espero alkatea nirekin ados egotea, baina hori da nire iritzia. Gauza bat oso interesgarria da, eta hori da herrialde honetan, okupa batentzat badaudela eragozpen asko okupatutako leku batetik kanporatzeko, eta gu 30 urtez egon gara bertan, nire aurrekoak ere bai, eta orain ematen du ohartxo batekin edo bilera batekin, hau da, ahoz esandakoarekin, eta bakoitzak gogoratzen duenarekin nahikoa dela gu kanporatzeko. Oraindik ez daukagu udalaren jakinarazpenik gu kanporatzeko, eta ez dakigu noiz kanporatuko gaituzten, hau da, batetik eta prentsan irakurri dut, gauza bat da udalak esaten duena, hau da, beheko solairua mantenduko dituzte zerbitzuak, lehenengo solairua itxi delako, baina zine die, hori izan daiteke aste bete barru, 3 hilabete barru edo 5 urte barru. Hau da, ez da eperik ez hartzen, eta bertan dauden nagusiak jarduerak burutzen dituztenak, zalantzak dituzte, eta nik uste dut hori ez dela lagunkoia izatea adinekoekiko, eta ez dut espero zu alkatea nirekin ados egotea. Eta beste bi gauzen abarmendu nahiko dituzke niretzat bereziki larriak direlako. Nik logikoki norbaitek zerbait esaten didanean sinesgarritasuna ematen diot edo bez, eta esan dezaket hori horrela da, bertan nengoelako, baina batzuek esan didate deitu dietela, eta esan dietela nagusien etxera ez joateko itxita dagoelako, eta Romoko kulturetxera joan daitezen. Atzo, nire lankide eta kide bat zegoen, batxararetoan eta pertsona bat agertu zen, gurekin egondako pertsona bat atera zen, Euskara ikastaroan egondako pertsona bat etorri zen, eta sinadura horri bat zeukan, nagusien etxearen sigilloa zeukan, eta ikasleen zerrenda zeukan, Euskara ikasten duten ikasle guztien zerrenda zeukan, eta sina batzuk zituen ikasleen kopurua baino txikiagoa, eta batzuk uler zitezken eta besteak ez. Horretan agertzen ziren izena bizenak eta telefono zenbakiak besteak beste. Beraz, pertsona horrek hori eman zigun eta eskuz idatzi zuen azpian, klaseak Romoko kulturetxean egitean nahi zutela eta nire kideak galdetu zion. Arazoren bat dago, lokala ez da egokia, arazoren bat egon da, logikoki galdera horiek egiten dira, zergatik galdetzen da, guk aurreikusita daukagu, eta oso argi adierazten da uztailaren batean matrikulatuko ditugula pertsonak euskara ikasteko, eta pertsona horrek, hau da, horria eraman zuenak erantzun zuen Edurnek,
esan digula, maiatzaren 31 ez bagara matrikulatzen berrian ez dugula Euskara eskolarik jasoko. Mila esker zuri. Nik ezin dizut esan horren inguruko gauzarik esan, hau da, zer esan zuen nork, eta baina bai gustatuko litzaidake entzutea, Ilesinen operazio horien inguruko hitzaldi hori entzutea. Izan ere, hitzaldi horri dagokionez, bere garaian esan nizun oso bitxia dela, publikoki zuek esaten zenutela pisuak eraikiko genituela bertan, ez babes ofizialeko etxe bizitzak, pisuak edo gaztentzako pisuak. Ez zenuten zehazten, pisuak esaten zenituzten. Eta bitxia da espekulazioaren inguruko hitzaldi hori entzutea orain modan dagoelako, baina niretzat hori ere oso bitxia da. Hain zuzen ere, gustatuko litzaidake esatea hemen eserita gaudenok, hau da, udal gobernu taldea, sozialista eta alderdi sozialista eta EAJak osatutakoa oso pozik dagoela, eraikin horren azken erabilerari buruz hartutako eraikinaren norakoarekin. Izan ere oso eroso gaude, lursail hori erabilko dugulako eraikinak eta etxe bizitzak egiteko gazteontzat, baina mesedez ez aipatu hitz horiek, ez esan hori. Izan ere gure proiektua horretan datza, hau da, irtenbide bat eman nahi diegu bertako gazteei etxe bizitza publikoa eskuratzeko aukera izan dezaten. Eta esfortzu handia egin dezakegu hori azaltzeko, horiek bai, horiek ez, guk ez dugu horrelako esfortzurik egin behar. Hasieratik esan dugu gure hauteskunde programan dago jasota, gobernu programan dago jasota, eta ez dugu hori eskutatzen. Gainera, konbentzituta gaude proposamen honek oniritzia daukala. Izan ere, Getxostar askoren oniritzia dauka, besteak beste gazteen oniritzia dauka, beste kolektibo batzuek esaten dutenaren aurka, eta horregatik gaude oso eroso, eta publikoki salatuko dugu gure auzoan, gure herrian, Romo, babes ofizialeko etxe bizitzarik gabe utzi nahi duten horiei zilegia da. Bai, nork ez du nahi etxe bizitzarik gazteentzat, nork egin nahi ditu etxe bizitzak batzokian, Romon ez dago. Batzokirik areetan dago, babes ofizialeko etxe bizitzak egin nahi ditugu batzuek eta zuek esan duzue utzik dauden etxe bizitzak bete behar direla, bai, errespeta daiteke hori, errespetagarria da, proiektu politiko bat da, baina guretzat, eraikin horretan eraikina etxe bizitzak barkatu egin behar dira gazteentzat, eta gutxiengo bat garen arren horren alde gaude, gaztentzako etxe bizitzaren alde gaude, beraz mesedez ez aipatu Ilesinekin lotutako operazio horiek. Babes ofizialeko etxe bizitzak nahi ditugu gazteentzat. Eta argi dago ez duzuela idatzirik jasoko, zaituztegu kanporatuko, ez dugu hori inoiz esan kanporatuko zaituztegunik, ez dugu inoiz esan, beraz, zuk ez duzu inolako idatzirik jasoko eta ez dizuegu hori jakinaraziko, ezin dugulako erabaki ez duguna jakinarazi. Behin eta berriz esan genuen bilera guztietan errespetatzen dugula zuen erabakia, errespetatzen dugu elkartearen erabakia, baina gure lehentasuna interes orokorra da, eta interes orokorra da adinekoei arreta ematea, baita Romoko kulturetxean ere. Ez dago elkarterik, adinekoen elkarterik gure udalerrian, eta 3 daude, zuek eta beste 2, atezainik dituena. Udal telefonoa daukan besterik ez dago, eta bere jarduera normaltasun osoz burutzen dute. Zuek lokal bat daukazue, eta udalaren babes ekonomikoa daukazue, zuen jarduerak burutzeko, jarduerak burutu, mesedez, hori esan dizuegu, baina ez dugu albidetuko eraginkortasun publikoagatik, zerbitzuak bikoiztea, hain zuzen ere zerbitzu horiek eskaintzen direlako Romoko kulturetxean eta ez daukalako zentzurik eta ez delako logikoa bikoiztea, zerbitzu publikoak bikoiztea espazio publikoetan. Beraz, Romoko kulturetxean Ibar Nagusien etxeko erabiltzaileentzat eskuragarri dago eta baldintzak, hau da, adinaren baldintzak beteta edonork balia ditzake horiek eta logikoa da zerbitzuak ez bikoiztea. Horregatik guztiagatik ez da inoiz egon inolako jakinarazpenik, ez dugu inoiz esan hori txiko zenik, eta zuek Romoko kulturetxearen ateak irekita dituzue horiek erabiltzeko. Izan ere, jadanik egin dituzue eskaerak
saloiko dantzaketa Sevillanak egiteko, eta ni posten naiz ikusten duzuelako eta ikusi duzuelako jendeak horiek erabili nahi dituela. Izan ere, aretoak modernoak dira, irisgarriak dira, eta ondo komunikatuta daudelako. Hortik aurrera nahi duzuena, ni pertsonalki egon nahi zuekin, gizarte zerbitzuetako zinegotzia, teknikariak egon dira, honestoak izan gara, eta zintxoak izan gara, eta aurrez aurre esan dizkizuegu gauzak, eta gardentasuna bermatu dugu. Beraz, atea irekita dago, baina getxo lagunkoiaren alde gaude, guztiontzako zerbitzuak defendatzen ditugu, eta elkarteak jarrai dezake horren inguruko, hau da, eraikenaren inguruko azken erabakia hartu arte, baina gure proposamena esan bezala hori da, Romon, areetan eta getxon defendatuko dugu hori, eta zintxo jokatzen ari gara eta konbentzituta gaude, eta uste dugu belaunaldiaren aldaketa, belaunaldi txanda berria behar dela, Romon ere bai, oso harin zahartzen ari garelako, eta etxe bizitza behar delako, babestutako etxe bizitza behar delako gazteentzat, eta besan bezala, eroso gaude eta defendatuko dugu, foro guztietan eta edonoren aurrean, arazorik gabe, baina mesedez ez aipatu egiezinekin lotutako operazioak, mila esker. Bueno, estamos.